Hasiera emango diogu. Martxoko... Norbait falta da, ez dena gaude. Bale, orduan martxoko udalbatzarrari hasiera emango diogu. Eta honez beste 26. puntuan aurreko ohiko bilkurako akta onartzeko proposamena 2024ko otsailaren 27an. Ez dago ekarpenik, beraz, 27. puntura pasatuko ginateke kreditu gehigarria eta konpromiso kreditua onartzeko proposamena Getxo Kirolakeko atletismo eta errutbi armailen eraikina finantziatzeko. Batzordearen proposamen hau da, bat, honestea, gehigarrizko kreditua emateko espedientea 2025ko laugarren zenbatekoa, 2.024.000 eurokoa udal aurrekontuko partido honei lotuta dagoena. Erakunde autonomoi, kiroletako administrazio orokorrarako. Eta finantziazioa dator diruzaintzako gerakinetik. Bigarrenak, konpromiso kredituari buruzko 2025 bat espedientea onartzea 2.000.000 eurokoa udalaren aurrekontu partida eta urterokoei eragiten diena. 2026. ekitaldeari 1.000 euro, 2027. ekitaldeari 500.000 euro eta 2028. ekitaldeari 1.400.000 euro, guztira 2.000.000 euro. Urkitza jauna. Eskerrik asko, Algata Andrea. Bueno, hoy traemos la aprobación de crédito adicional. Gaur, kreditu gehigarri baten onarpena ekartzen dizuegu, 2.040.000 euro dira. Eta konpromiso kreditua ekartzen dugu ere bai, 2.000.000 eurokoa. Helburua da Getxo Kirolakeko errugbi armailak hobetzea. Izan ere, Getxo Kirolakeko antolakuntza eta instalazioak hobetu nahi ditugu honekin. Mila esker. Norbaitek hitza hartu nahi du. Bai, Benito jauna. Sí, buenos días. Bai, egunon guztioi eta eskerrik asko alkate anderea. Lehenik eta behin, esan beharko dugu, posten garela, Thinking Faduraren espero zen proposamen hau egingo delako. Behingoz, konpromisoa hartzen da aurrekontuan aurrera ateratzeko, beste aurrera pauso bat emango da horrela, geldo doan berrikuntza honetan. Getxo Kirolaken eta Faduraren instalazio batzuk apurka berrituko dira eta alde bozkatuko dugu, baina hori gora behera ezin dugu aukera ugaldu eta gustatuko litzaiguke esatea eta hobeto esan dugu gustatuko litzaiguke eskatzea azkarrago egiteko Getxo Kirolaken instalazioen hobekuntza batez ere zaharrenak hobetzeko eskatuko genuke eta horrez gain eskatu nahiko genuke egin behar direla beste esku hartze batzuk Faduratik kanpo. Hain zuzen, Andramarin. Andramarin instalazioak hobetu behar dira eta bigarrenik, garrantzitsua da aipatzeak gobela kiroldegia hobetu behar dela. Zehazki, mantentze lana hobetu behar da eta arazoen konponketa hobetu behar da beste artezkaritza batzorde batzuetan esan den bezala. Egiturazko arazoei aurre egiteko eraikinean. Larriki eragiten dutelako zerbitzuaren emakidan. Azkenik esan nahiko nuke, askotan artezkaritza batzordeetan esan dugun bezala, alde bozkatuko dugula, baina hori gora behera ez gaudela ados egiteko modu honekin. Kudeaketa moduarekin ez gaude ados. Getxo Kirolaken antolakuntzarekin eta kudeaketarekin ez gaude ados. Aurrekontu aurreikuspenik gabe egiten delako obra honen planifikazioa plangintza duela urte asko egin zen horregatik egikaritzapen proiektua idatzita dago aspaldi. Eta baina hori gora behera ez zen agertzen aurrekontuetan. Eta aurrekontu horiek egin ziren 25erako. Eta hori maiz gertatzen da. Getxo Kirolaken obra handiekin edo gehienekin hori gertatzen da. Gutxitan agertzen dira aurrekontuetan eta beti ematen da aurrekontu hornidura ekitaldiaren erdian edo amaieran. Eta ez gaude ados kudeaketa forma horrekin. Guretzat aurrekontua plangintza tresna bat da, jakiteko zer egin behar den eta zein inbertsio egin behar diren eta zein gastu egingo diren urtean zehar, ekitaldien eta horrela erabili beharko litzatekela uste dugu. Hau da, obra hau aurreikusita zegoen, planifikatuta zegoen eta denboraz bagenekien hori egikaritu behar zela aurten eta horregatik jaso behar zen aurrekontuetan. Besterik gabe, mila esker. Eskerrik asko, González jauna. Gracias, señora alcaldesa. Buenos días. Eskerrik asko alkate anderea eta egunon guztioi.
akordioa planteatzen da, bi espediente hauek onartzeko, eta helburua da aurrekontu partida nahikoak edukitzea armaia berriak egiteko pistetan. Egia da, egungo eraikina zaharra dela, eta begibistakoa den bezala narriatuta dagoela eta erabat berritu behar dela zerbitzua emateko publiko guztiari, instalazioetako publiko guztiari. Horrela, estalki berria egongo da eta klimaren eragozpenei aurre egin ahalko zaie eta instalazio desberdinak eduki ahalko dira. Eraikin jasangarri bat egongo da energetikoki, baina ez gaude ados honakoarekin. Ez gaude ados erabilitako partidarekin. Hala eta guztiz ere, alde bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Bai, Rodríguez jauna. Bai, bueno, nolabait, argudio guztiak bota dira, ez da, ados gaude Elkarrekin Podemosekin aurrekontu egiteko moduari inguruan, behin baino gehiagotan esan dugu, bereziki Getxo Kirolaken aurrekontua normalean aurrekontuan hartzen denean ez du islatzen benetan gero egingo diren lanak, hau konstante bat da, eta gero aurrekontuen likidazioan ikus daiteke nola osatzen diren gauza hauek, hau da, hau aurrekontuetan ez da onartzen, baina gero agertzen dago aurrekontuetan. Egia da, zinkin fadura guk nahi baino astiroago ari dela gauzatzen, eta zentzu horretan babestuko dugu aurrekontua, baina aldi berean ados gaude alderdi sozialistarekin falta diren 3,5 milioi inguruan gutxi gorabehera PMS-etik ateatzea ez dugu begionez ikusten. Ez dugu esaten legezkoa ez denik, baina gure udalak duen etxe bizitza arazoa ikusi da lehentasun bezala duen fondo batetatik ateatzea dirua polikiroldegia egiteko, ez dugu ikusten are gutxiago diruzaintza gerakina dirua duenean, eta udalak oraindik zorpetzeko aukera garbia duenean, eta aurrekontuetan zorpetzeko aukera hori jasota dagoenean 6 milioiko eurotan. Beraz, ez dugu ikusten PMS-eri jotzeko behar hori, eta espero dezagun bidean, kreditu hauek onartzen direlako, baina bidean ere erabaki hori agian aldatu daiteke, eta PMS-eri eman, PMS-eri dagokionari, eta etxe bizitzari eman berari dagokionari. Eskerrik asko. Andra jauna. Gracias, señora alcaldesa. Buenos días a todos y a todas. Egun on guztioi eta eskerrik asko alkate anderea, planteatzen den obra oso ona da, eta horrela handituko dira instalazioak Getxo Kirolaken, armaiak eta aldagelak hobetuko dira eta bulegoak sortuko dira egitura horretan, eta horiek noski hobetuko dute zerbitzuen kalitatea faduran. Hay que poner en valor en este momento. Nik uste dut balioan jarri behar dela aurrekontu akordioaren emaitza dela. 25ko aurrekontuen akordioaren emaitza da, eta noski, balioan jarri behar dira aurrekontu akordioak gobernu taldearekin, EAJarekin eta PSErekin lortu ditugunak, eta orain arte egin dugunaren birpasoa egin behar da. Apurka-apurka horrek funtzionatzen duelako, tasak izoztu dira, 24 eta 25 urteetan, zaramak jasotzeari dagokionez, naiz eta tasa hori igotzen ari den udalerrik gehienetan. Horrez gain, laguntzak eman zaizkie, saltokiei, diru gehiagorekin eta lerro gehiagorekin, mesede egiteko saltzaiei, horrez gain, lanpostu desberdinak sortu dira udaltzaingoan, eta lizitatzen ari da aretako aparkalekuaren kontua, eta eraikitzen ari dira arrapalak, lehenengoa eta bigarrena, Bidezabalen, 24an aurrekontuan jaso zirenak, eta lizitatzen ari dira, Bidezabaleko 3 eta 4. arrapalak, horrez gain, hiribusa sartu da proiektuan, eta hori da lehenbiziko urratsa bere esarpenerako, diru laguntza eman zaie Gurutxagorriari eta Dale Kandelari, lizitatzen ari dira, komun publikoak geltokiko plazan, horrez gain, lizitatzen ari da lehiaketa Algortako ludoteka egiteko, eta martxan jarri da aktibazioa San Nikolaseko parkinean Egoiarrentzat, orain esleitzen ari dena, eskatu da metroa lurperatzeko, eta ordutegia zabaldu da txakurrentzako hondartzei dagokienez, eta gizarte langileen lanpostuak handitu dira. Horiek guztiak dira 24ko eta 25ko akordioaren emaitza, eta nik uste dut positiboak direla eta balioan jarri behar direla osoko bilkura honetan gaur. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Gonzalo jauna. Bai, egunon. Nik zorionak esango nizuen gaur.
funtsak edukiko ditugulako eta baliabideak edukiko ditugulako obra hau egiteko, baina beno, 2 ohar egingo ditut, lehenik eta behin. Aipatu du Elkarrekin Podemosek zehazki, Thinking Faduraren obrak geldo doazela. Ez doaz ez geldo, ez azkar. Joan behar diren, erritmora doaz, prozesu parte hartzaile bat da, eta etengabe egiten zaie kontsulta erabiltzaileei, instalazioetako erabiltzaileei etengabe kontsultatzen zaie, eta horrez gain, obrak egin behar dira, eta jarduera deportiboa edo kirol jarduera egiten den bitartean. Beraz, asko kontrolatu behar dira, kirol jarduera mantentzen delako obrak egiten diren bitartean. Hala, obraren egikaritzapena erronka bat izango da. Abian jartzea erronka bat izango da, eta argi eduki behar dugu. 7 milioi euroko obra bat da, eta hor, 4.000 erabiltzaile egoten dira, eta horregatik ez da simplea, 4.000 pertsona egoten dira hortik, 12 lehiaketa egoten dira gutxienez astebururo, eta horrek erronka bat planteatzen du. Beraz, garrantzitsua da, patxadas eta lasaitasunez egitea. Eta gero beste hausnarketa bat egin nahiko nuke. Kritikaren bat eginda PMS-aren erabilerari dagokionez. Molestatzen dit horrek. Nik elkarrizketak izan ditut taldeekin. Eta molestatu naiz eta ikusi dut zer egiten duten beste udalerri batzuetan, gobernuan beste talde batzuk daudenean. Bat izan ezik, udalerri guztietan erabiltzen dituzte PMS-eko baliabideak, guztiek erabiltzen dituzte PMS-eko baliabideak, ekipamendu publikoak egiteko eta hiria eraikitzeko. PMS-a erabiltzea soilik etxebizitza egiteko ez da egokia. Ekipamendu publikoak behar ditugu etxebizitzaz gain, eta horiek indartuko dute etxebizitza eta zerbitzuak ematen dizkiete instalazio horiek herritarrei, eta horretarako dago PMS, eta gehiago esango dut. Udalerri batzuetan PMS erabiltzen da asfaltatzeko. Beraz, beno, Getxon PMS-a erabiltzea finantzatzeko ekipamendu publiko bat, eta kontuan hartu eta 50 urte dituela horrek, edo horrelako zerbait, iaia 50 urte ditu horrek, eta ez du irisgarritasun baldintzarik betetzen instalazio horrek, ez du segurtasunik bermatzen. Nik bihar joan behar badut, eta arazoen bat badut, oinez ibiltzeko, drama bat da, igotzea, beraz, PMS-a erabiltzea bizi baldintzak hobetzeko herritarrentzat, horiek direlako bizi baldintzak, ba oso justifikatuta dago, legala da, baina horrez gain nire ustez etiko eta morala ere bada. Eta bukatzeko. Nik denbora luze daramat etxebizitza arduradun bezala, eta denbora horretan eta lehenago, ez da etxebizitza egintzarik geratu, dirurik gabe, PMS-an dirua egon, edo ez. Azkenengoa, 4 milioi euroko jarduketa bat izan da. Zuzkidura ostatuak egiteko erromon. Beraz, iritzi politikoak izan ditzakegu, bakoitzak berea dauka, noski, baina nik nire iritzia eman nahi dut, mila esker. Eskerrik asko. Bozketara pasatuko gara, beraz. Proposamenaren aldeko bozkak, aho batez onartua geratzen da, eta honez beste 28. puntura pasatuko gineateke urgatziri fakturak ordaintzeko proposamena. Batzordearen proposamena hau da. Ekonomia prozesalagatik prozedurekin jarraitzea eta espedientean jasotako prestazioen balorazioari buruzko informazioaren arabera, zerbitzu emailearen aldeko kalte ordaina finkatzea, udala bidegabe aberastea saihesteko, aurkeztutako eta eratutako fakturekin bat datorren zenbatekoan. Faktura kopuru guztiak dira 196.196,17 euro. Bigarrena faktura hori onartzea eta ondorio urgatzi eserleri ordaintzea. Pitza jauna. Díaz Anderea. Eskerrik asko, egunon. Bueno, como ya se explicó en la comisión... Batzordean azaldu zen bezala, gizarte kohesioko informazio batzordean, enpresa lizitatzaileetako batek aurkeztu du errekurtsoa oaken aurrean. Eta horrek esaten zuen, ez zegoela aurkeztuta ziurtapena, koordinazio figura bat, C bat izan beharko litzatekela. Akatz bat da, ziurtatuta dagoelako hasierako espedientean. Horregatik, espero dugu, errekurtsoa ez onartzea. Baina noski, horrek geldotuko du prozesua eta
berriro ere ekarri beharko ditugu fakturak hemen onar daitezen. Besterik gabe, eskerrik asko. Hitza norbaitek nahi du? Bai, Bilbao Andrea. Bai, egunon, guk esan behar duguna da, eskertuko genukeela batzordetara heltzen den informazioa bai eguneratuta egon daitekeen. Ze batzordera, antolakuntza eta kontuetan batzordera heldu zitzaigun, kontratua urtebete osatu zen 2023ko ekainaren 16 arte. Kontratua 2024ko ekainaren 15ean amaitu zen eta ez da formalizatu zerbitzuaren jarraitasuna bermatzen duen beste bat. Zerbitzuaren lizitazioa berria prozedura irekidei bidez espero da, horrek esaten duela, Eta, eskertuko genukeela, informazio hori, egunaretua izatea aurrengo batzorderako, prozesu osoa azaltzen, zagertatu den, eta, eskerrik asko. Eskerrik asko, beste norbaitek? Ez? Bai, Kanpio Andrea. Bai, eskerrik asko, Alkate Andrea, egunen guzti hori. Justo kasualitatez, azken aurreko komisioan esan gendun, zelan kontratu hau ja eraman gendula udal gobernuko batzarrera, eta, esleituta geratzear egon zala, eta azkenengo batzordean esan gendun, Díaz Andereak esan den moduan, se ha interpuesto en la OARC un recurso y que se paralice hasta Geldiarazi da prozesua ebatzi arte. Hori da guk esan dezakeguna kontrataziotik. Berkatu, hemen, bere txanda da utzi duzu berari. Bai, azaldu gendu, informazio gehiago behar badozuen eskatu, momentu honetan, esan beharra dago gure aldetik erantzuna bidali dugula, ze, solventzia teknikoa ondo dago, eta beraz, orain geratzen gara itzaroten, ea zerrako esleipena moten diguten bertatik, ez dela OARC. Eskerrik asko. Beraz, proposamenaren bozketara pasatuko gara, proposamenaren alde, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea kontra, Partido Popularra, abstentzioak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemosekoak ditugu. Eta honez beste, 29. puntura pasatuko gineateke, Manuel Gaintza aparkalekuaren barne araudiaren aldaketari hasierako onespena emateko proposamena. Batzordaren proposamen hau da. Lehenengo, hasierako onarpena ematea egungo Manuel Gaintza aparkalekuaren barne araudiaren erregelamenduaren 2. artikuluaren aldaketari. 3.1, 4, 4 eta 2R puntua barne hartuta. 4. eta 5. artikulua berria sortzea, 4. eta 6. artikuluak aldatzea, 6., 7. eta 8. artikuluak sortuz, erabilera arauak, erabiltzaileen eskubideak eta betebeharrak eta debekuak. 5., 7., 8. eta 9. artikulua, 9., 10., 11. eta 12. artikulua bihurtzen dire, edukian aldaketarik izan gabe. 10. artikulua aldatu eta 14. zenbaki aldatzen da. 11. eta berriro zenbakitzea, 15., 12. eta 13. zenbakitzea, 16. eta 17. zenbakiekin, eduki aldatu gabe, 14. 18. eta indarrean dagoen 14.14.2 berriaren edukiaren aldatzea. Artikulu berri bat sortzea, 13. artikulu horretako kontzeptu sakabenatuekin, indarrean dagoen erreglamenduak 4. eta 6. artikuluak hori guztia erazkin gisa erantzi den dokumentuan aldaketa proiektua adierazitako baldintzetan. 2. informazio publikoko eta entzunaldiko izapidea irekitzea, interesdunentzat 30 eguneko epean erreklamazioak eta iradokizunak aurkezteko Bizkaiko aldizkari ofizialeko dagokion iragarkiaren bitartez. Horrelakorik aurkeztuko balitz, udalbatzak alegazioak eta iradokizunak ebaztea eta alabadokio behin betiko onartzea. Reklamaziorik edo iradokizunik aurkezten ez bada, behin behineko erabakia behin betiko hartu dela joko da. Espediente osoa idazkaritza nagusia konsultatu ahal izango da eta hasieran onartutako testua udalaren webgunean ikusi ahal izango da. Behin betiko onartutako testua Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratuko da. Ocio Andrea. Eskerrik asko, Alkate Andrea, eta egun on guztioi.
Getxoko udal zerbitzuak hobetzeko eta herritarren beharrei erantzuteko dugun konpromisoaren baitan, gaur Manuel Gainza aparkalekuko araudiaren eguneratzea dakargu osoko bilkurara. Eguneratze honek irisgarritasuna eta gardetasuna sendotu nahi ditu, udal kudeaketaren oinarri gisa. Cada 4 años, el sistema del sorteo... La urtean behin, zozketa sistemak aukera ematen du, auzokide berriek aukera izan dezaten plaza horietako bat lortzeko. 83 plaza daude Manuel Gainzako aparkalekuan. Eta -3 solairuan daude aparkaleku zehatz horiek. Gure helburua honekin hauze da hobekuntzak egitea. Sarbidea hobetuko dutenak zerbitzu honetara, bidezkoagoa, argiagoa eta egokituagoa izan dadin. Eta erabiltzen dutenen errealitatera egoki daiteken. Aldaketa nagusi batzuk planteatzen ditugu gaur, eta hauek dira. Malgutasun handiagoa ordainketan. Hau da, ulertzen dugu, familien baldintza ekonomikoak alda daitezkela, horregatik hain zuzen ere, aukera emango dugu ordainketa egiteko helbideratzearen bidez, hileko helbideratzearen bidez. Horrek saihesten du urteko kopuru osoa ordaindu behar izatea. Eta horrek eragin ekonomikoa murrizten du eta horrez gain errazten du kudeaketa errazagoa izan dadin egoiliar guztientzat. Bigarren aldaketa bat egingo dugu eta araudi hori argiagoa eta ulergarriagoa da. Hala, zehapen araubidea hobetu dugu, gardenagoa izan dadin eta horrek ez du esan nahi zehapen berriak egongo direnik, baina azaltzen dira zehapenak argiago, jakiteko zer dakarren arauak ez betetzeak eta horrela ziurtatzen dugu erabiltzaile guztiek ondo ulertzen dutela erraztasunez, zeintzuk diren bere betebeharrak eta eskubideak. Proposamen honek berresten du gure borondatea aurrera egiteko kudeaketa hurbilagoa, eraginkorragoa eta bizi kalitatea hobetzean zentratuta egongo dena. Udal baliabideak hobetzen jarraitzen dugu. Getxo irisgarriagoa eta atzeaginagoa eraikitzeko bidean. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Ez? Beraz, Eguren Andrea? Bai, pues insistir un poco como EAJPNV-ren izenean, esan nahiko nuke, aldaketa honek erantzuten diola egoiliarren beharrari. Hala, sarbide ekonomikoa erraztuko da aparkalekura eta gainera araudi errazagoa bermatuko da Ocio Andereak azaldu duen bezala. Ez da aldatzen araudi esparrua. Ez hori zeo, hobetzen da bere aplikazioa, irisgarriagoa eta bidezkoagoa izan dadin. Eta esan bezala, gure helburua da hobetzen jarraitzea udal zerbitzuak. Neurri hauekin, mesedagarriak direnak herritarrentzat. Eta eguneraketa hau beste urrats bat besterik ez da bide horretan, mila esker. Beraz, bozketara pasatuko gara, proposamenaren aldeko bozkak, Partido Popularra, Elkarrekin Podemos, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Kontra, ez daude, abstentzioak, EH Bildukoak ditugu. Eta honekin 30. puntura pasatuko ginateke, aurreskolen patzuergoari Erromon aurreskola berri bat irekitzea eskatzeko proposamena. Batzordearen proposamen hau da. Bat, aurreskolen partzuergoaren zuzendaritzari getxo aurreskola berria sortzeko eskatzea. Bigarrena, jakinaraztea aurreskola berriaren izenak kresaltzu izango dela. Euskal Arloak iradokitakoa jarraituz. Roma auzoko toponimian oinarrituta non kokatu den. Eta hirugarrenak kresaltzu aurreskola 0 bateko gela bat eta bat bi gela izango ditu. Guztira 34 plaza izango ditularik. Laugarrena, udalbatzaren erabaki hau aurreskola partzuergoaren zuzendaritzara bialtzea. Gilau Andrea. Eskerrik asko, alkate Andrea. Egunon guztioi. Dokumentazioan egiaztatu ahal izan duzuenez, osoko bilkura honetara ekarri dugun proposamena honi hartzeko administrazio izapide hutsa da. Aurreskola berria irekitzea, aurreskolen partzuergoak eskaera formalizatzeko eskatzen. Perdóname, barkatu momentu baten. Nik hitz egin nahi dut, baina ez dakit orain hitz egin behar dudan edo gero. Bai, txanda hasten denean, bai? Bai, argituta? Bai. Disculpe.
Aurreskola beria irekitzea, aurreskolen partzuergoak eskaera formalizatzea eskatzen digu. Eromo auzoan Kresaltxo aurreskola irekitzea proposatzen da, 0 eta 2 urte bitarteko umentzako 34 plazarekin. Eta plaza horiek egunsentia aurreskolan daudenei gehituko zaizkie. Beraz, osoko bilkuraren babesa eskatzen dugu, eskaera formalizatzeko eta aurreskolak partzuergoko zuzendaritzara bidali ahal izateko. Eskerrik asko. Orain bai, Benito, jauna. Sí, ahora sí, disculpar que me... Bai, orain sí, orain bai. Despistatu naiz txandekin, barkatu. Aurreskola publikoa behar da Romon. Eta hori begibistakoa da duela urte asko. Eta hala da, naiz eta udal gobernuak beste alde batera begiratu duen denbora honetan gaur egun arte. Hala, aurrekontuen eztabaidan esan genuen bezala, zeinan proposamen hau gehitu zen, beno, posten gara. Behingoz, beteko duelako proposamen hau udal gobernu taldeak, herritarrek asko eskatu dutelako eta guk asko eskatu dugulako ere bai oposiziotik. Horrekin, erakusten da, duela urte batzuk aurreskolen eredua ezarri zela, aurreskola handiagoa egin nahi izan zen, udalerriko leku batean. Hori da egun sentiak betetzen duen eredua, eta hori ez da arrakastatsua izan. Izan ere ez die zerbitzu optimo ematen udalerriko familia guztiei, eta horregatik hain zuzen ere aurrera egin behar dugu beste eredu baterantz. Deszentralizatuta dagoena auzoka. Eta ez dut soilik hitz egiten Romori eta aretari buruz. Ez hori ze, Aldapas eta Andramari beste auzo garrantzitsuak ere badira, eta urtero aurrekontuetan proposatu dugu aukera aztertu beharko litzatekeela aurreskola bat irekitzeko Andramari eta Aldapas auzoei zerbitzua emateko. Eta eredu desberdin baterantz joan behar dugula uste dugu, deszentralizatua dena. Puntu honetan, abstenituko gara. Akordio proposamen honetan, abstenituko gara batzordean egin genuen bezala. Izan ere, guretzat, kokapena akatsua da. Hau da, erabaki da, hori kokatzea, eskola eremu baten baitan handia da, 3 linea dituena ikasmaila bakoitzeko eta horrek, espazioak kenduko dio zentroari berari. Eta gainera, dentsitatea handituko du ikasleen artean. Hau da, ume gehiago egongo dira espazio berean, eta hori gure ustez ez da egokia, ez da aukerarik onena gure ustez. Guk uste dugu espazio berria izan beharko litzatekeela, edo planteatu beharko zela, publiko bihurtzea egungo aurreskolak. Orain aurreskolak doakoak dira, eta horrela sektorea alda daiteke. Baina beti bezala, udal honetan pentsatu da, hobe dela gauzarik sinpleena egitea. Baina horrek ez du esan nahi erabakirik onena. Denik ez zerbitzuarentzat, ez familiarentzat, ez hezkuntza sistema publikoarentzat. Horregatik hain zuzen ere gu abstenituko gara. Nik uste dut batzuetan osoko bilkuran entzuten dena harrigarria dela. Abstenitzea proposamen honetan harrigarria da. Sortuko da aurreskola berri bat, Kresaltxo izenekoa, eta gehituko da partzuergora. Arraroa da, ez onartze baina bakoitzak egingo du nahi duena. Akatz bat, zentro publiko batean garatzea aurreskola? Beno, zentroaren eskaera da eta eraikin badauka horretarako. Beraz, ez gaude ados. Eta aukera, ez dakit zein izan den proposamena, honen inguruan hitz egin da, batzordeetan ere bai, espazioak bilatu behar badira eremu pribatuan, aurreskola pribatuekin, guk ez dugu ulertzen, ez da. Jakin badakigu albiste ona dela. Plaza publikoak handitzen jarraitzen dugu, eta esan den guztia ez da egia, horrez gain. Inflexio puntu bat egonda eskarian eta hori lotuta egonda doakotasunarekin. Eusko Jaurlaritzak erabaki du doakoak izango direla aurreskolak eta hor egonda inflexio puntua. Mahai gaineratu behar da denbora errekorrean egin dela. Eta horregatik eskertu nahi diegu bere lana udal saiei. Lan handia eginda kontratazioarekin, udal eraikinekin eta gizarte kohesioarekin. 900.000 euro izango dira eta 2 eren finantzatuko dira Next funtsekin. Eta guztira, 130 plaza egongo dira udalerrian eta horrela jarraitu behar dugu. Espero dugu aurrak egon daitezen etorkizunean, plaza guztiak bete daitezen. Hori behar dugu azken finean, mila esker.
Eskerrik asko, beste norbaitek? Bai, barkatu Larrakotxe Andrea. Bai, egunon. Guk ondo ikusten dugu aurreskola berri bat irekitzea Getxon, noski, horregatik proposamena babestuko dugu. Uste dugu inbertsio publikoak herritarren bizikalitatea hobetzeko beharrezkoak diren gaietan egin behar direla, eta aurreskola publiko bat zalantzarik gabe garrantzitsua da norabide honetan. Aurreskola berri honekin bi izango dira Getxon izango ditugun aurreskola publikoak, eta egia esan gustatuko litzaiguke kopuru honetara ez mugatzea. Aurreskolek paper garrantzitsu bat jokatzen dute zaintza sistemaren egituraketan, eta horregatik auzo gehiagotan aurreskola publikoak egon beharko liratekeela uste dugu. Eta auzoetan esaten dugu, guk ere eredu dezentralizatuaren bila joan beharko genukeela uste dugulako. Arrazoi ezberdinengatik eta etxetik zenbat eta hurbilago egon, familientzat ere errezagoa izaten delako. Eta gainera mugikortasunari dagokionez ere, trafikoa arintzen delako desplazamenduak murriztuz. Aurreskolen patzuergoari egindako eskaeran jasotzen duzuen bezala, egun dagoen aurreskolaren okupazioa oso altua izan da beti, eta doakoa denetik guztiz beteta egon da, itxaron zerrendarekin eta guzti. Orduan, argi dago, herritarrek behar duten zerbitzu bat dela, beraz, gure eskaera, esan bezala, bada aztertzea aurreskola gehiago, auzo gehiagotan irekitzeko aukera. Eskerrik asko, beste norbaitek? Bai, Ocio Andrea? Bai, eskerrik asko alkate Andrea. Aunque ya se han expuesto algunos detalles. Zehetasun batzuk eman dira, Mijaelaren interbentzioaren ostean eta Carmenen interbentzioaren ostean, eta orain azpimarratu nahi dut garrantzitsuena. Getxok aurreskola berri bat izango du Romon. Oso albiste ona da, eta argi uzten du konprometituta gaudela aurrezkuntzarekin. Eta hala horrela lortu dugu diru laguntza bat 612.000 eurokoa Eusko Jaurlaritzak. Next Generation, que cubrirá el 90%. Next Generation funtsekin batera, obraren kostuaren 180 estaliko dugu. Gainera obrak hasi dira aste honetan bertan, eta epeak betetzen goaz finantzaketarekin hasteko. Zentro modernoa izango da, irisgarria eta efizientea, txikienek gozatzeko. Gainera, aurre ikusi da datorren ikasturterako martxan egotea. Gure udaltaldetik uste dugu inbertsio honek erantzuten diola benetako behar izan bati eta familia askoren bizitza hobetuko duela. Eta egia da talde batzuk ez dutela baloratzen, baina proposamen hau oso positiboa da herritargoarentzat, eta guk aurrera egiten jarraituko dugu egitateekin. Getxo hobetzeko hori delako garrantzitsuena, pertsona direlako gure politiken erdigunean. Eskerrik asko. Eskerrik asko, beraz bozketara pasatuko ginateke, proposamenaren aldeko bozkak, Partido Popularra, EH Bildu, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea kontrakorik. Ez dago abstentzioa Elkarrekin Podemos. Eta honez beste 31. puntura pasatuko ginateke, bozeramaileen batzordeak 2025ko martxoaren 6an emakumeen nazioarteko egunari buruz onartutako adierazpen instituzionalaren berri ematea. Getxoko bozeramaileen batzordeak hau batez adierazpen hau onartu egin dago. Behingo adierazpenaren eta ekintza plataformaren 30. urteurrena, 3 hamarkada berdintasunaren bidean. 2025ko martxoaren 8a, emakume nazioarteko eguna dela eta Behingo adierazpena eta ekintza plataforma adopzioaren 30. urteurreneko ospakizunarekin bat egin nahi dugu. 1995ean, Behingen egin zen emakumeari buruzko 2. mundu konferentzian adostutako akordioek genero berdintasuna emakume eta neska guztien ahalduntzea eta giza eskubideak gauzatzeko munduko ibilbide orria abian jarri zuten. Ibilitako azken 3 hamarkadetan aurrera pauso garrantzitsuak eman dira,
baina bilakaera desorekatua izan da eta oraindik munduko herrialde bakar batek ere ez du lortu emakumeen eta gizonen arteko genero berdintasuna. Hala eta guztiz ere, berdintasun indizek aurrerapena nabarmena izan dela erakusten dute berdintasun politikoen araudi eta erakunde garapena eta mugimendu feministaren bultzada iraunkorra bateratu diren testuinguruetan. 30. urte horrek konpromisoak eta borondatea berritzeko aukera ematen digu. Beijingen adostutako berdintasunaren helburuak lortzeko beharrezkoak diren baliabideak bideratuz, erronkei eta oraindik dirauten oztopoi aurre egiteko. Euskal erakundeek eta bereziki tokiko gobernuek 30 urte hauetan metatutako evidentzia dute eta horrek agenda feminista globalean oinarritutako berdintasun politiken bermatu eta legitimatu egin du. Euskal Udalek genero berdintasunaren lorpena bizkortzeko mundu mugimenduarekin bat egin dute. Emakumeen eta nesken alduntzearen eta emakumeen eskubideen defentsaren aldeko apustua eginez. Tokiko eremutik arlo kritiko globaletan aurrera egiten laguntzeko Getxoko Udalak ondorengo konpromisoak hartuko ditu. Sustapen egitura baliabide eta langile nahiko zornitzea, berdintasunerako eta indarkeria matxistaren aurkako borrokari buruzko politikak garatzeko. Berdintasunerako politika publikoen kalitate estandarren arabera. Emakume elkartegintza eta elkarte feministak sustatzea. Horien bidez, berdintasun politika publikoetan emakumeak solaskideak izan daitezen eta eragin dezaten. Tokiko gobernuetan emakumeek eta gizonek berdintasunez parte hartzeko eta eragiteko errazen dituzten baldintzak sortzeko akordioak hartzea. Tokiko arreta eta koordinazio protokoloak eguneratzea, emakumeen aurkako indarkeria matxistaren biktimak eta bizi arauleak onbideratzeko. Herritarren artean indarkeria matxistari aurre egiteko programa garatzea, gizonak eta mutikoak bereziki mugiaraziz. Zainketen ekonomia eraldatzeko tokiko prozesuak abian jartzea ikuspegi feministatik. Berdintasunaren eta indarkeria matxistaren aurkako borrokari buruzko tokiko ekintzak planetan jasotako agenda feministen gaineko kontuak ematea aldian. Norbaitek hitza? Bai, Zelaia Andrea. Bai, eskerrik asko, egunon. 2025ko martxoaren 8 emakumeen nazioarteko egunerako Getxoko Udalaren adierazpen instituzionalean jasotako konpromisoak aintzat hartuta, nabarmendu nahi dugu berdintasun politiken aldeko borrokak ezinbestean izan behar duela eraldatzailea eta zeharkakoa. Beijingo adierazpenaren 30. urteurrenean gauden honetan, azken 3 hamarkadetan egindako aurrerapausoak aitortu arren, argi dago oraindik bide luzea dugula egiteko. Gobernatza feministaren aldeko aldarria lehen lerrora ekarri behar dugu. Politika publiko guztietan ikuspegi feminista txertatuz eta parte hartze eredu berriak sustatuz. Adierazitako konpromisoekin bat gatoz, bai, baina argi izan behar dugu berdintasun politiken garapena ez dela soilik udal berdintasun arloaren ardura. Ikuspegi integrala behar du. Zehar lerrotasun erradikala behar du. Zaintzaren ekonomiatik hiri plangintzara, hezkuntzatik lan merkatura. Politika publiko guztiek genero ikuspegia barneratu behar dute. Ez da nahikoa berdintasun politiken garapenean aurrera egitea. Ezinbestekoa da politika feministak instituzioetan aritzeko eta antolatzeko modu berri batekin uztartzea. Horregatik, martxoaren 8ko adierazpen instituzionalak ez dira simbolikoak izan behar. Politika publiko errealetan islatu beharreko konpromiso sendoak baizik. Mugimendu feministak urtero erakusten duen bidea argi izanik, funtsezkoa da eragile feministekin lankidetza estutzea eta haien aldarrikapenak instituzioetatik bideratzea. Berdintasunaren aldeko borrokak etengabea izan behar du. Eta politika publikoak horren isla izan behar dira. Gobernantza feministaren aldeko hautua egiteko garaia da. Beste norbaitek? Ez, beraz, 32. puntura pasatuko ginateke.
811/2025 zenbakidun dekretuaren berri ematea udalaren 2024ko aurrekontu orokorraren likidazioa onesteari buruzkoa. Batzordearen proposamena da 811/2025 zenbakidun dekretuaren jakitun geratzea. Dekretu horrek 2024ko aurrekontu orokorraren likidazioko dekretua da. Urkitza jauna. Eskerrik asko, Alkate Andrea. Bueno, gaurkoan 2024ko udal aurrekontuaren likidazioa aurkeztu dugu, prozesu hau zorroztasunez, gardentasunez eginda eta ezarritako arauak errespetatu ditugu. Bueno, lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkiet arduradun guztiei, udal langile guztiei egindako lanagatik eta batez ere kontu hartzaietzari eta gainerako udalerakundei. Hau, aurrekontu honek data guztiak betetzen ditu, prozedura guztia legedian ezarritakoak, hain zuzen ere hori ze jasoten da txostenaren, kontu hartzailearen txostenean. Eta udal jarduera guztiak beti egokitu izan dira efizientziaren printzipioetara eta halase islatu da. Hala, azpimarratu nahi dut, partida asko bideratu direla, ongizate sozialera, kultura, kirolera, eta zorroztasunez kudeatu izan dira. Era berean prudentziaz jokatu dugu finantza kudeaketan. Era berean adierazi nahi dugu zorroztasunez bete dugula legeria, udaletik, esate baterako kirol portuan, Labragetxoren kasuan, edo eta Punta Begoña Fundazioaren kasuan. Gure udaltaldetik likidazio hau defendatzen dugu eta uste dugu adibide garbia dela gure kudeaketa arduratsua erakusteko. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Díaz Andrea. Bueno, EAJaren bozeramaileak esan duen bezala, bere taldetik defendatzen dute likidazio hau, eta nik uste du bere kabuz gauzak argi daudela, ezta? Izan ere, ejekuzio portzentaiak ditugu. Hortze, ez da, 185 gobernu irekian, 100 gora kohesio sozialean eta herritarren segurtasunean eta bestelakoetan. 189 musika eskolan, 190 gora kultur sustapenean eta horrela gainerako arloetan. Eta horregatik uste dut nahikoa da esan dugula, guztia esan da geratzen dela. Eta ez dugu gehiagorik esan behar, zifrek erakusten dutelako. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Rodríguez jauna. Sí, las cifras hablan solas y cuando... Bai, zifre bere kabuz hitz egiten dute eta gorda direnean bere kabuz hitz egiten dute, ezta? Baina zifrak desberdinak izaten dira. Egia da, likidazio hau beste begi batzuekin ikusi dugula, azken akontezimentuetatik haratago. 8 milioiko zifrak agertzen dira hortik eta azken finean horrek eskatzen gaitu. Alderdi Popularra bere kabuz hilabete darama, kesatuz zerbait honesten den bakotzean, baina goraipatu dute tasa handia lortu direla, aurrekontoren egikaritzan, baina defizitarioa izan da urte honetan. Beraz, ez dirudi tasa jaisteko momentua denik, egia da, beste urte batzuen aldean ondo gabiltzala, baina 2024 urtearen kasuan defizita 25.726.354 eurokoa izan dela. Eta zifrak hor daude, hemen daude. Beste kontu bat. Esaten digute oso ondo egiten ari garela gauzak. Hasierako aurrekontua 2025 10.800.000 euroko inbertsioa ikusten zen, eta orain 40.751.000 euroko inbertsioetan gaude, baina 30.500 pikuko zifra eragertzen da. Hori gerakinean, beraz, 10.000.000 ez dira ukitu, baina 41 milioitik zenbat soberakin izan dugu, egia da, egongo direla beste gauza batzuk gero etorriko direnak, baina hauze da azken finean erakusten diguna sola dauden gauzak, ezta? Eta bestalde batetik kontutan izan behar dugu 2024 urtean bakarrik kobro eskubidei erreparatuz gero, eta goiburuan ala dio, 2.946.000 eurokoa dela. Pero es que del año anterior,
baina aurrek urtean 23an 12.500.000 euros ari gara, eta aurrek urteetan pilatuta 8.411.000. Kontutan izan behar dugu aurrekontu hauetan ez direla aurre ikusten jada anulatuta dauden 8 milioiak, zorra. 8 milioi ditugu zor modura pendiente. Eta espero dugu zorraren parte hau kobratzea, baina aurrekontuaren araberakoa da. Eta, beste kezka bat da nola egin diren gauza. Gastuak eta zerbitzuak egikatu da 165ean eta ez 180ean. Hombre, langileriari erreparatuz gero norbera pentsatu beharko du funtzionarioak ordaindu ditugula, ezta? Bestela, gaizki goaz, baina gero asko kezkatzen gaitu prebizioak baita ere, ezta? Izan ere, hau ere aurrekontuaren kontua da. Indarkeriaren aurkako estatuko ituna, 70.000 aurre ikusi da 0 eman digute, ez dute zer eman. Turismo bulegoan Eusko Jaurlaritzak 16.000 euro inguru eman dizkigu, ez, hori gutxiago eman digu. Mendekotasun arloan, 53.000 gutxiago. Beste 6.000 ez dakin ondik, immigrazio planetik, beste ez dakiz ema gutxiago. Eusko Jaurlaritzaren tokiko garapenean 208.000 gutxiago, eta udalkutzako guztio dakigu. Beraz, egia da, gizarte kutsaren kasuan, eta beste funts batzuen kasuan, goraka dagon dela, baina ez du honek bat ere baldintzatzen komentatzen ari garena, eta hitz egiten jarrai dezakegu esate baterako udaleraikinetan 800.000 euroko gastua egon dela. 800.000 oraindik ez dakin ondi datozen gastuetan ageri dira. Eta, berdintasun planetik gauza bera. Klasiko bat daukagu baita ere, ezta? Txakurrentzako 300.000 euro. Zer eginda? Ezerrez. Euskara zerbitzuak 30.000 gastatu barik. Oso interesgarria da baita ikusteko sartze aktiboan 31.000 euro gastatu barik 19.000 eta piko. 150 gora. Enpresen dinamizazioa 29.000 700 eta 9.000 gastatu barik, 140. Enpresen dinamizazioa gastatu barik 28.000 eta piku. Familientzako diru laguntzak. 700 eta piku milatik 100 piku mila gastatu barik. Gauza paperetan daude. Eta gero, EAJ-ari zer esan. Gero esaten dute aurrekontuaren likidazioa legeriaren arabera egiten dela. Hori ere ez dakinik. Beste norbaitek, Andrea jauna. Eskerrik asko, alkate Andrea. Guk beti izaten dugu aurrekontuaren likidazioa azken finean oso garrantzitsua dela. Aurrekontuaren formulazioa baino garrantzitsuagoa. Abendu utiaz geroztik prentzan askotan aurrekontua hitz egin dugu zer egingo dugun herrian, zein bertsio, zein aurrekontu erabaki hartu diren eta jenteak ez dio erreparatzen likidazioari, hau da nola egikaritu den aurrekontu hori. Eta hainbat horritan aipatu izan dugu hori ere oso garrantzitsua dela, ezta? Aurrekontuetarako ere egiten dugu esoiko pleno bat, eta berehala aurrekontu likidaziorako ere egin beharko genuke esoiko pleno bat, zergatik norbaitek azaldu behar duelako garrantzitsua, baita aurreko urteko aurrekontua nola egikaritu den, eta soberakina izan dezakegu 58 milioi eurokoa, eta azaldu behar da zergatik ez den gastatu aurrekontuaren 150 inguru. Dirutza da, soberakina handia da, eta beste 38 milioi euro ditugu, ez dutela inongo afekziorik. Hau da, 8 milioi eurotik... Karo, diru hori eman dut herritarrek eta ez da gastatu. Eta horregatik esaten dugu, bazken finean, gure udalaren boltzetan bari patriketan, herritarren patriketan egon beharko litzatekela. Hala, 2024ko sobere gastuak 25 milioi eurora ez dira iristen, eta 8 milioi dauzkagu, ahorratuta, baina bestela gongo gara kobratzen eta kobratzen herritai dirua, eta gure udalak ez zer egingo, ez delako gai gastatzeko. Eta Ibonek esan du, ez da, harrigarria dela, oso harrigarria dela, 25 milioi euretatik oraindik kobratzeko gaur egun 8 milioi 411.000 euro gotea. Eta lan txiki bat, egin behar da, kobrantza faltaren kudeaketa horretan,
Ibonek ere esan du eta ez dute, errepikatu nahi. 8 milioi euro kobratzeke izatea, ostra. Beraz, hobeto da, bilketan esfortzua egitea, zorrak barkatzea baino. Alderdi Popularraren mozioan gero aipatuko dugun bezala. Ze Carmenek esaten du udalkudeak eta oso zuzena izan dela, ez da? Da hori, pertsonalaren gastua eta hori dana, 190-195 bete da. Hombre, ordaindu behar da langileena, ez da? Baina non dago akatza? Gainerakoan. Hemen, 2023ko kasuan iragarpenean esaten zen ludoteka bat egingo zela, aurreskola bat egingo zela, eta orain martxoan ari gara 2025erako aurrekontu horretan, edo hobeto esan da aurreskola hori onartzen. Beraz, hiri autobusa, parkalekuak aretan, 1000 gauza promesten dira. Getxo berri, bete eta bete egiten dugu, prentsa bete eta ikusten dugu gero udal gobernua ez dela hoiek egikaritzeko gai. 8 milioi egikaritzeke. Eta zer da barregarriena? Berrikusten hasten bagara guztia, Getxo berriatan esaten zuten, beharrezkoa izango balitz, inbertsioak azkartzea, 6 milioi euroko zorra izango genukela. Beraz, ezinbestekoa da inbertsioak azeleratzea. Esandakoa, 58 milioi euro aurreztu ditugu, eta gehiago edo gutxiago, baina egin daiteke. Udal gobernuak badu badirua, ideiak badituzte, gureak asko eta onak, eta gure babesa ere bai, beraz uste du pila jarri beharra dagoela. Eta ea noiz ikusten dugun euro bakar bat ere ez dela soberan geratzen, getxostarrengandik jasotako dirutik. Ocio Anderea. Eskerrik asko alkate Anderea. Después de escuchar... Alderdi Popularraren eta gainerako taldeen, oposizioka taldeen interbentzioak entzun ostean, hitz egin behar dut. Ikuspegi zehatzago bat emateko eta gure lanaren errealitatea ondo islatzeko. Entzungo bazenute. Esandakoa, ematen du getxon ez dela zer egin urte osoan edo aurreko urteetan. Eta hori, ez da egia. Aurrekontuaren likidazioaren kontu emate hau, ez da autobalorazio politikoa da. Ariketa tekniko eta kontablea da, eta islatzen du benetako lana, horren konplexua eta konplexua dena. Oso zaila da, gurea bezalako udalerri bakudeatzea. Eta are gehiago kontutan izan da, zein den testuinguru ekonomiko eta normatiboa, zorroztasunez jarraitu behar dugulako, eta tokirakunde honek egunero behar izan berriei erantzun behar die. Araudiaren behar izan konplexuagoei, eta herritarren nahiei, baita ere. Erraza da simplifikatzea, zifrak kontestutik ateratzea, edo falta den horretan zentratzea, baina oso garrantzitsua da baita ere aitortzea egin dena. Izan ere, 2024an zehar, hainbat eta hainbat proiektu planifikatu dira, zuzeneko eragina dutenak gure bizilagunen bizitzan. Goazen adibideak ematera bai. Bellamonteko lanak. Ilarriko pabelloietan egindakoa, ludoteka berriaren sorrera, Bidezabaleko arrapalak, eta bertatik pasatu nahi baduzue gaur gruak egongo dira, jada elementu mekanikoak entzen. Andres Isasi Bilbao kalen reurbanizazioa kale nagusia, bigarren fasan sartzeko da, baita ere, gero mozio baten, aipatuko den bezala Maximo Agirre, bestelakoak, 5.600.000 egin dira, baita ere, konsultoretza lanetan arlo ekonomikoa hobetzeko. Modernizazioa, kirol instalazioen modernizazioa eta bestelakoena. Eta horri, zer gehiago gehitu behar diogu, zenbait aktuazio bide publikoan egindakoa espaloiak, asfaltatua, uiriaren mantentze lana, mugikortasuna, efizientzia energetikoa, irisgarritasuna, ekonomi sustapena, hezkuntza. Horrek erakusten du gobernu talde honek kudeatzeaz gain hobekuntza estrategikoak bultzatzen dituela. Kritikatu behar da bai, eta egin behar da, baina zintzotasunez eta irudiosoa ikusita guk nahiago dugu, konpromisotik hitz egitea, rigorretik eta eguneroko lanetik. Izan ere, zarataren partetik, zarata egon bai, baina guk kudeatzen jarraitzen dugu, getxo beti izan dadin, bizitzeko, lan egiteko eta disfrutatzeko tokirik onena. Eskerrik asko. Eskerrik asko.
Beraz, ez palima dago beste interbentziorik, 34. puntura pasatuko ginateke, 33. puntura aparkatu, kreditu transferentzien bidez egindako aurrekontu aldatzeko hainbat ebazpenen berri ematea. Batzordearen proposamena, hau da, kreditu transferentzien erabileraren bidezko aurrekontu aldaketari buruzko zinegotzi eskuordearen ebazpenekin jakitun geratzea. Hemen agertzen dena da, 1.129.000 zenbakidun ebazpena, 31.340 euroko zenbatekoa. Kreditu transferentzia ibagailuen ataleko garraio elementuak konpontzeko finantzaketa. Norbaitek hitza? Ez? Beraz, 34. puntura pasatuko ginateke, bozeramaileen batzordearen osaera aldatzeari berri ematea. Batzordearen proposamena da, bozeramailearen batzordearen osaketaren aldaketaz jakitun geratzea. Batzorde hau, honako korporatibo hauek osatuko dute. Bertan zerrendatzen diren nortzu direz, eta nobedade bakarra da, Janire Ozio Zelada sartzen dela bozeramaile ordezko moduan. Norbaitek hitza? Ez? Beraz, mozio eta interpelazioetara pasatuko ginateke, 35. puntura, Popular Udaltaldearen mozioa, herri kontuen Euskal Epaitegiaren kontrol eskaerari buruzkoa. Andrade jauna. Aldatu egin zan, aldatu egin zan ordena, segurazko zuek daukazute lehenen, bi aldiz sinatu da. Idazkaritzatik lehenengo bidali zan, eta berriro sinatu zan, ze aldaketa egon zan, orden aldaketa bat egon zan mozioetan, baina, denak dijoazti, bale? Merkatua 36. leheno 35. puntuan zegon, eta orain dago 36. puntuan, bai? Eta 35. puntua gelatzen da epaitegiarena, bale? Bai, Andrade jauna, zeurea txanda. Eskerrik asko. Solicitud de control al Tribunal Vasco de Cuentas Públicas. Mediante resolución... Herri kontuen Euskal Epaitegiaren kontrol eskaerari buruzkoa. 6640 ebazpenaren bidez, Getxoko udala kontu hartzailetza diruzaintza langileria eta antolakuntza sailaren bidez preskribatutako 7.063.422,06 euroko zorren adierazpen kolektiboa esarri zuen. Zenbateko hori, 60.000 ordainagiri baino gehiagori zegozkien eta kontu hartzailetza sailaren arabera, ordainagiri horiek kobrantza zalantzagarritzat jo zirelako hornituta zeuden. Ordainagiri horien epemugak 85-etik 21 artekoak ziren. Lehenik eta behin ohartarazi behar da, aipatzen ari garen zenbatekoa oso handia dela. 25-erako inbertsioen kapituluaren ia 150 baita, eta udaleko dirubilketaren arduradunek kobratzeari utzi dioten ordainagiren kopuru oso handia dela. Bestalde, aipatu behar da, erregularizazio hori egiteko atzerapen handiegi dagoela. 26 urtez ez baita bat ere eraginkorra izan, bide exekutiboko dirubilketan eta saldo horiek kudeatzen. Antolaketa eta kontuen batzordeko buru den zinegotziak azaldu du 24ko udala aurrekontuaren likidazioan bidezkoa dela sortzarraren garbiketa hori agertzea. Lehenik eta behin ezelako inoiz kobratzea espero, eta bigarrenik antolaketaren kontuengatik ogasun kontu hartzailetza eta diruzaintza saila eraldaketa digitaleko prozesu handinaiaren barruan dagoelako. Esan ere eginda, harrigarria bada ere, udalaren datu baseetan baja eman zaien 60.000 ordainagirien kudeaketarekin jarraitzea ez litzatekeela onargarria izango eta kaltegarria izango litzatekeela. Ez dirudi, arrazoizkoa denik, ogasuneko zinegotzi arduradunak baiestapen hori egitea. Are gehiago, urteotan udalak izandako dirubilketaren erantzukizun falta eta kudeaketa egokiaren falta tamalgarria dirudi batez ere, udalaren kontabilitatetik 7 milioi euro besterik gabe ezabatzeko erabaki neurrigabea hartzen duen pertsonarena, eginkizunen utzikeria nabarmena baita. Horrez gain, idatziz jaso da informatika sailaren eta ogasuneko zinegotziaren artean liskarrak izan direla 2015ean. Dirubilketa gehiago zaildu zuen tresna informatiko bat kontratatzearen erruduntasunari buruz. Hala ere, IKTen arduradunak dio, ikuspegi teknikotik aplikazio informatikoak ez zuela inolako arazorik funtzionamenduan. Are gehiago. Horrek esan du, 2017an ezarritako aplikazio informatiko bat ezin dela izan 85 eta
2008 bitartean pilatutako zor kobraezin baten jatorria. Gainera, pertsona horrek gehitu du dirubilketa esekutiboa Gesmunpalek kanpoan kudeatzen zuela, eta ez zela aplikazio horren bidez kudeatzen. Horrek prozesu hori are gehiago zailtzen du. Bestela esan da, zor txarra likidatzeko erabaki larria hartzeko ardura duen zinegotzia, kontabilitateko 60.000 ordainagiriak eta 7.000 euro zabatzeko beharrean oinarritzen da. Getxo bai aplikazio informatiko berriaren funtzionaltasuna behar bezala funtzionatzen zuela ziurtatzeko. Aplikazio hori 25ean jarriko da martxan zehazki. Aldi berean, aurreko tresna informatikoa dirubilketaren emaitzatzarren erantzulea dela adierazi du. Udal kontabilitatetik 7.000 euro kentzeko erabakian neurrigabea dirudi erabat eztabaidagarria den arrazoi honengatik. Sistema informatiko berria zor kobraezinaren ondorioz kaltetu zen eta funtzionaltasun nahikorik esen eskatu tresna informatikoan borondatezko dirubilketa eta bide exekutiboa kudeatu alizateko eta hori egiteko behar den potentzia emateko. Era berean, dirudienez, ogasuneko arduradunek egin behar zuten hori aurreko aplikazioarekin benetan uste bazuten hori zela zerga bilketaren kudeaketa txarraren eragilea eta dirubilketako prozedurak hobetzen saiatu behar ziren. Beharrezko bekuntzak eginda, getxoko tokiko ogasuna deskribatutako funtzionamendu okerrera bideratu beharrean. Badirudi informatikan errudun bat bilatzen ari direla 7.000 euroko preskripzio neurria justifikatzeko. Horrek, a priori, kontu hartzaietza saiaren ardurapeko dirukutza publikoak justifikaziorik gabe kaltetuko ditu. Eta saia da arazoa alde batera ustea. Zinegotzi arduradunak dio, espediente hau ez dela zerga zorra barkatzeko eta 6.640.24 ebazpenean justifikatzen da preskripzio deklarazioa 2/2005 foru arauaren baimenean oinarrituta egiten dela. Izan ere, 57. artikuluan esartzen du horrek zorrak preskripzioaren bidez buka daitezkela. Beraz, egoera oso larrian gaude. Eta horregatik bidezkoa da herri kontuen euskal epaitegiak Getxoko udalaren zerga bilketa arloko jarduketa bere osotasunean epaitzea. 1/1998 legearen 1.2 artikuluaren arabera, herri kontuen euskal epaitegia da euskal sektore publikoren finantza eta kontabilitate jarduera ekonomikoen organo ikuskatzaile gorena. Honi eta bere legearen 9. artikuluari dagokie euskal sektore publikoa osatzen duten erakundeen ekonomia eta finantza jarduera ordenamendu juridikora egokitzen dela egiaztatzeko helburua duten fiskalizazioak egitea eta erakunde horietako bat jakina Getxoko udala da. El Ayuntamiento de Getxo. Asimismo, dicha fiscalización se extenderá. Era berean, fiskalizazio hori jarduera ekonomiko-finantzarioaren eraginkortasuna eta efizientzia aztertzeko eta hura razionalizatzeko eta hobetzeko neurriak proposatzeko ere erabiliko da. Auditoretza operatiboa deitzen zaio horri. Horregatik guztiagatik Popura udal taldeak honako erabaki hau egiten du. Erabaki proposamen hau egiten du lehenengoak. Getxoko udalak herri kontuen euskal epaitegiari eskatzen dio 1/1998 legearen 11. artikuluaren arabera bere urteko lan programan sar dezala 6640.24 ebazpenaren fiskalizazioa. Ebazpen horren bidez Getxoko udalaren kontu hartzailetza, diruzaintza, langileria eta informazio zinegotzitzaren zerga bilketako erantzukizuna diren 7.303.422,5 euroko preskribatutako zorren adierazpen kolektiboa onartu zen eta ondorioz eraginkortasunaren eta efizientziaren fiskalizazioa eta auditoretza operatiboa. Bigarrena, mozio honen berri ematea udalaren komunikabideetan. Besterik gabe eta txanda irekitzeko, esan nahi dugu, idatziz jaso nahi genuela osoko bilkuraren aktan. Oso larria dela arazo hau udal honetan eta hortaz txanda irekitzen dugu beste taldeek hitz egin dezaten. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Benito jauna. Sí, gracias, señora. Bai, eskerrik asko alkate anderea. Gai honetan, bereizi behar dira bi kontu, batetik. Zorren preskripzioen adierazpena 7.000 eurokoa da eta gobernu taldeak egin du. Bestalde, guk iritzi bat daukagu mozioari buruz, Alderdi Popularrak aurkeztutakoari buruz, alegia. Partez parte, joateagatik, etxaneko genuke, erabaki honekin, preskribatutzat jo dira 7.000 euro baino gehiago, zorretan. Ordaindu gabe egon direlako. Hala, 11. eskandalo publikoa da gobernu talde honengandik legegintzaldi honetan. Ematen du, bilean behin,
oztopo bat aurkitu nahi duela gobernu taldeak bere bidean. Eta hauze da, azkenengo harria edo oztopoa bidean aurkitu duguna, noski. Egitan, oraindik ere gaur, sinestezina da ikustea gobernu taldeak itxitzat eman izana diru kopuru hau. Zor hauek, kobratzeke daude eta arrazoi batengatik utzi dituzte alde batera. Espedienteak garbitu nahi izan dituzte. Eta gainera hori egin nahi izan dute, kudeaketa aldaketagatik. Bilketa exekutiboa aldundira doa, eta haiek ikusi dute, beharrezkoa zela espedienteak garbitzea, maitik kendu nahi zituzten, eta, bumba, bapatean 7 milioi euroko zorra kendu nahi zuten erditik, eta kobratu gabe utzi dituzte 7 milioi euro horiek. Aztertzearen gaia, objektiboki, nolabait, egia da, erregularizazio hau, 60.000 espedientei dagokiela. Hau da, espediente asko dira, noski, zerrenda oso luzea da eta askotarikoa gainera. Kopuru txikienekoa, sentimo batekoa da, trakzio mekanikoko ibilgailuen zergari dagokie, eta badaude oso zaharrak diren espedienteak, 95ekoa da zaharrena. Baina, beste muturren badaude beste espediente batzuk, eta beste kontu batzuk, arrazoizkoak ez direnak. Adibidez, badaude zor batzuk, 1.000 eurora iristen direnak, eta horiek kondonatu dira, markatu zaizkie, hotel enpresei, eraikitzaileei, etxebizitzak kooperatibei, etxebizitzak eraiki dituztenak herri honetan. Beraz, aztertu beharko genituzke espedienteak banan-banan, baina nik uste dut, espediente hauek ezin direla baztertu edonola ere. Eta ezin direla horrela baztertu aztertu gabe, hau da, 60.000 espediente dira eta informazio gehiago eman gabe ezin dira baztertu besterik gabe. Hau da, enpresak edo pertsona juridikoak dira eta espediente bakar batean horiek pilatzen dituzte 1.000 euro kasu batzuetan, beraz, zen honez jokatu behar dugu. 95eko zorrak ziurazki ez dira kobratuko, hori logikoa izan daiteke, nolabait, baina barkatzea 2020ko zorrak, duela 5 urteko zorrak ez da oso logikoa. 4.000 espediente baino gehiago dira eta 3.000 euro baino gehiago kopurua hartzen dute, beraz, ez dut uste zentzuduna denik. 3.000 espediente daude, gutxi gora bera, 19koak eta 3.000 euro baino gehiago. Eta batean, zifra txikiagoa da, 300 espediente eta iaia 15.000 euro, baina duela 4 urte izan zen. Beraz, horiek kondonatzea, 95eko espedienteekin batera, guretzat ez da oso kudeaketa egokia, guretzat gehiegizkoa da eta akats itzela aldi berean. Gezurra dirudi, ez jakitea zer egin daiteken aurrekontu batean 7 milioi eurorekin, 380.000 eurorekin ere asko egin daiteke. Besterik gabe kontuan hartzearren azken urteotako zorrak premia asko daude udalerri honetan oraindik ase ez direnak, eguneko zentro bat, haurreskola gehiago auzo bakoitzeko, esan dugun bezala, hobekuntzak hezkuntza zentroetan, eta bar luze bat, erabaki hori hartzeko bezala. Bestalde, mozioan egiten den proposamenari dagokionez argitu nahi diot Alderdi Popularrari eskatzen duzuena ez dela posible. Hau da, herri kontuen euskal epaitegiak ezin du bere lanean sartu ebazpen bakarra epaitzea hori jakin beharko zenukete. Horrez gain, egingo balute ere, legezkotasuna aztertuko litzateke eta kontabilitate gaiak aztertuko lirateke. Hau da, ikusiko lukete ea espedienten kopurua ondo dagoen. Bai, bete dute 4 urteko preskripzio epea, bai. Ondo izapidetuta dago espedientea, bai. De cuentas públicas no aportaría nada. Herri kontuen euskal epaitegiak ez luke baliorik emango ebazpen honetan. Asko kritika daiteke politikoki noski esan dudan bezala, eta horregatik guztiagatik ez dugu alde bozkatuko. Beste norbaitek, Dilau Andrea. Eskerrik asko, alkate Andrea. El hecho de remitir esta cuestión al Tribunal... Kontu hau, herri kontuen euskal epaitegira bidaltzea mozioan proposatzen den bezala, interpreta daiteke maniobra politiko bezala deskonfiantza sortzeko udal kudeaketan eta ez da inbeste premia erreala gehiago fiskalizatzeko. Hala, udal jarduketa fiskalizatzen da beti. Gogorarazi behar da, preskribatutako zorra 7 milioi eurokoa dela 26 urtei dagokiela eta 21koari dagokiona preskribatuko dela 25eko ekitaldi honetan. Hala, gainerako guztia,
aurreko ekitaldietako kopuru osoa preskribatuta dago eta legez ezin da jasarri. Horregatik, hain zuzen, erregistroak eguneratu beharko dira eta zorren preskripzioa aitortu behar da eta horrek gardentasunarekiko eta eraginkortasunarekiko konpromisoa erakusten du. Bestalde, eraldaketa digitala abian da eta horren helburua da saihestea horrelako egoerak errepikatzea, volumen handi honekin etorkizunean. Hain zuzen ere, prozedurak hobetuz bilketa egiteko eta areagotuz kontrol eta segimendu gaitasuna. Hala, Getxo bai, sistema informatikoa eguneratu da eta modernizazio planaren parte da. Eta horren helburua da gardentasuna eta eraginkortasuna hobetzea kudeaketa publikoan. Beti ere saihestuz, kobratu gabeko erregistroak areagotzen direla. Ez gara sartuko eta ez dugu justifikatuko kobratuko ez dena edo kobratu ez dena eta horren zergatia. Baina egitan, orain ezin dugu kobratu. Eta azkenik, gure konpromisoa berretziko dugu gardentasunarekin eta administrazio publikoaren modernizazioarekin. Baita udalerriaren baliabideen etengabeko hobekuntzarekin ere, horregatik guztiagatik aurka bozkatuko dugu. Mila esker. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Bilbao Andrea. Egunon berriro ere. Azken egunetan udal taldearen hainbat gabezia agerian geratu dira. Nabarmen gainera. Mozioan, 7.300.000 euro aipatzen diren arren, 8.000.000 euro baino gehiago dira udalak kobratzeri utzi dituena. Eta euskalo, zer dagoen bidetik oraindik. Baina zintzotasunez jokatzen badugu, esan behar dugu 8.000.000 horiek hamarkadetan metatu direla. Pero la realidad es que estamos ante una medida... Baina, errealitatean, batez beste, 250.000 euro daude kobratu gabeko zorren urte bakoitzeko. Urte batzuetan gutxiago izan dira, eta beste batzuetan 500.000 euro baino gehiago izan dira kobratu gabeko zorrak. Eta hau ere ez da makala. 250.000 euro dira adibidez kultura eta kirol taldeentzako diru laguntzak eguneratzeko behar diren euroak. Edo alokairurako laguntzen zenbateko osoa. Edo adibidez neguriko biribilgunearen ingurua eraberritzea 3 aldiz kostatuko duena. Besteak beste, diru handi samarra, diru kopuru hori oso handia da, eta EAJ-ko bozeramaile eta ogasun zinegotziak egin nahi izan zuen bezala ezin da minimizatu. Poderioz metatu den kudeak eta eraginkor bat gauzatzeko ezgaitasun nabaria. Otsaileko ogasun batzordean, ogasuneko arduradunak bere ardura eskutatu nahi izan zuen era lotsagarri batean. Baina ogasun zinegotzi eta EAJ-aren bozeramailearen ardura, EAJ eta gobernu taldearen ardura ere bada. Urteetan mantendu baitute lanpostu horretan. El informe de la tesorera era claro. Diru zainaren txostena argia zen, langile falta dago programa informatiko bat gaizki erosi zen eta gure iturrien arabera udalak borondatezko kobrantzetarako diseinatuta zegoen programaren modulua erosi zuen eta exekutiban kobratzeko erabili nahi izan zuen. Ez zen programa behar bezala ezarri. Eta gaur egun oraindik ere, aldundiarekin egindako hitzarmenarekin, gauzak ez doaz behar bezala. Udala exekutiboki eskatzen ari da existitzen ez diren zorrak edo erreklamatzen dizkion pertsonari ez dagozkionak. Aldundiak zor batzuk ditu, baina batzuk ez ditu bere kargu hartzen. Esateko, herri kontuen euskal epaitegiak zer egin dezakeen eta noiz egin dezakeen zalantzak sortzen dizkigu. La función fiscal... Herri kontuen euskal epaitegiaren fiskalizazio funtzioa 1/1998 legeak finkatua, honako hauek egiaztatzean laburbiltzen da. Euskal sektore publikoaren jarduera ekonomiko-finantzarioaren legezkotasuna. SPV-ren jardueraren efikazia eta efizientzia, sektore publikoa, sari naiz. Aurkeztutako finantza dokumentazioa aplikatu beharreko kontabilitate printzipioen mende jartzea eta jasotako laguntzak behar bezala erabiltzea eta erabiltzea. Jakina. Getxoko udalaren eraginkortasuna eta efizientzia fiskalizatu dezakete, baina begiristako kudeak eta txar baten aurrean gaude, oso 8 milioi evidentzia baino gehiagoaren aurrean hain zuzen. Irtenbideak behar ditugu eta gaur, irtenbideak behar ditugu. Gaur. Epaitegiaren 2023 urteko memoriak Bilbao, Barakaldo eta Berangoko udaletako 2021 urteko kontuen fiskalizazioa jasotzen du. Hau da, 2 urteko atzerapenarekin jasotzen ditu. Euren webean eskegi duten azkenak dira hauek. Kasurik onenak, beste herri batzuen kasuan 2020koak jasotzen baitira. Lo que quiere decir que, en el caso de que el ayuntamiento... Horrek esan nahi du, Getxoko udalak bere kontuen eta ordaindu gabekoen fiskalizazioa eskatuz gero, oso litekena dela emaitza klaster 2027an bezala izatea, gutxi gora bera. 2 urteko itxaronaldia onar dezakegu gobernu taldearen kudeaketan negargarria zuzentzeko irtenbideak ezartzeko? Guk uste dugu ezetz.
Era berean, uste dugu peperen beste artifiziozko zu baten aurrean gaudela, beste titulur batzen aurrean, Alderdi Popularra gobernuaren bazkide ezinbestekoa delako hasieratik. Egia da, gobernuko laguntzaile bezala, PPek agerian uzten duen etika eta leialtasuna oso eztabaigarriak direla. Baina tira, EAJak eta PSek jakingo dute zer nolako lagunak aukeratzen dituzten herri hau gobernatzeko. 2 urte jarraian aurrekontuak onartu dizkiete ezer gutxiren truke. Propaganda asko bai, hori bai. Eta gaur egun ere, oraindik gobernuari babesa ematen diote benetako arazoak daudenean. Beraz, zer nolako sinesgarritasuna du PPren proposamen hau? Esto es fuego de artificio. Artifiziozko zua da, antzerki bat, baina tamalez errealitateko oinarria duen antzerkia. Kudeaketa txar baten errealitatea eta gehiago esango dugu gardentasun falta baten errealitatea. Ogasuneko zinegotziak egoera salduko zuken albisteak egunkari batean salto egin izan ez balu? Guk ez uste dugu, eta horren froga da batzordean erantzukizun politikoak ez onartzea eta erantzukizunak banatzeko itxuragabekeria. Asteritu egingo gara. Uste dugu gertatutakoa sakon aztertu behar dela, bai, erantzukizunak ebatzi behar direla, baina zalantzak ditugu herri kontuen Euskal Epaitegia bide egokiena ote den horretarako. Ez dugu laukau politika hutsaletan partu hartu nahi. Paperak kudeatzen baino ez duen politikan. Haserreak simulatzen dituen politika. Lagun arteko sasi politika da zuena. Soldata eta domina kudeatzen baino ez duena. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Urkitza jauna. Eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, hoy debatimos la moción presentada por el Grupo Popular. Gaur Alderdi Popularraren mozioa eztabaidatzen dugu. Eskatzen da, eskaera bat egitea herri kontuen Euskal Epaitegiari zorra aztertzeko. 7 milioi euro dira, guztira. Lehenik eta behin, esan nahi dugu udal honek ez dituela barkatzen zorrak. Besterik gabe, udal honek kobratzen ditu zorrak. Eta kobratzen ez direnean, eta dagokion denbora pasatzen denean, preskribatzen dira zorrak, ez ditu barkatzen udal honek. Ulertzen dugu titularra gogorra izan daitekela, baina zaratatik harago, egia da eskaera hau ez ezagutzan dagoela oinarrituta, eta erakusten duela ez dela kontrolatzen nola funtzionatzen duen kudeaketa ekonomikoak. Partez parte. Printzipioz, fiskalizazioa bermatuta dago. Urtero, udal honek kontuak ematen dizkio herri kontuen Euskal Epaitegiari, baita Bizkaiko Foru Aldundiari ere, horiek direlako fiskalizazio organoak edo kontrol organoak, eta fiskalizatzen ditu udalak jarduketa guztiak, ez soilik hau, baizik eta guztiak. Ebazpen hau barne, hori egingo du, uztailetik aurrera, 24ko kontua onartzen denean, eta bide batez, Alderdi Popularrak aurka bozkatu du batzuetan. Beraz, hori bai da harrigarria guretzat, eta orain gardentasun eskatzen digute, batzuetan apur bat harrituta geratzen gara. Ez da ondare galera, ez hori ze. Ez da ondare galera bat, ezin da galdu, kobratu ezin dena. Zor hau legalki preskribatuta dago. Zer egin da, araudiak esartzen duena, kontabilitate saldoak garbitu dira, kontu publikoek errealitatea isla dezaten. Eta hori ez egitea, erantzunkizuna edukitza izango litzateke. Asola gabekeriaz jokatza izango litzateke. Hortaz, egin gabe dagoen kobrantza hori ornitu da urtero 1985-etik. Gaur egun arte. Hau da, 25 urte baino gehiago. Benetan jarraitu nahi duzue espediente guztiak kudeatzen? Peperen mozioak ematen du esaten duela, mantendu beharko genituzkeela kobratu ezin diren zorrak edo hori ulertu dugu. Besterik gabe, 7 milioi ezabatzeagatik. Ez, hori ez litzateke izango kudeaketa ona. Hori izango litzateke kontabilitate fikzioa. Gainera, 7,3 milioi hori dagozkie 25 urteko espediente guztiei. Eta aztertzen badugu, esan den bezala, guri 3.000 baino gutxiago ateratzen da urteko. Eta hori da, udal aurrekontuaren 0,25 gutxi gora bera. Bien bitartean, 0,89 asko biltzen da, eta bilketa egiten da modu zuzenean. Baina, modernizatzen dugu eta hobetzen dugu kudeak, eta noski garbiketa hau kontabilitatean, eraldaketa digitalaren prozesuaren parte da udal kudeaketan. Getxo bai, programaren bidez horrela, ezarriko dira teknologia berriak eta hobetzen ari gara bilketa, kontabilitatea eta gardentasuna ere bai. Horrez gain, hitzarmen bat daukagu Bizkaiko Foru Aldundiarekin, zehazki Foru Ogasunarekin, eta horretan lan egiten dugu egunero. Hori egiten dugu bilketa prozesuak hobetzea aldera.
Zer eskatzen du zehazki Alderdi Popularrak? Ba, mozio honek egitan ez du konponbiderik proposatzen. Besterik gabe eskatzen du fiskalizatu duena da herri kontuen Euskal Epaitegiak edo fiskalizatuko duena kontuak onartzean uztaietik aurrera. Eta horrez gain, teknikariei eta politikariei leporatze larriak egiten dizkie, frogarik aurkeztu gabe. Dramatismo askorekin gainera. Ondorio gisa, zorroztasun handiagoa eta zarata gutxiago. Herritarrek ez dituzte titularrak behar, baizik eta zorroztasuna mozioak ez du ezer ekartzen. Are gehiago, zalantzan jarri nahi du legezko jarduketa, gardena dena eta erantzun edo arduratsua dena. Eta finantzazio egonkortasuna bilatzen duena, seriotasunez kudeatzen jarraituko dugu. Naiz eta bien bitartean beste batzuei titularrak gustatzen zaizkien. Espero dugu aurten 24ko kontu orokorra aurkezten dugunean, gutxi gora bera uztailean, Alderdi Popularrak gutxienez behin alde bozkatzea modu polita delako erakusteko ez dutela soilik zarata egin nahi, baizik eta konpromisoa dutela errealitatearekin. Mila esker. Eskerrik asko. Andrea jauna. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko alkate anderea, kontakizun luzea egin dugu mozioan. Idatziz jaso nahi genuelako zer gertatu den irregulartasun honekin. Eta ez da Alderdi Popularrak salatzen duena, baizik eta diruzainaren txostenak adierazten duena, oso argia da. Irregulartasun argia egon da, ordainagirien kudeaketan. Alderdi Sozialistak esan du, mesfidantza sortu nahi dugula udal kudeaketan. 6.000 espediente utzi zaizkio kobratzeari, eta hori da kudeaketaren gabeziarik handiena. Eta mozioak esaten du, irregulartasun hauen aurrean, diruzainak azaldu dituenak, zinegotxe arduradunak postak bidali dizkie teknikariei eta erruakota dizkiote elkarri, ba, ondo legoke herri kontuen Euskal Epaitegi independentea etortzea eta fiskalizaziotik harago dekretuan zentratzea. Eta horrela, azter lezake bilketa ondo egin den edo ez dago beldurrik gauzak ondo egin badira. Esan den bezala, ez da beldurrik egon behar gobernu taldearen aldetik. Horrela, herri kontuen Euskal Epaitegiak txosten bat egin dezake. Eta esan dezake, gobernu taldeak esaten duena zuzena da, eta 27an bada, 27an izango da, badakigu geldo doazela. Baina ondo legoke, udaletik kanpoko norbaitek esatea, zuzena den edo ez. Iritzi politikoaz gain, noski. Zorrak barkatzea pentsa ezina da. Garrantzitsua da ordainagiriak kobratzea. Eta preskribatzen badoaz, ezeztatzen dituzte. Zergen agentziek egiten dutena da, saiestu preskripzio hori gertatzea, eta ezin bada kobratu aztertzen dute, ez dute itxaroten 7 milioi eurora heldu arte, bajan emateko udal kontabilitatetik, baina gaia ez da hobetu. Esaten duzu hobetzen dela, ikusi berri dugu aurrekontu likidazioa, eta 24ko likidazioan hartu duzu aurten, eta 8 milioi 400.000 euro daude. Gabezia bezala, noiz bilduko dituzue? Horrela jarraitzen badugu, 2 urte barru, barkatuko diezue dana, eta zer irudi ematen diegu herritarrei horrela. Inork ez ditu ordainagiriak ordainduko zuek barkatuko diezuelako. Agian aplikatibak ez du funtzionatzen urrengo urtean, eta ez estatuko dugu, eta egongo dira beste 8 milioi euro barkatuko ditugunak. Zer nolako irudi ematen diegu herritarrei? Guk besterik gabe, kanpo kontrola eskatzen dugu. Beldurrik ez baduzue, ez dakit zergatik dagoen arazoa, herri kontuen Euskal Epaitegiari jotzeko. Errealitate eskutatu nahi duzuela, eta ez baduzue nahi inork ez ikustea eta dana konpondu nahi badugu sinatutako dekretu batekin. Itxitzat eman nahi baduzue 7 milioi euroko galera? 6.000 ordainagiri kobratu gabe zuek sinatutako dekretu batean? Ba, bueno, zuek ikusi, guk uste dugu ez dela horrela egin behar. Zuek uste baduzue 7 milioi euroko galera makala dela, jauregiaren kontua makala dela eta itxitzat emango direla dekretu batengatik, edo burua lurpean sartzeagatik, ba, oker zaudete. Erantzukizunak argitu behar dira, bai kasu honetan, bai jauregiaren kasuan, eta bai beste kasu batzuetan, eta zuek uste baduzue, den egiten duzuela ondo eta ez duzuela nahi inork ez fiskalizatzea, ba beste batzuk etorri beharko dira fiskalizatzera. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Ez, beraz... Bai, ez? Bai.
Urkitza jauna. Yo me quería reafirmar. Bai, berretsi nahi nuen esandakoa. Ez diogu inori barkatzen bere zorra. Besterik gabe, jasarpena egiten dugu, bilketa bilatzen dugu, aldundiarekin lankidetzan ibiltzen gara, eta lan egiten dugu haiekin eraginkorragoak izan gaitezen. Modernizaziotik hurbil gaude, tresnak eraginkorragoak izan daitezen. Eta esketuko nizueke, ongi komunaren alde lan egiteko eta ekarpenak egiteko eskaera egiten dizuet. Horretan datzalako demokrazia, lankidetzan areitzea denon artean zerbait eraikitzeko. Egin ekarpenak, eman ideiak eta proposamenak, jarrera irekia dugu eta horiek jasotzeko prest gaude, mila esker. Eskerrik asko, beraz bozketara pasatuko ginateke. Mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularra, kontrakoak, PSE, Euskadiko Ezkerra, Eusko Alderdi Jeltzalea eta Elkarrekin Podemos, abstentzioak, EH Bildu. Honez beste bertan bera geratzen da mozioa. Eta 36 garren puntura pasatuko ginateke, orain bai, PP udal taldearen Erdi Aroko azokari buruzkoa. Zeinek Zorrialekerik aiona. Muchas gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko alkate anderea eta egun on guztioi. Algortako erdigunean Erdi Aroko azokaren hainbat edizio egin dira eta urtez urte, gero eta jarduera artisautza postu eta bizitari gehiago bildu izan dira. Asteburu osoa irauten zuen ekitaldi horretara milaka pertsona joaten ziren, eta hainbat jarduera egoten ziren. Hala nola, artisautza tradizionalaren salmenta, aurrentzako jolasak, gastronomia, ikuskizunak edo birsortze historikoak. Zoritzarrez, 2009 urtean, udal gobernuak Erdi Aroko azoka kentzea erabaki zuen, aurrekontuak doitzeko. Ordutik ez da berriro egin azoka gure udalerrian. Horrelako ekitaldiek gertuko udalerrietan eta inurbil ez daudenetan izan duten bilakaera ikusita, Popular udal taldeak uste du hori kentzea akats bat izan dela. Eta horregatik, gure udalerrian Erdi Aroko azoka berriro izatea eskatzen dugu. Horregatik guztiagatik Popular udal taldeak erabaki proposamen hau egiten du. Lehenengoa, Getxoko udalak berriz ere antolatu dezala Erdi Aroko azoka gure udalerrian. Bigarren eta azkena mozio honen berri ematea udalaren komunikabideetan. ¿Vas a defender? Defendatuko duzu? Bai. Bai, eskerrik asko. Aurreko mozioan ez bezala, mozio honetan, idatziaz da oso luzea, baina aurreko mozioan bezala zen, ikuste dut nahiko argia dela idazketa zentsuari dagokionez, eta uste dugu ez dela beharrezkoa asko gehiago esatea. Hala, Erdi Aroko azoka egiten zen erdigunean, Algortan eta Iraian egiten zen, edizio gutxi batzuen ostean eta ikusita arrakasta bai erabiltzaileei, bai erakusmaiei dagokienez, handitu zen espazioa. Toietxetik, San Nikolasetik, Basagoititik, Juan Bautista Zabalatik, Satistegitik edo Teiagorri eta Bihotzalai plazetatik pasatzean, nahikoa zen ikusteko tailerrak, erakusketak, armarriak edo salmenta puntuak. Asteburu osoa irauten zuen ekitaldiak. Eta 100 salmenta puntu baino gehiago eta tailer asko zeuden. Ikuskizunak zeuden, zetreria ikuskizunak egoten ziren, arkulariak, garai hartako ogibideen erakusketak, eta beste gauza asko. Zeinetan herritarrek aukera zeukaten produktu artisau asko erosteko. Erakusmaiak gure 3 lurralde historikoetako pertsonek antolatzen zituzten. Eta Espainiako beste probintzia batzuetako pertsonak eta atzerriko pertsonak etortzen ziren. Hala, Erdi Aroko merkatuak 50.000 pertsona baino gehiago erakartzen zituen. Kulturetxeak emandako zifren arabera. Eta 78.000 pertsona igaro ziren hemendik 2008 urtean. Horregatik, gaur egun nik uste dut garrantzitsua dela galdera hau egitea. Zein ekitaldi garatzen dira, Getxon hainbeste pertsona erakartzen dituztenak, oso gutxik. Erakartzen dituzte hainbeste pertsona. Hala eta guztiz ere, 2009 urtean, gobernu taldeak erabaki zuen Erdi Aroko azoka bertan bera uste aurrekontu kontuengatik edo behintzat, hori helarazi zuten bere garaian. Begibistakoa da, erabaki hau akats bat izan dela. Udal talde popularretik irmoki esan nahi dugu hori, ez soilik merkatua ospatzen ez delako, edo azoka ospatzen ez delako, baizik eta datuek erakusten dutelako horrelako ekitaldiek pertsona asko erakartzen dituztela, milaka pertsona.
kokapena gora behera edo udalerrien tamaina gora behera. Horregatik guztiagatik, udal gobernu taldeari eskatzen diogu aitortzeko bere akatsa. Neurriak arditzan akatsa zuzentzeko eta hortaz, bere utzikeri alde batera usteko eskatzen diogu bere kudeaketan. Horregatik guztiagatik, udal talde popularrak eskatzen du berriro ere abian jartzeko Erdi Aroko azoka. Eta spoiler egingo dugu, udal gobernu taldeak esango digu, beste jarduera antzeko batzuk egiten dituela, gauza asko egiten dituztela, eta zerrenda bat emango digute, eta egindako ekitaldien zerrenda emango digute. Egin direnak edo egingo direnak kontatuko digute. Hori da spoiler, baina horregatik guk eskatzen dugu, getxo berriro izan dadin erreferente bat artisautzaren munduan, ez soilik merkatu honekin, baizik eta eskatutako artisautza azokarekin ere bai. Eta Erdi Aroko azokan zentratuta gustatuko litzaiguke horrelako ekitaldi bat berriro edukitzea, aurrentzako jolasekin, erakusketekin, ikuskizunekin edo bestelako birsorkuntza historikoekin. Horrela, jarduera ekonomikoa sortuko da eta bizitza edo giroa areagotuko dira udalerrian. Horregatik aurkeztu dugu mozio hau eta eskatuko dizuegu mesedez alde bozkatzeko. Mila esker. Eskerrik asko. Benito jauna. Sí, gracias. Bueno, en su momento apoyamos la moción del mercado artesanal. Bueno, bere gaian, merkatuaren mozioa, babestu genuen, ekimen ona iruditzen zitzaigulako, baina kasu honetan ez dugu babestuko. Izan ere uler dezaket alderdi popularrak honekin, helburu gisa izatea, auzoen animazioa hobetzea, zenbait aktibitaterekin, ezta? Baina horrek ez du esan nahi udalerri modura, edonolako agenda bat plantea dezakegunik, testuingururik gabe, errotzerik gabe, justifikaziorik gabe, eta ziurrenik gainera tokiko ekonomian eragina izango luke. Horrek eskatzen gaitu eta horren beste zalantza sortzen dizkigu. Proposamen honi nire ustez zenbait galdera gehitu behar zaizkio, zergatik uste dugun ez dela egokia gure udalerrirako, ez da lehenik eta behin zertarako Erdi Aroko azoka bat, eta zergatik getxon, ez da? Gure udalerriaren historia ez dugu gutxietzi nahi, baina getxo ez dago hemen Erdi Aroko tradizioa izateagatik, ez da? Balmaseda, Orduña eta beste udalerri batzuetan badute tradizio Erdi Aroko azokak egiten dituzte eta badute testuinguru hori, Portugaleteren kasua ere hori da. Erdi Aroko azoka bat antolatzen dute, baina ez da Erdi Aroko, hiribildu bat. Lehen, Erdi Aroan, Portu Zaharraren eta Andramariren inguruan poblazio txikiak genituen, baina punto, beraz hemen testuingurua justifikazioa behar dugu. Urrengo galdera, nola antolatzen da hau? Azken finean, merkatu gehienak enpresa pribatuen bitartez egiten dira. Animazioak hartzen dute eta askotan nolabaiteko rekreazio distorsionatua eskaintzen dute errealitatearena, ez da? Hau da, espektakulo komertzializatu bat eskaintzen da, eta kasu batzuetan gainazalekoa bakarrik erakusten da, eta batzuetan bizio idealizatu sinematografiko bat eskaintzen da, eta horrek ez du zerikusirik realitate historikoarekin, eta are gutxiago getxok urte haietan zuen errealitatearekin. Azkenengo galdera egin beharko genukena, eta lehen esan bezala behar bada garrantzitsuena da. Zertarako egiten dugu hau izan ere, kaleak postu ez betetzea zaratago jendea bertatik paseatzeko eta gozatzeko eta zerbait erosteko ez dugu bestelako onurarik aurkitzen. Hau da, bezalako merkatuek normalean ez dute izaten inongo binkulaziorik tokiko merkataritzarekin. Hala, hainbat eta hainbat elkartek ez lukete nahiko Erdi Aroko azoka bat izatea getxorentzako, zergatik honek ez duelako merkataritza sarearekin loturarik izaten. Uste dugu beraz, ekimen interesgarriagoak bultza daitezkela, baina kasu honetan ez zaigu iruditzen ekimen hau interesgarria denik. Ez duelako parte hartuko udalerriko merkataritza eta ekonomizareak,
local y, por supuesto, Uste dugu tokiko merkataritzan eta ekonomian ez lukela eragin handirik izango eta gainera testuingurua bera kontutan hartzen badugu, testuingurua berak ez du mesedetzen. Eskerrik asko. González jauna. Gracias, señora alcaldesa. Alkate Andrea, eskerrik asko. Talde Popularrak bere mozioan esaten du udalerrira ekarri behar direla Erdi Aroko azokak. Jada, hainbat udalerritan egiten dira. Gure inguruan, Beherango, Portugalete, Barakaldo, Bilbo. Normalean, asteburuetan eta uda inguruan. Nire taldetik uste dugu arlo desberdinetatik jada, kirol eta kultur eskaintza nahikoa dugula gure kaleetan presentzia duena, eta gainera uste dugu bezalako azoke kulturari ez diotela ekarpen gehigarririk egiten. Agerikoa den bezala ze, ekitaldi hauek enpresa pribatu batek antolatzen ditu eta horre gainera gastu bat dauka garbitasunerako, segurtasunerako eta udal kutsetatik ordaindu behar da. Beraz, gure inguruko negozioen sustapenean ez da interesgarria. Gu jarraituko dugu gure tokiko merkataritza eta ostalaritza babesten bestelako ekitaldiakin, programekin eta jarduerekin. Udal arlo desberdinetatik egin izan dugun bezala, ze horregatik mozioaren kontra bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Barañano jauna. Egunon. Erdi Aroko merkatua izan genuen Getxon eta PPek berreskuratu nahi du. Ze helburuarekin? Ze lotura du merkatu horrek Getxoko historiarekin? Erdi Aroko merkatuen kontua negozio hutsa bihurtu da. Enpresa gutxi batzuk antolatzen dute merkatua eremu publikoan. Eta gainera, diruak kobratzen diote bai udalari antolaketagatik, bai eroslei bertan postuak jartzeagatik. Baina zer ekartzen du Erdi Aroko merkatuak? Ikuskizun gutxi batzuk eta salmentak. Kanpotik etorritako saltzaileak Getxora datoz. Gure dendariek saltzen dituzten produktu bezalakoak saltzera eta gainera garestiago. Ikuspuntu horretatik ez du ematen Erdi Aroko merkatuak onurak ekarriko dizkienik Getxoko dendariei. Egia da, honelako merkatu batzuk errotuta daudela eta arrakastatsuak suertatu direla, Balmaseran adibidez. Baina kasu horretan, horrelako merkatuak errotuta daude herrian, eta hori ez da Getxonen kasua. Eta antxineko merkatua egitekotan, zergaitik Erdi Arokoa, zergaitik kopiatu beste herri batzuetan egiten dena. Zein Erdi Aroa? Goi Erdi Aroa ala beko Erdi Aroa? Banderizoen arteko liskarra gogoratuko ditugu ala gaztelan egiten ziren sarraskiak. Historian, atzera begiratzekotan, zergaitik ez 18. mendea edo 17. Zergaitik ez Agarrigorriagako gatazkaren denborak gurera ekarri, edo baleistarien garaiak gurera ekarri, edo Ramiro Pinillak irudikatu zuen Getxoko 12 familien mundua hura Txiki Baskardo eta bere zenideekin. Bukatzeko, ez da gure lehentasuna Erdi Aroko merkatu bat bultzatzea, enpresa pribatu batzuk babesteko, baina agian gure historiaren pasarte batzuk islatzen duten ekintzak bultzatzea ez legoke txarto, baina hori beste kontu bat da. Eskerrik asko. Uriarte Andrea. Eskerrik asko alkate Andrea, egun ondan hori. Gonzalo, advertirte que la alerta de spoiler... Gonzalo, spoilerraztu zuzuk egin. Elkarrekin Podemosek eta EH Bilduk egin dute. Badirudi, guztio batera prestatu dugula mozioaren defentsa guztia. Gaur Alderdi Popularrak Erdi Aroko merkatua berreskuratzeko proposamena dakarsku. Eusko Alderdi Jeltzaleak oso argi dauka kulturaren garrantzia. Horregaitik, orain arte egindako inbertsioa ekipamentu kulturaletan eta etortzeko dagozanak, eta inbertsio horrei gehitu kulturaren sustapenerako 2025ko urterako plenonek onartutako beste 15 milioiak. Desde nuestro grupo entendemos la importancia de... Gure taldetik kultura sustatu behar da eta ekonomia dinamizatu gure udalerrian, baina uste dugu hau bezalako ekitaldiak egitea ez dela lehentasuna eta ez diela Getxoko beharrizanei erantzuten. Horregatik gure postura defendatuko dugu eta kontra agertuko gara mozionengatik. Arrazoi hauengat. Lehenengoa,
Gure kultura eredu estrategikoakaz ez dau bat egiten. Getxoko kultur politika gure identitate lokala sendotzen eta gure komunitatearen aniztasuna islatzen daben ekintzak sustatzean oinarritzen datza. Gaur egun, gure kultura agenda tokiko artistak eta sortzailea bultzatzera sustatzen dago. Kultura jasangarri eta erro sendo batekin sustatzeko. Un mercado medieval, que sería... Erdiaroko merkatu hau enpresa pribatu batek kudeatuko luke eta udalerritik kanpoko saltzaileak ekarriko lituzke eta horrek ez du bat egiten helburu honekin. Tokiko kultura indartzearen ordez, esperientzia generiko bat eskainiko litzateke beste dozein tokitan aplika daitekena eta hori egiten da esate baterako, mozioan esaten den bezalaxe, beste leku batzuetan, baina Getxon ez da balere diferentzialik gehitzen. Ez dut ikusi idatzi historikoetan edo Euskadiko historiari buruzko idatzietan, horrelakorik deskribatzen denik. Bigarrena, ez dugu que tenga impacto positivo sobre el comercio local. Bigarrena, ez du eraginik tokiko merkatari. Ekien eragin negatiboa ere kontuan hartu behar dugu. Merkatu honek irango dauzan egunetan kontsumitzaileen arreta behin-behineko saltokitara bideratuko da. Gure udalerriko saltokiek jasaten daben lehia areagotuz. Y aquí lo digo con experiencia propia y conocimiento de causa de un... Eta badakit, hau esate baterako ni postu bat izan nuen nire lantokiaren aurrean. Eta Erdiaroko azokan bakarrik roskillen anisa baino ez nuen usaintzen. Eta ez zuten lan egiten eta saldu ez da ere. Los comerciantes de Getxo han pasado... Getxoko merkatariak pasatu dira momentu zaietatik azken urteotan eta administrazioaren babesa behar dute beraien jarduna indartzeko. Eta ez behin-behineko egituren aurka lehiatzeko eta gainera ez dute fiskalki inongo laguntzarik ematen udalerriari. Hau da, Alderdi Popularrak eskatzen digu lehiak hartzea tokiko merkataritzari. Hori bai bada merkataritza babestea, ekimen galanta. Sostenibilidad. Hirugarrena jasangarritasuna eta udalerriaren karga gaita. Getxok ekitaldi kulturalen egitarau zabala eta finkatua dauka. Merkatua hogeituz gero, udalerriko azpiegitura eta baliabideek karga handiagoa jasaten dabe. Hondakin gehiago sortuz eta ingurumen inpaktua areagotuz. Apostamos por un Getxo sostenible. Getxo jasangarria nahi dugu eta bertan ekimen kultural eta ekonomikoek ingurua errespetatu beharko dute eta arduraz kudeatu beharko dira. Zentzu horretan edozein ekitaldi berri ebaluatu beharko da eraginaren eta balio erantziaren arabera. Merkatu honek bere izaeragatik, itinerantea denez eta kanpokoa denez, ez du irizpide hauekin bat egiten. Proposamen hau baztertzeak ez dau esan nahi kultura eta ekonomia sustapenaren aurka gagozanik. Guztiz kontrakoa. Uste dugu, badagozala gure udalerrientzat mesederegarriagoak eta jasangarriagoak izan daitekezan ekimenak. Arrazoi horregaitik gure salmenta ordenantza egokitzen gagoz. Tokiko produktuak eta euskal tradizioagaz eta gastronomia barritzailea sustatu lekiesan merkatuak albideretzako asmotan. Hortaz, aipatutako guztiak kontuan hartuta gure taldeak PPek aurkeztutako mozioaren aurka egingo dau. Getxoko merkataritza indartzea, udalerriaren iraunkortasuna zaintza eta benetan gure komunitateari, Getxori, balioa emotean deutzo, kultura eskaintza bat garratzea gure lehentasunak izan behar direlako. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Zurria lekerik gaimuna. Adelante. Eskerrik asko, alkate Andrea, ondo. Bueno, hainbat galdera egin dizkigute eta afirmazio batzuk eman dira, baina gu ez gaude ez datoz bat hoiekin. Lehenik eta behin. 2009ko udal gobernuak kendu egin zuen merkatu hau, arrakastatxo izan zena bere garaian, aurrekontua doitu behar zelako. Ekitaldi edo ekintza honen aurrekontuak, kulturaretoaren arabera, 68.000 eurokoa zen. Zergatik egin nahi dugu hau? Oso erraza da. Batzuetan, gauzak funtzionatu izan badute, probabilitatea dago berriro ere funtzionatzeko, eta zergatik egin nahi dugu hau oso erraza da. Nik neuk, nire familiarekin, Berangora joan izan naiz. Berangoko Erdiaroko azokara.
Berangon aurkitu izan duguna, udal postu edo merkataritza postuen arabera, horrez gan, zer zen, Getxostarra. Getxostarra joaten zirelako Berangora, beraz. Tokiko merkataritza hau, galduko dugun hau, Getxoko pertsona hoiek Berangora joaten ziren, Erdiaroko azokaz gozatzera. Eta bere garaian hemen arrakastatxo izan zen, eta ez du gulertzen zergatik ez duen arrakasta izango beste toki batean. Berriro ere tokiko merkataritza ari gara. Bai, ondo. Apreziazio hau Alderdi Popularrak ez zuen egin, baizik eta kultura zinegotziak. Koldo Iturbek. Irakurriko dut. Beste aspektu positibo bat. Beste alderdi positibo bat. Udalerriko beste komertzio batzuen parte hartzea positiboa izan da, establezimendu parte hartu dutelako, ala mesede egin diote beste helburu bat, lortzeari, Erdiaroko merkatuaren kasuan. Tokiko merkataritza berrindartzeko kolaboratu dute. Eta hau esan zuen EAJaren udal gobernuak 2008an Erdiaroko azokaren kontura. Hombre, grazia egin dit. Izan ere, garbiketa zerbitzuaren kin ere kontutan hartu behar dugu. Ez badugu ezer egiten garbiketa zerbitzuko langilek lan gutxiago egingo dute. Gure helburua da turismofobia daukan jendeare badago, baina gure kasuan ez daukagu inongo arazorik, Bizkaiko gainerako udalerrietako jendea onatorriko bada. Ez daukagu inongo arazorik gure ekitaldietara hurbiltzen badira, funtzionatzen dutelako ekitaldi horiek. Funtzionatu izan dutelako udalerrian bertan eta orain funtzionatzen dutelako benguruko udalerrietan, eta hori azken finean gure ustez positiboa da. Positiboa da merkataritzarako. Deitoratzen dugu negazio hau udalerriari bizi gehiago eman behar zaiolako, Algorta zentroari baita ere, izan ere jarduera hau printzipioz hainbat asistente zituen, eta berriro diogu, Getxon egiten diren ze gauzak erakartzen du hainbeste herritar. Beraz, deitoratzen dugu erabaki hau izatea. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Ez? Bai, Uriarte Andrea. Bueno, pues como he dicho antes, lehen esan dudan bezala jasangarritasuna, sostenibilidad. Más no es mejor. Gehiago egitea ez da hobeto egitea. Kontutan izan behar dugu udalerri bakoitzaren karga gaitasuna. Gu gara udalerri batzuk gauzak ondo kudeatu nahi ditugunak. Eta hori egiteak dakar baita ere, kontutan hartzea, beti inguru berdinak ez direla izan behar, ekitaldi berberak jasatzen dituztenak, bizilagun berberak, beraz dena ondo baloratzen da, datuekin, bizitari gehiago izateak ez esan nahi hobea denik, CO2 itzurpenak, hondakinen sorrera eta bar ditugu. Hau da, datu monetarizatuak ditugu eta zuzenak, baina gehiago egiteak ez esan nahi hobeto egiten denik. Eta hau, turismoko zinegotzi modura diot, gehiago egitea ez da hobeto egitea. Eskerrik asko. Mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularra, kontrakoak, Elkarrekin Podemos, EH Bildu, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Ez da onartzen mozioa eta honez beste 37. puntura pasatuko ginateke, Popular Udal Taldearen mozioa, areetako obren eraginpeko bizilagunei eta saltokiei tasak murrizteari buruzkoa. Andrea jauna. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea. Areetan obrak egiten ari dira 2024ko iraietik. Orduan López Oses kaleko bidegorria egiteko obrak egiten hasi ziren eta ondoren Kale Nagusiko eta Maximo Agirre kaleko obrekin hasi ziren. Iraupena 6 hilabetekoa izan zen. Gutxi gora bera. Hau da 2024ko iraietik 2025ko ekainera arte gure herriko kale hoietan eta inguruetan etengabe egin dituzte obrak. Horren beste, zirkulazioa debekatu zen eta parkalekoa gutxitu ziren, obrak egite errasteko eta autobusak igaro ahal izateko.
Aurreko guztiarekin Aretan eta Santa Anan aparkatzeko 100 leku kendu ziren, bizilagun askok 50 euroko kuota ordaindu zuten, eta herrian geratzen diren saltoki gutxien jarduera zaildu egin zen, zerga asko ordaindu eta gero. Horregatik ustez hilabete asko igaro dira eta enbarazu ugari sortu dira. Beraz, bi zona horietako txartelaren zenbateko itzuli edo murriztu bar zaie bizilagunei. Terrazen tasa murriztu edo itzuli behar da eta obren eraginpeko zonetako saltokien eta ostalarien zaborren tasa ere gutxitu egin behar da. Modu horretan, obrek sortutako arazoak konpentsatzeko ziurrenik saltokien salmentetan eragin baitute. Horregatik guztiagatik gure udaltaldeak honako erabaki proposamen aurkeztu du. Getxoko udalak neurriak ezar ditzala bizilagunei AZ txartelaren tasak itzultzeko edo konpentsatzeko eta aipatutako obren eraginpeko saltokitako terrazen eta zaborren tasak ere bai. Eta bigarrena, mozio honen berri ematea udalaren komunikabidei. Bueno, askotan eztabaidatu izan dugu, obrak beharrezkoak diren, ez diren, eta eztabaidatu dezakegu baita ere, bueno, zenba gauza egin daitezkeen, honen alternatiba modura, ez da aparkalekuak enduta, eta bar. Tarteka egin daiteke baita ere, ez da tramoka egin daiteke espazio publikoaz gozatzeko. Benetako akaparazioa egin da kaleetan, eta 2024ko iraietik egin da, eta esan den bezala ze, akaparazio honek dakar hainbat partzela desagerraraztea. Eta gainera, hilabete hauetan zehar, obrak hasi direnean, beste obra batzuk egin dira, alkantarillatuarenak, bestelako gehigarriak. Esan bezala, obrek 6 hilabete iraungo dituzte, eta gero bizilaguneko eta txartela ordaintzen dute, inguru horretan aparkatzeko, eta ikusi dugu ia urtearen erdian, ia aparkaleku kopura erdira murriztu dela horren bestez, eta horren kasuan, ordenantza fiskalak berak, tasa hau arautzen duenak, 9 artikuluan dio, subjektu pasibari egotzi ezin dakizkion kontuengatik espazio publikoaren aprobetxamendua garatzen ezpada, bueltatu beharko dela dagokion zenbatekoa. Beraz, araututa dago bere erabili ezin bada, tasa bat ordaintzen ari zarenean, hori bueltan jasotzeko eskubidea duzula. Eta hori araututa dago. Gainerako saltokien kasurako eta zer eskatzen dugu? Espaloiak oso mugatuta daude, eta eskatzen dugu horretarako, batez ere, zaborren tasaren kasuan, murrizteko, ez da? Esan bezala, hau, jabari publikoaren aplikazioan ere araututa dago. Ez diegu ordainarazi behar, disfrutatu ezin duten zerbaitetarako. Eta osoko bilkura honetan esate baterako tasan kontu hau honetzi zen, eta ez dugun ulertzen da, disfrutatzen ez baduzun zerbitzu horretaz, ordaindu behar izate edo bueltan ez ematea, eta horregatik ekarri dugu gaurkoan hau. Eskerrik asko. Benito jauna. La calle Mayor. Y desde entonces no hemos cambiado de... Ez dugu iritzia aldatu izan, uste dugu mozio hau populismo fiskalaren klasikoa dela eta errepikatzen dela, ez da, Alderdi Popularraren partetik tasa jaisteko eskatzen duzue, eta jakinja ere, zuen proposamenean konplexutasun asko daudela, eta horregatik ezinezkoa dela aplikatzea. Zatika joango gara lehenik eta behin. Alderdi Popularrari esan nahi diot, ez dela polita, obretan dagoen kale bakarrarentzat egitea proposamena, eta udalerriaren gainerakoa, edo beste auzo batzuetan, horietan ez dira obrarik egiten ala.
Arazo berberekin gainera, beraz, mozioan eskatzea beherapen fiskal hau egitea kale baterako eta ez udalerri guztirako, hor ikusten dugu zein den mozio honen benetako proposamena, elektorala baino ez delako. Bigarrenik egia da, obrak inkordio bat izaten direla hurbil bizi direnentzako. Horretan bat gatoz, baina hortik hau planteatzera administrazio terrible honen kontura hemen dago, herritarrak fastidiatzen, horrela planteatzea, nik esango nuke hori argumentu bat baino Alderdi Popularraren argumentario propio badela. Zalantzak sortzen dizkigun zerbait dago. Alderdi Popularrak zailtasun berberak agertuko ditu mesedetako parkina handitzeko obrak hasten direnean laster argituko ditugu zalantzak, baina nik egia esan ez dut uste berdin planteatuko dutenik. Kale nagusiko obrak molestia bat dira bai, guztiak bezalaxe, baina iragankorra da, hori horrela da, eta gainera obra hauek azken finean kalea hobetzeko dira. Eta nire udaltaldetik aipatu izan dugu, hoien azken diseinuan ez gaudela, ez gatozela bat, uste dugu hobeto egin zitekeela. Bidegorri azken finean espaloira itxatxita doa eta ez kaltzadara, eta kaltzada hori trafikoari itxita egongo balitz, bizikletek ere erabilalko lukete, hau da azken finean azken diseinu hori hobeto egin zitekeen, baina hori gora bera argi dago azken emaitza hobea izango dela oraingoa baino. Espaloiak zabalagoak izango dira, eta ostalaritzako tokiek eta saltokiek espazio gehiago izango dute aurrean. Berriro diot, zailtasun praktiko handiak daude hau bezalako neurri bat aplikatzeko. Jendea dago, afektatuta eta hoiek ez dira kale honetan bizi. Eta hala eta guztiz ere, obren afekzioa bizi dute. Eta honek ez die berdin eragiten den da guztiei. Horrez gain, hau ordenantzan reflejatu beharko litzateke behar bada. Bai eskatzen dutena da, merkataritza elkarteek da, eta ados gaude honekin, obretarako momenturik onenak aukeratu behar direla. Eragina murrizteko esate baterako, obrak goi denboraldietan ez egitea gabonetan esate baterako, bai ados gaude horrelako kontuekin, eta horrez gain, batzartu gaitezke bizilagunekin eta saltzaileekin ikusteko ze beste neurri egon daitezkeen, baina mozio batekin zer gainbeherapen bat eskatzea barita magikoa izango balitz bezala, ez gara populismo fiskal horretan sartuko. Beraz, uste dugu ondo dagoela neurri batzuk hartzea, merkatariekin batera hartzea, bizilagunekin batera, baina neurri hau zehazki ez dugu babestuko eta kontra bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Gonzalo jauna. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea. Alderdi Popularrak ekarritako mozioa 2022ko abenduan eztabaidatu genuenaren oso antzekoa da, kale nagusiaren kasurako garai hartan, eta beraz irudimen gehiago izan zenuketen, tasen beherapen bat proposatu ahal izan duzu azken urteotan, eta ez dakigu oso ondo, baina badirudi obrak kaltegarriak direla bizilagunentzat bakarrik kale nagusian direnean. Gogora ezazue aurreko mozioa desetzi egin zuela osoko bilkura osoak. Eta horrekin jakin dezakegu zein izango den gure posizionamendu oraingo honetan ere.
2022an bezala logikoa denez gu jakitun gara obra handien kasuan eragina duela bizilagunen egunerokotasunean eta merkataritzaren jardunean. Baina eragin positiboa ere izango dute obra hoiek behin bukatutakoan. Kale Nagusiaren kasua da. Toki asko hobeto egongo delako oinezkoentzat, espazio publiko hobetuko delako eta espazio hori gainera mesedegarriago izango delako ekonomia eta merkataritza jardunerako. Eta hau ez diogu suposizio modura. Balorazio ona egin baita Kale Nagusiaren peatonalizazioak izandako eraginan, esate baterako, azken 2 urteotan neurtu egin dugu eragina eta balorazioa. Beraz, positiboa izango da bizilagunentzat eta santokientzat, mugikortasunen aldetik zein irisgarritasunaren aldetik. Izan ere, kanalizazioak aldatzen ari gara, kale azpitik doazenak herritarrei zerbitzu hobea eskaintzeko. Bere garaian esan genuen bezalase udal administrazioaren lana da gure sektore komertzial eta hostelerorik hurbil egotea. Tokiko kontsumoa bultzatuz. Getxo bono, getxo aktibatu eta horrelako ekitaldien bitartez. Zentzu horretan baita kontutan izan behar dugu Kale Nagusirako garatutako proiektua daukagula eta horrek azken finean inguru abegikorragoa sortuko du merkataritzarako eta ostalaritzarako. Eta bien bitartean, obre kaltetutako toki horietan zerbitzua eskaintzen jarraitzen dugu. Beraz, logikoa da, kaltetutakoak ere egotea, eta bakarrik eskatzen aldiegu, ordenantzen tasa ordaintzea, kaltetuta egon daitezke negozioei hoiei dirua bueltatzeko hori ordenantzan jasota dago, baina uste dugu enfokea ekonomi sustapena izan behar dela. Eta epe luzera proiektu garrantzitsuetan isla izan hoiek sortzen badituzte eremu abegikorragoak eta sektore guztiei eragiten die horrek. Hala gizartearen, ekonomiaren eta ingurumenaren jasangarritasuna bermatzen da. Eta uste dugu Kale Nagusiaren peatonalizazioak hain zuzen ere horretan laguntzen duela. Eta horregatik mozioaren kontra bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Bildutik, Rodríguez jauna. Bai, esan da, Alderdi Popularren mozioa ezaguna dela, eta zorionez, getxo, Kale Nagusia eta Areta baino handiagoa da, eta obrak egin dira hainbat lekutan. Hori ez dut aintzat hartzen Alderdi Popularra, baina baita ere esan dela, pixkat zertarako egiten diren obrak. Batzuk obra batzuekin ados egon gaitezkala ez, baina suposatzen da obrak ingurua hobetzeko egiten direla. Eta ingurua hobetze horretan, hiritar guztio dauzkagu eskubideak eta baita ere bete beharrak, ez gara isolatua bizitzen. Bizi gara komunitate batean, eta komunitate horretan bizi garen heinean batzutan tokatzen zaigu eragozpen batzu pairatzea. Ez soilik Aretan bizidan jendeari, baizik eta guztioi tokatzen zaigu hori. Bakoitza dauzka bere eragozpenak, eta eragozpenak izaten dira askotan ere ez soilik objektiboak, baizik eta subjektiboak ere bai. Zeuen logika aplikatuz, pentsatu genezake baita ere, hiritarrei tasa jaisten dizkiegu, baina obren ere ginez, beraien jabegoa baloreaz igotzen baldin bada, ondoren igoko dizkiegu tasak. Hala bai, ze hori da logika berdin aplikatu, Logika bera aplikatu. Hori da, aintzat hartu behar den lehenengo kontua. Baina gero, hemen trampak egiten dira. Zer txartela edo ota txartela aipatzen da. Ota txartelak ez du bermatzen aparkatzeko tokia. Aparkatzeko tokia eskubidea ematen dizu. Inguru zehatz batean. Eta inguru konkretu hori, kasu honetan bigarren ingurua, ez da obretan bere osotasunean. Inguru horretako 2 kale daude horretan. Badago beste toki bat aparkatzeko. Beraz, ota txartelak bere horretan mantentzen da. Zergaitik gutxitu orduan? Zergaitik gutxitu? Nik eskatuko dut baitaren ere zergen gutxipena ota justo nire kale mugara heltzen delako eta jende guztia aparkatzen duelako nire kalean? Orduan nik ere eskatzeko eskubidea daukat. Bestetik, zarama tasa, nik suposatzen du, jendeak zarama egiten segitzen duela, beretzean, nahiz eta eragozpena jaso, zaratak eta dena delakoa, segitzen dute bertan bazkaltzen, segitzen dute bertan bizitzen, eta segitzen dute zarama sortzen, eta zarama hori ez dute gordetzen etxean. Udala etorriko zaie, jasotzen du zarama, beraz, zarama tasak, zarama zerbitzua, ematen da bere osotasunean, zergaitik gutxitu orduan tasa. Eragozpena duelako, eta baina soilik Aretan, berri esaten dugu. Tabernen kontua, terrazen kontua oso desberdina da, pero es muy claro, ¿no? Oso argia da. Mozio honek interes demagogikoa daukata oso argia da.
Eta islariak berak aitortzen du terrasentzat eskatzen duena eginda dagoela da. Izan ere, eskatzen du ez kobratzeko terrazatasarik. Hala, terrasen tasen ordenantzak 16. artikuluan esaten du prekarioan eskatzen dela eta udalak premiengatik eska diezaiekela kentzeko terraza, baina badago zergen ordenantza bat terrazak arautzen dituena Alderdi Popularreko bozeramaileak esan duen bezala, eta lehenengo artikuluan 3. puntuan esaten da honakoa hitzez hitz gaztelaneaz. Aprovechamiento del dominio público no se preste, tiene que reducir la terraza o la quitarla, o no se desarrolle, procederá a la devolución del importe correspondiente. Entonces, ¿qué sentido tiene pedir? Beraz, nola eska daiteke eginda dagoena? Baliabideak ematea hau egiteko, gaituta dago bidea hori egiteko, ordenantzek jasotzen dute hori da, zertarako eskatzen dugu. Eskatzen dugu demagogia egiteko, esateko oso haserre gaudela, eta esateko dana dagoela oso ondo beti, edo batzuetan dagoela oso txarto edo oso ondo, baina utzi gauzak dauden bezala. Hori da Alderdi Popularra, titularrak zarata eta gutxi gehiago. Benetako ordua heltzen denean, isil-isilik aurrekontuak babestera. Auzo guztiak gaizki badago, urrengo aurrekontuetan aldatu. Aurrekontuak onartzen dituzue 23an, 24an egoera txarra da, baina jarraitzen duzue babesa ematen, eta gero mozioak egiten dituzue. Hauze da oso demagogia merkea. Horrela, eskatzea demagogia merkea egitea besterik ez da. Eskerrik asko. Andrea jauna. Parkatu, bai. Nire txanda. Ozio Andrea. Bai, mesedez. Eskerrik asko, bai nire txanda da? Bai. Vale. Bueno, antes que nada... Lehenik eta behin, gogorarazi nahi dizuegu aipatutako obrak, aurkeztutako mozioan aipatutako obrek erantzuten dietela proiektu desberdinei. Proiektu bat egingo da, espazio publikoa, mugikortasuna eta bizikalitatea hobetzeko egoilearrentzat udalerriaren gune zehatz batzuetan. Santana eta Areta dira gune horiek zehazki. Proiektu hori planifikatuta dago, adostuta dago, auzokideekin, saltzaiekin, ostalariekin, eta gainera proiektua onartuta dago osoko bilkura honetan. Ez da improvisatutako jarduketa bat, baizik eta faseka egituratutako jarduketa. Eragozpenak ahalik eta gehien murrizteko izan ere. Eduardo Kosteren urbanizazioa egin zen eta hori aurretiaz egikaritu zen. Eta zuzen ere horretarako egin zen. Aparkalekuaren eraginak murrizteko horiek aurre ikusita zeudelako obren garairako eta Maximo Agirre kaleko obren garairako. Dakizuen bezala edo jakingo duzuen bezala, Eduardo Kosteren urbanizazioan aparkalekuak areagotuko dira. Jakin badakigu, obra guztiek eragozpenak sortzen dituztela eta horregatik, hain zuzen ere, neurriak hartu dira eragozpenak murrizte aldera. Informazio zuzen eman zaie, auzokideei trafiko aukerak eman ditugu, ibilgailu pribatuarekin eta garraiobide publikoarekin zamalanetarako gune berriak, ostalaritzari eta saltzaileei errasteko lana. Horrez gain, informazio etxolak jarri dira obra nagusi bietan, zeinetan teknikariek arreta ematen dieten herritarrei eta datu bezala, Bizpahiru hilabete hauetan, bai kale nagusian, bai Santa Anan, herritarrak hurbildu dira. Informazioa eskatu dute eta pertsona askok galdetu digute, galderak egin dizkigute, zalantzak planteatu dizkigute, iradokizunak eta ekarpenak egin dizkigute, baina bitxia da. Etxola horietatik pasatu direnek ez dute zuek planteatutakoa esan, inork ez du hori planteatu. Eta are gehiago esan den bezala, hauz ez da lehenengo aldia, Alderdi Popularrako aurkezten duela horrelako mozio bat. Eta duela urtebete baino gutxiago, urtebete eta erdi uste dut, Ogasun zinegotziak azaldu zien, gure ordenantzak jasotzen duela jada aukera, terrasen tasa doitzeko baldin eta obrek eragiten badiete okupatutako azalerei. Prozedura hori automatikoa da, eskatzen bada, automatikoki ematen da. Ez da beharrezkoa moziorik aurkeztea horretarako. Eta hondakina jasotzeko tasari dagokionez azaldu zen zerbitzua ematen denean, eta ematen ari da, gune hauetan, badakit zerbitzua eman dela normaltasun osoz, ordaindu behar da. Araudiak esartzen duen bezala, foru araudiak eta gauza bera, eta orain kasuan, ibilgailuak aparkatzen dira, agian ez obrek ukitutako eremuetan, baina bai, inguruko beste leku batzuetan bera, zerbitzua aktibo dago eta horregatik jarraitu behar dako beratzen. Zer akusten du mozio honek?
Ez diola errealitateari erantzuten, eta ez da objektibotasunean oinarritzen. Bozgorailu politiko bezala erabiltzen da, eta ez tresna bat bezala konponbide serioak eta errealistak planteatzeko. Horregatik hain zuzen ere aurka bozkatuko dugu. Beti bezala, jarraitzen dugu konpromisoa edukitzen obren segimenduarekin, eta konpromisoa daukagu arreta ematearekin ukitutakoei. Gure lehentasuna da bermatzea jarduketak ahalik eta eraginik txikienarekin garatzen direla, eta arazoak daudenean, konponbideak bilatzen direla, eta ez titularrak. Mila esker. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Gracias, señora alcaldesa. Yo creo que Alkate Andrea, eskerrik asko. Beste alderdiei esaie gustatzen guk horrelako proposamenak egitea, eta guk esandakoa esaie gustatzen. Ikusten dut gure sare sozialen jarduera ikusten dutela, eta pozgarria da ikustea molestatzen direla. Ondo egiten dugunaren adibidea delako. Osoko bilkura hau, herritarrengandik urrun dagoela erakusten du gaurko jarduerak. Ez dakit egon zaren, baina egon bazara, etxolak egoten dira itzi eta teknikariak ez daudelako bertan. Beraz, joan gaitezke orain ikusteko ez daudela teknikariak, baina adibide hori argia da. Esatea ezetz, edo ukatzea, obrek eragozpenak sortuko dituztela, 6 hilabeteko iraupena izango dute obrek. 22an, Zorrialekerika kideak mozio bat aurkeztu zuen, tarifak murrizteko obren iraupena kontuan hartuta. Ez da horrelako obrarik egon udalerrian, 6 hilabeteko iraupena izango dute obrek, eta ukatzea 6 hilabeteko obrek eragina izango dutela, harrigarria da. Tauko aretako erabiltzaile eragingo diete obrek. Zerkako batzuk kendu dira langileen ibilgailuak aparkatzeko edo autobusa pasatzeko. Esatea tao txartela duten herritarrei ez diela eragiten harrigarria da, eta esatea murrizketa egin dezaketela, bai, onartzen du Janirek, tasak aukera jasontzen duela murrizteko. Bai. Eskatzen badute, murrizketa egin daiteke. Animatzen zaituztet kartela jartzera etxola horietan. Horrela, inguruko auzokide jakingo dute, eskatu dutela tasak murrizteko, eta bide batez. Terrazen ordenantzaren baitan, ta horren txartela jasotzen da. Atze atalean, aipatzen da, ibilgailuak aparkatuko direla kalean. Eta, 50 euro ordaintzen dira kasu berean. Ordenantza berean, terrazen kasuan, tao agertzen da. Eta argi agertzen da, urteko tao 50 euro direla. 6 hilabetez ezin baduzu txartela erabili, murriztu beharko da. Saltzaileei ez esatea eragin iratzen dutela, eta espaloiak murriztu direla, jendea ez da geratzen erostera. Eragozpenak gertatzen ari dira, eta horrek eragiten die. Eragiten dizki eragozpenak saltzaileei, eta gero esango duzue ezetz. Espaloia zabalagoa denean, bezero gehiago egongo dira. Baldin eta bizeoten badute 6 hilabete pasa ostean inork erosi gabe gogorra da. Eta zuek hori egiten duzue, ukatu errealitatea. Poltronetan zaudete, eroso, eta egin behar dena da kalera atera. Eta horrela errealitatea ikusiko duzu, eta beti esaten dizut atera kalera joan aretara gaur, eta ikusten duzunean, zer gertatzen den eta esaten dizutenean. Eta ziurezki esan dizute jada. Saltzaileek esango zizuten jada, tasak murriztu behar direla edo zergak murriztu behar direla, esango behar diozu. Ez. 6 hilabete barru gehiago erosiko dizute. Ikusiko dugu zer esaten duten saltzaileek. Ikusiko dugu. Aguantatu beharko dituzte 6 hilabete, zergarik altuenak ordaindu beharko dituztela esan behar diezu, eta biziron behar dutela esango diezu. Mi esker. Bai. Momentu. Benito jauna. Me ha parecido escuchar. Uste dut entzun dudala, udalerri honetan ez dela egon 6 hilabeteko obrarik aurretik. Obra faraonikoen udalerri honetan ez dela egon horrelako obrarik esatea benetan, harrigarria da, oso ausarta da hori esatea. Nik uste dut, eztabaida hau elektoralista dela EAJaren eta PPren artean, obrengatik. Eztabaida elektoralista izaten ari direla uste dut, eta ez du gehiagorako ematen Alderdi Popularrak bazekien muzio hau zertarako aurkeztu titularra egiteko eta haserre daudela adierazteko. Esateko haserre daudela kale nagusiko obrekin, berriro ere esango dut. Obra horiek hobetuko dute aretako gunea. Proiektua ez dugu partekatzen, hau da, ez gaude ados proiektuarekin, baina hala da. Eta gero, bestalde.
bitxia da ikustea EAJak egiten duena, zeo zer esatea arren, baina beno. EAJak bi etxola jarri ditu obra hauetarako auzokidei informazio emateko eta jakin dezaten zer egiten ari den. Harrigarria da. Ez dut uste egin dutenik gauza bera beste puntu batzuetan. Bi etxola jarri dituzte obraren berri emateko udalerriko gainerako lekuetan ez dut egiten. Ematen du udalerriko gainerako lekuetan herritarrei ez zaiela interesatzen. Ezi bat ikusten duzu eta gutxi gehiago normalean bilatu behar duzu prentsa oharra edo udaltaldei galdetu behar diezu jakiteko zer egin nahi den obra horretan. Beraz, harrigarria da. Nahikoa da. Eztabaida elektoralistekin eta favoritismoa eukitzearekin. Obren berri eman nahi bada, bale, baina egin ezazue guztietan, eta planteatu nahi badituzue tasa eta zergen murrizketak obrengatik, gutxienez, proposatu obra guztien kasua, baina honek ez du gehiagorako ematen benetan. Beste norbaitek, Rodríguez jauna. La verdad es que a mí sí me molesta. Niri zai gustatzen Alderdi Popularrak egiten duena. Ez bere proposamenak onak direlako, baizik eta demagogia zaidalako gustatzen. Eta zai gustatzen denbora galtzea. Titularrak bilatu nahi dituzue, baina ez dute funtsik. Obra hauek zuek onartu dituzue. Zuen aurrekontuekin onartu dituzuelako, funtsean beraz, hain gazki iruditzen bazaizue badakizue zer egin. Ez du balio orain egiten duzuen horrek. Bi bandoetara jokatzeak ez du balio, erabaki behar da. Gustatzen zaizu edo ez, eta koherentea izan behar gara gure jarrerarekin. Eta gero esaten da, tao txartela ezin dela erabili, baina gezurra da, zuk tao txartela ezin duzu erabili, lekurik ez badago obrengatik edo norbaitek zuk baino lehenago aparkatu badu edo asoka bat badago. Baina tao txartela horrela ezin da erabili, egoera desberdinetan okupatuta dagoelako, baina tao txartelak ez du bermatzen aparkatu alizatea, behin eta berriz esan dugu. Eta gero, zein zentzu du existitzen duena eskatzeak. Kotoiaren proba hause da, demagogia egiten dela erakusteko. Eskatzen duzu eskobratzeko terrazen tasa. Hori jasota dagoia da ordenantzan. Zergatik eskatzen duzu existitzen dena. Edo eskatzen duzue EAJko bozera maileak joan daitezen taberna guztietatik. Ez dut uste hori eskatzen duzuenik. Beraz, zergatik eskatzen duzue existitzen den hori. Baldin eta ez bada zarata egiteko eta demagogia egiteko. Ez duzu ezer egin. Egitazko momentua heltzen denean, esaten duzue baietz eta gero, esaten duzue, joango zaretela ona eta ara, eta badakizue, esaten duzuen hori guztia ez dela egingo. Badakizue, hemen azerre proposatzen duzuena ez dela egingo, besterik gabe egiten da, ituntzen duzuena EAJarekin eta PSErekin, aurrekontuetan, eta gero esaten duzue dana dela zuen erantzukizuna. Nik uste dut, haiek ere proposamenak egiten dituztela, ezta? Dana da Alderdi Popularrarena, baita Bizkaia zubiaren eraikuntza. Hori ere izan zen Alderdi Popularraren erabakia. Horrek molestatzen gaitu. Demagogia ez zaigu gustatzen. Eta gustatzen zaigu modu koherentean lan egitea, eta bakoitzak bere iritziak ditu eta bere goerak ditu, bere posizionamenduak ditu eta bere akatzak egiten ditu noski. Bakoitzak bere akatzak ditu, denok egiten ditugu akatzak, baina garrantzitsua da koherentea izatea, eta hori baino sinpleagoa da. Beraz, obrak baimentzen badituzue, koherenteak izan eta hori egin behar zela pentsatzen baduzue, aukera zen neukaten aurrekontuetan gehitzeko, besterik gabe, mila esker. Bozketara. Ocio Anderea. Bai, eskerrik asko, alkate Anderea. Ez nahi sartuko eztabaidan. Ez dut entzundakoa eztabaidatuko batez ere ez dut eztabaidatuko Alderdi Popularrak esandako, baina harrigarria da. Berriro ere mozio bat aurkeztu dute, eta ez dute egiaztatu zein den gure udalerriko errealitatea. Ondo dago, esan duzuelako, paseoak ematen duzuela berangotik, baina argi dago, aretatik, ez aretela pasatu aspaldi. Izan ere, 3 kale aipatzen dituzue mozioan, eta horietako bat ere ez dago terrasengunean. Are gehiago, Maximo Agirren, ez dago saltokirik eta ostalaritzarik. Ez dago lonjarik ere. Bizilagunentzako lekua delako, hau da, bizitoki eremua delako. Argi dagoena hauze da. Mozio bat hartu duzue, duela 2 urte aurkeztu zenutena, eta kopiatu duzue. Eta agian egiten diguzuen akusazio hori, utzikeri hori, ez dagoela
gure jarduteko moduan baizik eta oposizioa egiteko zuen moduan. Mila esker. Eskerrik asko. Bozketara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak. Partido Popularra. Kontrakoak. Elkarrekin Podemos, PSE Euskadiko Ezkerra, EH Bildu eta Eusko Alderdi Jeltzaleak. Eta honez beste 36. puntura pasatuko ginateke. EH Bildu taldearen mozioa udalaren finantziazioari buruzkoa. Zeinek, Rodríguez jauna, zuk. Azken egunotan jakin izan dugu Bizkaiko udalek, Bizkaiko Foru Aldundiaren udalkutxa funtsatik eta gizarte zerbitzuaren foru funtsaren jasotzen duten finantziazioa dela eta Bizkaiko Foru Aldundiaren 2024ko tributoetatik eratortzen den diru bilketa gutxitu denez, udalek dirua bueltatu beharko dutela. 2024ko likidazioaren arabera, udalkutxa funtsaren eta gizarte zerbitzuen foru funtsaren likidazioaren ondorioz, Bizkaiko udalerriek 57,7 milioi itzuli behar dituzte, 2024ko urrian aurreratu ziren likidazio negatiboko aurreikuspenak berretziz. Getxoko udalaren kasuan, 3.280.000 eta 151 euro. Kontuan hartu behar da, urriko Bizkaiko Lurralde Finantza Kontseiluaren bileran egindako aurreikuspenen arabera. Udalek 40,9 milioi itzuli beharko zutela aurreikusi zela. Horren itzulketa 41%an handitu eginda. Nola da posible 2024ko azken 3 hilabeteetan Bizkaiko diru sarrerak hainbeste jaistea? Horren arrazoia ez dut azaldu Bizkaiko Foru Aldundiaren arduradunek. Aldi berean, esan beharra dago, gaur egun Bizkaiko udalentzat, Bizkaiko Foru Aldundiak zerga itunduetara bideratzen duen portzentaia 19,76koa dela, eta urteak diela partaidetza hori ez dela eguneratu, ez da aztertu partaidetza honen portzentaia egokia den edo ez, naiz eta udalerriek gero eta eskumen gehiago izan. Horrein ia hamarkada bat sortu zen EAEko tokiko erakundeen legeak herritarren gandik gertuen dauden instituzioen berezko zerbitzu eta eskumenak zehaztu zituen. Zerbitzu eta eskumen horiek subsidiaritate printzipiotik abiatuta positiboki eragin dute gure bizilagunentzako zerbitzuen kalitatean, eta horrez gain, lege tokiko autonomia indartzeko tresna bilakatu dela esan dezakegu. Hala ere, finantzazio egokirik gabe ez da nahikoa udalek duten politika eta eskumenak modu egokian aurrera eramateko. Horretarako nahikotasun printzipioan oinarrituta, udal autonomia aldarrikatuta, udalek finantziazio egokia bermatuta, gizartearen digitalizazioak, trantsizio ekosoziala, erronka demografikoak etxebizitza eta zaintza beharrek adibidez, tresna eta finantzazio sistemak eguneratzea eskatzen dute halaberrez. Aurreko guztia kontuan hartuta, honako mozioa aurkezten dugu osoko bilkuran eztabaidatu eta onartu dadin, eta Bizkaiko batzar nagusiei eta Bizkaiko Foru Aldundiari ondorengoa eskatzeko. Bat, Getxoko udalak bere herritarrei eman beharreko zerbitzu publiko guztiak bermatu ahal izateko, finantza eta diru sorrera nahikoak izan behar dituela aldarrikatzen du. Getxoko udalak adierazten du Bizkaiko Foru Aldundiaren zerga bilketa txikiagoa izateak, Bizkaiko lurralde historikoko zerga sistemaren inguruko hausnarketa eskatzen duela, eta baita udal finantzazioan izan dezakeen eraginari aurre egiteko konpromisoa. Bizkaiko Foru Aldundia jasotzen duen diru zerga itunduetatik, udal finantzazio bideratzen duen portzentai handitzea eskatzea, udalek baliabide ekonomiko handiagoak izateko. Eta Bizkaiko Foru Aldundiari eta Bizkaiko batzar nagusiei mozio honen berri ematea. Mozioa Getxoko udalak dituen bitarteko ezberdinen bitartez jakinaraziko zaie herritarrei. Hemen enmendakin bat dago, zuk ere bai, bi enmendakin daudez.
irakurriko ditugu emendakinak. Bueno, Benito jauna irakurri zazu, eta gero Urkitza jaunak irakurri. Vale. Hau da proposatzen dugun emendakina. Barkamen eskatzen dizuegu, baina ez digute testua pasatu eta horregatik ezin dugu itzuli. Garantizar la prestación de todos los servicios públicos a sus ciudadanos. 2. El Ayuntamiento de Getxo manifiesta que la menor recaudación de la Diputación Foral de Vizcaya requiere una reflexión sobre el... no, joder, perdón. Vale, el punto 1 es igual. El punto 2. El Ayuntamiento de Getxo insta a la Diputación Foral de Vizcaya a garantizar con una fiscalidad equitativa, justa y progresiva la suficiencia financiera de los ayuntamientos de Vizcaya. 3. El Ayuntamiento de Getxo solicita la reactivación de la comisión mixta conformada por la Diputación Foral y Eudel para que en 2025 se finalice el proceso de revisión del modelo de financiación municipal. 4. El Ayuntamiento de Getxo solicita a la comisión mixta conformada por la Diputación Foral y Eudel la incorporación de todos los partidos políticos con representación en las Juntas Generales. 5. Comunicar a la Diputación Foral de Vizcaya y a las Juntas Generales de Vizcaya la presente moción. Y 6. La moción será notificada a los ciudadanos a través de los diferentes medios de los que dispone el Ayuntamiento de Getxo. Urkitza jauna, irakurriko duzu mesedez? Eskerrik asko. El Pleno Ayuntamiento de Getxo acuerda instar a la Diputación Foral de Vizcaya a 1. Getxoko udalbatzak erabaki du Bizkaiko Foru Aldundiari eskatzea bat udal finantzaketaren batzorde mistoaren eta Bizkaiko Finantzen Lurralde Kontseiluaren esparruan Tokio gasunei buruzko foru arauaren eguneratzea bultzatzea udal finantzaketa banatzeko irizpide berriekin egungo errealitatera egokituta. 2. Tokiko zerga ordainketa eguneratzea. Bizkaiko udalen baliabide propioak nahikoak izan daitezen kalitatezko udal zerbitzu publikoak eskaintzeko. Servicios públicos municipales de calidad. Rodríguez jauna. Bai, atzetik hasiko naiz. Gobernu taldearen ekarpena ez dugu onartzen, es como un brindis al sol, eta Alderdi Popularreko ekarpena, bueno, hurbilago dago, pero no sabemos por qué trata de esconder que hay una menor recaudación. Ez dakit zergatik eskutatzen duen bilketa murriztu dela. Orduan mozioa dagoen bezala geratuko da. Bai. Defentsara pasatuko zara? Bai, azalpena nahiko garbi dago, ezta? Hau da, Getxok aurten ustez, baina 3.400.000 euro jasoko ditu gutxiago udalkutxarengatik, hau ez da lehenengo aldia. Gogoratu behar dugu, pandemia garaian Aldundiak erabaki zuela udalkutxarekin fondo bat sortzea, beraiek nahi zuten moduan gero banatzeko, eta guretzako argi dago udalerri honetan badagoela diru sarreren beharra, eta badauzela indartu beharreko zerbitzu nahikotsu. Guk lau aipatuko ditugu. Batetik, azken egun honetan ikusi dugu, eskun hauetan ikusi dugu, adibidez gizarte kohesio arloan egin behar den inbertsioa nabarmen indartu behar dela. Egia da langile gehiago batu direla arlo horretara, baina inbertsioa nabarmen handitu egin behar da. Egia da beste erakunde batzuk ere gauzak egin behar dituztela, baina aldi berean udalak dituen beharrak oso nabaria dira eta zentzu horretan duen aurrekontua ez da nahikoa. Bestalde, hirigintzarloa, lizentzia bat lortzeko ilara denon ahotan dago, ez dakit hor behar den oso azalpen handi bat esateko hirigintzarloan pertsona langile gehiago behar direla eta horiek ordaindu bat zaiela. El área de tesorería, pues hemos hablado varias veces. Diru zaintzari buruz hitz egin dugu maiz, baina diru zainak esan zuen jada. Langile gutxi daudela, ordaindu beharko zaizkie langileak diru zaintzan. Eta hori ordaindu beharko da. Eta horrez gain, udal honen gabeziarik lartzenetako bat etxebizitzarloarena da, ezta? Guk uste dugu, etxebizitza dela arazo nagusiak gure udalerrian. Guk uste dugu dela arazorik larriena. Ez erakunde bezala, baizik eta udalerriko pertsonek arazo larri hori daukate jarritu nahi dutelako hemen bizitzen eta konponbide bat bilatu behar da etxebizitzaren eremuan. Eta langile gutxi egotea eta arazoari aurre egiteko hornikuntza gutxi egotea edo hornikuntza ez nahikoa egotea, esan dugu maiz. Baina beti esaten da ez dagoela aurrekonturik dana egiteko eta beharrezkoa dela lehentasunak ezartzea eta hori logikoa da, noski. Baina ematen du que los ayuntamientos reciban
Hobe dela, diru gehiago eskatzea batez ere, ikusita 24ko likidazioan saldoa negatiboa dela, 5 milioi eurokoa, hain zuzen. Dirua behar da, eta dirua behar denez, eta finantzazioaren banaketa irizpideak foru arauan jaso zirenez, duela 20 urte, eta gauza asko gertatu dira 20 urteotan. Horregatik aldatu behar da, eta hori eskatzen ari gara, funtzean. Ez dugu besterik eskatzen, udalkuntzaren diseinua gure ustez zaharkituta dago, aurten Getxok udalkuntzatik 5% gutxiago jasoko du, aurre ikuspenekin alderatuta, eta 5% ez da kopuru makala eta zentzu horretan, mozioaren helburua da, udal honek helaraztea beharrezkoa dela finantzazio eredua berrikustea, udal zerbitzuak hobetzeko, herritarri ematen zaizkien zerbitzuak hobetzeko, eta berrikuspen hori beharrezkoagoa da, baldin eta kontuan hartzen badugu, helburua ez dela bilketa murriztea. Baizik eta helmugan edo gure helburuan daukagula bilketa areagotzea. Ara, 2026rako ezarri dute 260 milioi euroko kopurua gutxi gora bera, eta foru erakundeen legea duela 10 urte, edo lile duela 10 urte iaia onartu zen, eta berrikusi behar da, eta guk uste dugu eskatzen duguna logikoa dela, eskerrik asko. Eskerrik asko. Benito jauna. Eguneratzea eta handitzea udalerrien finantzazioa. Gainditzeke dagoen ikasgaia da, eta premiazkoa da duela nahikotxo. Nik uste dut ados gaudela planteatutako mozioan esandakoarekin. Hala, Tokio Gasunen araudia 2006an sartu zen indarrean, eta egia da, bidetik aldaketak izan dituela, zenbait aldaketa egin zaizkio araudiari eta eguneratu da, baina foru arau hori desfasatuta dago, zaharkituta. Hala, zaharkituta dago, batez ere, Toki erakundeen legea sortu zenetik, lile sortu zenetik. Lile, legeak udal eskumenak mugatu zituen, eta handitu zituen udal eskumenak, eta nik uste dut horrela, hobetu zela zerbitzu publiko batzuen emakida, baina argi geratu zen horrez gain, eguneratu behar zela udal finantzazioa, eta hori oraindik ere ez da egin. Hortaz, ados gaude, emandako iritziarekin eta ikuspegiarekin. Gaur egun, Bizkaiko udalerriak infrafinantzazio egoera batean daude, eta urte askoan mantendu da hori, egoera hori. Gutxi da finantzazioa. Eta ez dut gehiagi luzatu nahi, baina esan nahiko nuke, garrantzitsua dela kontuan hartzea udalek non jartzen dituzten lehentasunak, eta Getxoren kasuan oso argia da non jartzen dituzten lehentasunak. Ez dira nahikoa finantzatzen zerbitzu sozialak edo gizarte zerbitzuak hobeto esan da. Agian gobernu taldearen lehentasunak ez dira oso ondo aukeratu. Obra faraoniko batzuetarako beti aurkitu da finantzazioa. Harrien azpian ere aurkitu dute finantzazioa behar izan dutenetan. Hala, desadostasun batzuk ditugu mozio honekin, eta horregatik hain zuzen ere emendakina aurkeztu dugu. 2 eta 3 puntuetan daukagu desadostasuna, eta horiek dira funtsa. 100% finantzatzen da udal baliabideetarako, eta 100 hori areagotzea planteatzen duzue, Bizkaiko Foru Aldunditik jasotzen duzuena areagotzea planteatzen duzue, eta desadostasuna ez da oso handia, baina aipatu nahiko genuke. Ez da soilik kopuru kontu bat, ez da garrantzitsua soilik zenbat ematen duen Foru Aldundiak udalerriei, udalkutzan jartzen duena, ez da soilik garrantzitsua. Baina beharrezkoa da horrez gain berrikustea irizpideak zeinen arabera banaketa egiten den. Gaur egun egiten den bezala. Hau da, ez da soilik gehiago banatu behar, baizik eta modu hobean bidezkoagoa izango dena udalerri guztien artean. Hau da, modu bidezkoagoa ezarri behar da banaketa hori egiteko. Eta bestalde, ez dugu ulertzen gaur mozio hau aurkeztea. Batez ere jakinda, 2022an batzorde mistoa sortu zela, zeinean parte hartzen duzuen zuen eudeleko ordezkaritzaren bitartez. Hortaz, hori berrikusi behar da eudelen. Batzorde mistoan berrikusi behar da, eta zuek bertan parte hartzen duzue, zentzu horretan, ados gaude bai, eta gure emendakinean jasotzen dugu naiz eta ez den onartu. Eskatu beharko genuke premiaz berraktibatzeko batzorde hori 2022an sortu zen, eta ordutik ez da asko aurreratu, eta horregatik uste dugu, aurrekoaz gain,
Anistasuna islatu behar dela eta horretan parte hartu beharko luketela batzar nagusietako indar politiko guztiek. Eta horrez gain ondo legoke indar politiko guztiek parte hartzea, udal guztietako indar politikoek. Bigarren puntuari dagokionez, eskatzen duzu hausnarketa bat egiteko zerga sistemari buruz, Bizkaiko Foru Aldundiko edo Bizkaiko Lurralde Historikoko zerga sistemari buruz, baina hausnarketa hori eginda ja da, eta ados nago, bai, ados nago. Hausnarketa horren ondorioz, akordio bat egonda EAJaren, PSeren eta Podemosen artean, eta badakit hori ez dela, espero den honen aguk ez genuen. Espero hori, hau da, gauza hobea espero genuen, baina nola ez, aurrera pauso bat da, fiskalitatea ekitatiboagoa, bidezkoagoa eta progresiboagoa izan dadin. Alderatuta beti aurreko edo oraingo ereduarekin, eta neurri handi batean iraultzen ditu zerga sistemaren bidegabekeria asko. Luzaroan eman direnak, horregatik hain zuzen ere ez dugu alde bozkatuko, aurka bozkatuko dugu, zehazki. Ados gaude, esan bezala, beharrezkoa dela, berrikustea udal finantziazioa, nik uste dut, pleno honetako talde guztiak egongo garela ados, baina ez gaude ados planteatutako terminoekin, eskerrik asko. Eskerrik asko, Díaz Anderea. Eskerrik asko. Bueno, las y los socialistas de Bizkaiko sozialistok beti defendatu ditugu udalerri indartsuak, ondo finantzatuta daudenak, eta beti defendatu dugu udal eskumenak garatu behar zirela, zerbitzuak kalitatezkoak izan zitezen guretzat. Erakundeak, benetako berdintasunean egon behar dira, erakunde guztien aurrean. Eta ez dira inoren menpe egon behar gure ustez. Ez da Foru Aldundiak ere, eta hori argi utzi dugu, eztabaida horretan, 16an egin zena Lileren inguruan. Guk ez genuen alde bozkatu garai hartan, besteak beste arrazoi honengatik. Guk udal eskumenak lehenesten ditugulako. Akordio programatikoan dago. Para gobernar la Diputación, recogimos lo siguiente. Bueno, lehenik eta behin esan duguna, eguneraketa hori tokiko tributazioarena egin behar dugu. Lurralde historiko guztiko baliabidea nahikoa izan daitezen kalitatezko zerbitzuak emateko eta baldintza berberetan investidura eztabaidan gure bozeramaileak hitz egin zuen 2023ko hilabete hartan eta gure aginte liburuan jaso da bestalde. EH Bilduk dio ez duela ulertzen nondinorakoa. Nik uste dut ez dela egia EH Bilduk ez duela jaso inongo azalpenik horren inguruan. Hau batzordetan aipatu da, batzar nagusietan denetatik aipatu izan dugu, eta PFSagatik, mutualistei, itzuli egin behar izan diegu, 79 baino lehenago kotizatu zutenei, auzitegi gorenaren erabaki bat dela eta gero, errekaudazioa gutxiagoa izan dela, bezaren kasuan, murriztu delako zerbitzu eta ondasun batzuen kasuan inflazioari aurre egiteko, EH Bilduk babestu zuen gainera ideia hori, eta gero, badago eragin bat, hidrokarburoen fraudearen inguruan, eta hala, arrazoi hauek guztiak batzar nagusietan askotan, batzartu edo eztabaidatu izan dira, beraz ez da mozioan esaten dena egia. Lileren kasuan, EH Bilduk diote lege hau bihurtu dela nolabaiteko tresna tokiko autonomia indartzeko. Eta, kontu interesgarria jasotzen ditu arauak, baina Alderdi sozialistatik argi eta garbi esan izan dugu eta gainera eztabaidan, lege honen onespen eztabaidan esan genuen, honek supeditatzen dituela udalen jarduera guztiak Foru Aldundiaren esanetara. Eta berriro diot finantzaketa arloan, desaten dugula artikulazioa errepasatu behar dugula, lurralde historiko bakoitzaren kasua desberdina delako eta legeak esaten du, hitzez hitz irakurtzen ari denez, interpretazio kabinatik ezin dugu erabereko interpretazioa eskaini sentitzen dugu. Por el órgano foral competente. EH Bildu junto a PNV EH Bilduk EAJarekin batera, lege hau onetsi zuen, bere botoarekin. Eta guk ja bere garaian esan genuen hau gertatuko zela. Eta momentu honetan zein puntutan gaude, eta zer egiten ari gara finantzaketa horretan aurrera egiteko, 2004an, ez bakarri 2022an, barkatu 2024an, jada eguneraketa honetarako pauso bat eman genuen,
mandato del año 23. 23ko agintaldi planean ezarri bezala, eta Es decir, son los propios ayuntamientos quienes... Eudelek esaten zuen bezalaze, udalek beraiek erabakitzen dute batzorde honen baitan zer nolako esku hartza duten eta indar politiko nagusi parte hartza dute, EH Bildu tartean zen. Alderdi sozialista esan bezala municipalista da, hau gure bokazioa da. Eta uste dugu udalak direla instituzioak desberdintasunean daudela, gobernuarekiko eta bestelakoekiko. Gure erabakiak hartu ahal izateko errespetatu behar dugu, batzordetik ateratzen den akordioa. En estos momentos la discusión está ahí centrada, precisamente en esos criterios. Momentu honetan aldundia horretan ari da lanean, dena aztertzen uste dugu lan hori errespetatu behar dela, eta albidetu, behar duten denbora hartzea azken finean alik eta akordio honena har dezaten udalentzako. Eta gure proposamena zein da? Eguneraketa bat, tokiko ogasunen foru arauaren eguneraketa bat bultzatzea, eta oker ez banago, ezinbestekoa da eguneratzea, eta banaketa kriterioak hartu behar dira kontutan. Eta kontuan izan behar dugu egungo realitatea. Sí, acabo, de la tributación. Bai, bukatuko dut, eta hori guztia tributazioan islatu behar da. Elorza jauna. Buenos días, muchas gracias, señora alcaldesa. Egunon eta eskerrik asko, alkate Andrea. Lehenik eta behin. Todos coincidimos en la necesidad de que los ayuntamientos estén bien dotados económicamente para poder... Uste dugu guztion egitekoa dela, alik eta hornidura egokiena izate udal guztia, zerbitzu guztiak ondo emateko. Nik uste dut horreino denak, iristen garela, ezta? Eta gero, Rodríguez jaunak esan digu, egotze digu denbora galtzen dugula. Eta, interbentzioak ikusi ditugunez, hau gero bere sasoian, egingo dugu, hitz egingo dugu. Baina, hau udalaz gaindiko eskumen bada, eta horrek ez du zer ikusirik azken finan guri tokatzen zaigunarekin, ezta? Zuek diozue udalkutzaren diseinua. Baina guztia zaigu guri tokatzen. Baina denbora galtzerakoan, azken finean ez dakigune da nork galarazten digun denbora. Zuek, alderdi EAJ-rekin pakto progresista bat egin duzuela, ezta? Baina gero esaten diguzu aurrekontu itunak sinatzen ditugula guk, bai, Eduardo Andrade nirekideak esan bezala hoiek betez doaz. Baina, ateratzen zaidan hitza da birria. Eta zuek sartu duzuen itun horretan, 36 milioirekin konformatzea da, 0,3 batekin. Eta zuek ona ekarri dituzue neurri batzuk, udalkutzaren neurriak sartzeko. Eta zer kostatzen zen? EAJ-rekin sinatu duzuen horretan partida bat gehiago sartzea udalak reforzatzeko. Nik uste duzue, galdu duzuela aukera, egin beharrekoa egiteko. Eta hori galdu duzuenez, etorri zarete ona, tokatzen ezaizuen zerbait egitera. Eta egonda bai, esaldi bat, asko gustatzen zaiguna, Osio jaunaren gatik, eta zuei aplikatu behar zaizue baita ere. Esan duzu oso gauza interesgarri bat, erabaki ekartea ona soluzio realak eta ez titularrak. Bigarrenik, zuek Bizkaiako zerga sistemaren gaineko erreflexioak harri duzue ona. Eta zentzu horretan gogorarazten dizuet, laster Bizkaiko reforma fiskala debatituko dela eredugako batzuekin. Fiskalitate konfiskatorio bat izango da izpide, eta horrek EAJ, PSOE eta Podemos eta Bildu zen babesa izan du. Eta horien helburua da zergak igotzea. Inbertsioa
Ikaratzea, espantatzea eta zergadunei kalte egitea. Hau da, ahal duzuen guztia egitea, kalkulatutakoa baino gutxiago emateko eta beste alde batetik daukagu Alderdi Popularraren eredua. Eta fiskalitate atraktibo bat daukagu ekonomia dinamizatzeko. Eta horrela hain zuzen ere guk inbertsioa atraitzen dugu eta behar den guztia aberastasuna ekarteko eta rekaudazioa areagotzeko. Eta momentura arte sinatutako itunek ere ikusten bat ditugu zer esango digu. Podemos, EJ, zuek zer egin duzue? Ba, zergak igo? Goazen bai, ikustera, rekaudazio arloan zer egin dugun, bai, udalentzako diru gutxiago izango dugu, baina bueno, tira. Eta berriro gogorarazi nahi dizuet, Osio Andreak esandakoa, benetako soluzioak eta ez titularrak, bai gustatu zaitori. Eskerrik asko. A ver, Urkitza jauna. Eskerrik asko, alkalte Andrea. Bueno, hoy debatimos una moción presentada por EH. Bueno, gaurkoan mozio bat dakargu EH Bilduk aurkeztutakoa, Bizkaiko udalen finantzaketaren ingurukoa, eta egia esateko saioan esandako guztia ikusita uste dugu aukera politiko bat dela, nahasmena sortzen duela, eta gainera hau egiten da uste dugunean seriotasuna behar dela. Seriotasuna, konpromisoa eta zorroztasuna. Beraz, gure taldetik ere bai, finantzazio municipal nahikoa defendatzen dugu, EAJ-tik beti esan izan dugu, argi eta garbi, eta udalok behar dugu finantzaketa nahikoa eta justua. Gure eskumenen baitan. Baina ez da gauza bera, hau defendatzea, klabe generiko eta partidistan egiten denean. Eta uste dugu hau instituzioen baitan negoziatu behar dela. Eta hau egin behar da errebisatu eta hobetu. Bigarrenik badago faro bat, eta hau komentatu izan dugu, foro bat zilegi dena eta ezinbestekoa dela finantzaketa hori hobetzeko. Eta horregatik harritzen gaitu, EH Bilduk udal desberdinetan mozio aurkeztea jakinda badoela batzorde misto bat, gauza hauetarako, eta esan bezala hor jasota gaude, partido guztiak. EH Bildu baitare eta bertan lan egiten ari dira batzorde misto horretan, finantzaketa eguneratzeko eta kontutan izan da foru arau badagoela tarteko. Beste modura atera esan da badago lana martxan eta badago hitz egiteko espazio eta badago borondate politiko partekatua, baina mozio honetan ez da argi eta garbi esaten. Zergaitik, ez dakigu behar badarestean esan den bezalase, titularrak biladari zaretelako eta ez soluzioak. Beste alde batetik finantzaketaren argazki osoa behar dugu, ezta? Eta horretarako kontutan hartu behar dugu mozio hau. Baina kontutan izan behar dugu ahaztu zaigun zerbait. Gizarte kutsaren funtsa ez da kontutan hartzen. Mendekotasun sistemaren funtsa eta horrelakoak ez da ere. Hori guztia azken finean udal finantzaketa da. Eta 2005 Bizkaiak parte hartzen 25% gainditu du tributu kontzertatuetan eta 2025 honetan Bizkaiko per capita finantzaketa 900 piko eurokoa da. Gipuzkoan 900 piko baita ere, hau da, berez gu hobeto gaude gainerako udalerrietan baino. Egia da, pero también es cierto que esa evolución se compensa en parte con un incremento de 37 millones en la primera. 36 miloko incrementoa behar dela. Eso también entendemos que es rigor y también es uste dugu azken finean es cierto que en años anteriores zorroztasunez jaso aritu izan garela. Eta bueno, oro har bosgarrenik esan behar duguna da, arantzakizuna izan behar dugula bai. no. Desde el PNV defendemos una mejora real de la financiación municipal. Eta donde corresponde. Y como corresponde, esta moción mozio honetan uste dugu alde batez aurkeztuta izan dela eta beraz partekatutako akordioen kontra dela eta deskonfiantza sortzen du. Behar duguna kooperazioa da. Beraz, batzorde misto horretan ahotsa du, responsabilitatea du eta beraz ezin duguna da ezin dela ona etorri da gero beste kontu bat esan. Beraz, bai, finantzaketa municipalari bai, baina ondo, proposamen desenteekin. Finantzaketa municipalaren erronka ez da, mozio efektista batekin konpotzen konpromisoarekin baizik. Eskerrik asko. Sí, vamos a ir por partes.
Bai, zatikagoaz, Elkarrekin Podemos batzuetan zaila da esatea, gauza baten kontra zaudela horren alde zaudenean. Nahi baduzu finantzak eta akordioaren inguruan arituko gara. EAJarekin eta PSekin, sinatu duzu horrez eta besterik agertzen. Azken finean, ikusiko dugu egiten bada eta batzuetan kuriosoa da. Baina honek eragiten die, 20.000 eurotik gora irabazten dutenei, baina udal finantzaketa kontua da eta bitxia da ikustea, ezta? Hemen ezin gara udal finantzaketa saritu eta ganera gomendioak eman, gaztelania esaten den bezala consejos vendo para mí no tengo. Eta gobernu taldearen kasuan zer esan, PSEek zein EAJak esandakoa bagenekien, argumentario berdina aurkeztu dutelako Bizkaikoan bat udaletan. Beraz, batzorde mistoa bai 2022an sortu zen eta ordudanik 24 bitartean 3 bilera egon dira, azken urtean bakarra. Eta esan ohi da, zerbait atzeratu nahi baduzu, batzorde bat egin dezakezula. Eta hau da hain zuzen ere egiten ari zaretena. Ikusiko da, eta zer gertatzen da? Atera duzuenez, errebizio fiskalaren termino hori zehaldu nagusiak erabili zuelarik, horrezaten da, datorren urtean, Bizkaiko Foru Aldundiak 84 milioi euro gutxiago jasoko dituela. Baina hortik haratago doa, non dago diru laguntzen prebizioa? Edo diru sarreren prebizioa? Nik hemen ditut hainbat gauza, ez da? Ze gauza lortu dituen Elkarrekin Podemosek, eta ingresoen partean gauza gutxi, 18 gehi 14. Baina diru sarrera gutxiago. Hortik berrondogei gutxiago, kontua kaskardoa, beraz, guk esaten dugunean seriotasuna nahi dugula, esaten duguna da nahi dugula seriotasunez arduraz jokatzea batzorde guztietan. Beraz, esaten ari garena da, ez dagoela udal finantzaketari, baina alderdi popularrari Getxoko udalaren kasu konkretuan. Hau ez da tokia behar bada Bizkaiko finantzaketa hitz egiteko, bale. Gero alderdi sozialistak esan digu hidrokarburoen ez daki zerbaita ere, hainbat kontua esan ditu. Baina kontua da, fiskalitate arloan hartzen diren erabakiek zergatik eragin behar di udalei Foru Aldunditi datozenean. Guk esate baterako diru bat bueltatu behar dugunean, sententzia bat dagoelako, eta momentu jakin batean emandako epaia delako, zergatik eragin behar dio horrek udalen finantzaketari. Hori da ulertzen ez duguna, baina espero dugu batzorde hau behintzat 3 urte baino lehen berriro batzartzen. Ez, beraz, bozketara. Berinto jauna. Nik uste dut ez gabiltzala ondo, bakarrik zerga finantza bat, zerga erreforma bat, berrikusten badugu, kontutan izan da bakarrik diru bilketaren azken emaitza. Hau da, fiskalitatearen emaitza ez da bakarrik, edo alburu ez da bakarrik gehiago biltzea. Kita moduko bat, zorraren kita moduko bat planteatzeko ez. Eta zentzu horretan, gure proposamen guztien artean lortu dugun hobekuntza garrantzitsua da. Errenta basuenek gutxiago eman beharko dute, eta hain zuzen ere, errenta aitorpen egin behar ez duten pertsonek ere, dirua bueltan jasoko dute, alokairu kasuegatik deklaratu dutenagatik, eta orain arte errenta handina zituzten zerga onurak kenduko dira, obariak kenduko dira, errenta altuak EPSV eta bar zituztenen kasuan. Beraz, kontua ez da azken finean beherapen fiskala egite edoz, baizik eta banaketan. Nik uste gehienok, ados egongo garela gauza batean. Nik uste zerga reformatek interesgarria den zerbait emango digula. Eta koalizio gobernu horrek parteetako batek esaten badu ez duela paktatu nahi eskuinarekin, alternatiba posibleak dira. Eta azkar ateratzen da. Alde batetik zein bestetik.
les han puesto al Partido Popular como Arazoa zein da? Alderdi Popularrari azken finean, olako gauza bat aurkeztu diotela eta hori patatekin jaten ari direla orain, eta hori plen honetan askotan aipatu izan dugu. Gobernatzen ari dira Alderdi Popularrarekin bakarrik, baina alternatibak daude eta erreforma fiskal hau Getxoren errealitate fiskalera eraman da hori ze ikusten dugu. Esango bagenu, ez dugu Alderdi Popularrarekin gobernatu, beste gauza beste modu batera egiteko aukera izango genuke. Horren bai, bozketara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak, EH Bildukoak, kontrakoak, Elkarrekin Podemos, PSE, Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzaleak, abstentzioak, Partido Popularra. Honez beste, ez da onartzen mozioa eta 39. puntura pasatuko gineateke. EH Bildu taldearen mozioa Mimenaga berreskuratzeko, bernaturalizatzeko eta karbono usteleku bat egiteari buruzkoa. Bai, Zelaia Anderea. Parkatu, itzulpenekoak ez esaten digute hemen ez dala entzuten pinganillotatik. Jarraitu mesedez. Zelaia Anderea, hartu zazu beste mikrofono bat, proba egin beste mikrofono batekin, aberre horrek hobeto, ezin dia mugitu. Baina, jartzen hori da. Gure duzuten moduan, nahi duzuten bezala. Ea orain. Proba egin. Bakarri nire mikrofonoa iristen da. Bai. Bai, osea, metik entzuten da egiten badut. Bai, bale. Jarraituko dut orduan. Bai, bale. Eta de atalean honapu hau. Plangintza tresnetan klima aldaketa kontuan hartzen duten ekosistema naturala kontserbatzeko eta lehenaretzeko jarraibideak sartzea, azpiegitura berde urdinarekin eta antzeko tresnekin. Bere momentuan, Euskal Herria Bilduk Mimenagaren berreskuratzeko eta bernaturalizatzeko eskaria egin zuen. Udal gobernuak, ordea, eremua berangorekin partekartua dela argudiatuz, bi udalerrien arteko adostasuna beharrezkoa zela adierazi zuen. Mimenagaren berreskurapena eta bernaturalizazioa Getxostar eta Berangostarrentzat aukera ezin hobea da. Mimenaga, karbono ustuleku oso egokia izan daiteke eta horrela gainera Getxoko inguru berdea osatzen eta sendotzen lagungarria izan daiteke. Eraikutzekin bete berrean, egin dezagun Mimenagan karbono ustuleku berria, gozatzeko inguru berdea. Aipatutako guztiagatik osoko bilkura honek zera adosten du.
Mimenaga gune ekologikoa izan behar dela, eta horrela berreskuratu behar da karbono ustuleku bat bertan egonkortzeko. 2. Udal gobernuak adierazpen hau egikaritzeko beharrezko lanak egingo ditu. 3. Mimenaga berreskuratzeko beharrezkoak diren arau aldaketak egingo ditu udalak. 4. Adierazpen honen berri emango zaio Berangoko udal gobernuari eta Berangoko udalarekin akordioa lortu eta gero, berarekin elkarlanean hasiko da Getxoko udal gobernua Mimenaga berreskuratu eta zaintzeko asmoarekin. 5. Adierazpen honen berri emango zaie Bizkaiko Foru Aldundiari, bai Eusko Jaurlaritzari. Udal gobernu batzordeak Mimenaga berreskuratzeko bidean babesa eta laguntza bilatuko du. Bueno, esan bezala, Getxoko Mimenaga eremua berreskuratzea da gure xedea eta are gehiago, uste dugu ez da bakarrik aukera bat, behar bat dela. Gure etorkizuna babesteko erantzunkizun bat dela. Klima aldaketaren aurkako borrokak ez du itxaronaldirik onartzen. Ez dugu guk esaten, adituek esaten dute, bertan dago, ezin gara zain egon, eta horren arira bat barra 2004 legeak argi uzten du premiazkoa dela ingurumenaren aldeko ekintzak gauzatzea. Egunero ikusten dugu komunikabideetan, ez gaude zer asmatzen, ez gaude zer berri kontatzen, planetaren temperatura igotzen ari da, itsas maila gora doa, eta muturreko fenomenoak ohikoagoak bihurtzen ari dira. Mimenaga bezalako eremuak galtzea ezin dugu onartu. Bere berreskurapena funtsezkoa da biodibertsitatea babesteko, naturari arnasa emateko eta gure bizitokiaren kalitatea bermatzeko. Zebai, erabakerrean gaude, zan dut, egunero ikusten dugu telebistan, egunero adituek esaten dut, ez dugu guk esaten. Klima aldaketaren aurkan une erabakigarrian gaude. Gure edalerreak ez da bakarreke aukera daukanik, baizik eta erantzunkizuna dauka modu produktiboan jokatzeko. Ez da tokian tokiko ekimena soilik, baizik eta 1/2004 trantsizio energetikoaren eta klima aldaketaren legearekin bat datorren konpromisoa da, guk planteatzen duguna. Lege horrek udalerriek klima aldaketara egokitzeko duten beharra azpimarratzen du. Eta laber, 2030 agendaren eta Europako emisio murrizketen konpromisoarekin bat egiten du. Ez gaitezen engainatu, ingurune bat berreskuratzea, ez da soilik landareak eta animaliak babestea. Gure burua ere babestea bada. Aire garbia, urre osasuntsua eta espazio berdeak ezinbestekoak baitira gure osasunerako eta ongizaterako. Getxoko bihotzean, Getxok behar du, Mimenaga naturarentzako babesleku bihurtu behar du. Karbono ustuleku izateko klima aldaketaren aurrean erresilientzia eraikitzeko. Gure ustez, Mimenaga ezin da ulertu soilik espazio natural gisa. Mimenaga ere bai ulertu behar da ingurumen eta kultura ondare bat bezala. Horrela izan beharko luke. Gobela ibaiaren ondoan kokatuta dagoen espazio bat, biodibertsitatearen eremu garrantzitsua, baina baita komunitatearentzako aisialdirako eta ongizaterako gune bat bezala ere. Berdigune hau berreskuratzeak beru artearen efektua gutxitzeaz gain, euria kudeatzeko gaitasuna hobetuko du, eta CO2 zurgapenaren bidez klima aldaketaren aurkako borroka horretan lagunduko du. Horrek airearen kalitatea hobetuko du eta herritarren bizi kalitatean eragin zuzen eta positiboa izango du. Gainera, hirigunetako naturalizazio prozesuak ezinbestekoak dira, hirien klima erresilientzia handitzeko. Horregatik, Mimenaga bezalako espazioak berreskuratzea estrategikoa da. Behar da eta estrategikoa da. Ingurumen kalteak erintzeko ez ezik, etorkizun iraunkor bat bermatzeko ere. 2021 ja proposamen bat aurkeztu genuen, ahalik eta garatuen, eta arduan esan genuen bezala, gaur berresten gara, Mimenagako padura berreskuratu nahi dugu. Gaur egun, porlanez estalita jarraitzen duen
eta uholde arriskuan dagoen eremua karbono ustuleku bihurtzea eta bernaturalizatzea premiazkoa dela uste dugu, ingurumenaren oreka berreskuratzeko eta herritarrentzako berdegune osasuntsu bat eraikitzeko. Garai horretan pandemia aipatu genuen, argi gelditu baitzan Getxostarrek espazio berde behar genituela, eta gaur klima aldaketak parez pare uzten digu egoera horri ekin behar diogula, erantzun behar diogula. Horrekin ere, jakin badakigu, mozioan aipatzen dugu, Getxoko udalak ere, Berangoko udalak ere baduela zer esan, Mimenagaren etorkizunari dagokionez. Baina horrek ez gaitu geldiarazi behar. Ezin gara zain geratu inguruaren etorkizuna Berangorekin adostea beharrezkoa da, bai, akordio, bai, bale, gero jarrentuko dut, eskerrik asko. Benito jauna. Sí, gracias. Bai, eskerrik asko. Berdegune bat lehen goratzea Getxon, interesgarria da, interes orokorrekoa herritar guztientzat eta nire taldearentzat ere bai. Mimenagako gaia askotan aipatzen da osoko bilkura honetan, eta sentsazioa da proposamenak egiten ari direla etengabe horren inguruan. Askotan alde bozkatu dugu, baina gobernu taldetik edo ez dira ikertzen ari sakonki edo gutxienez, ez dira partekatzen ari gainerako udal taldeekin baldin eta informazioa badago edo aurrerapenen bat badago, eta hori beste kontu bat da. Gutxienez, edo behintzat galdera batzuk bururatzen zaizkit, gobernu taldeak erantzun ditzakeenak. Hitz egin da lursaien jabeekin, hitz egin da Berangoko udalarekin batera lan egiteko eta lantzeko espazio horretarako konponbideak, kalkulatu da zenbat kostantuko luke partzelak erosteak, edo azkenik, aztertu da zein aukera dituen Mimenagako espazioak, naiz eta parte batean uholderrizkoa dagoen. Erantzun horiek zehaztu beharko lirateke, baina laurbiltzen dira galdera batean, behin betikoa dena, edo oso garrantzitsua dena. Proposamenen bat dago edo interesen bat dago gobernu taldetik Mimenagarentzat, nik uste dut hori argitu behar duzuela ahalik eta lasterren, eta nik uste dut hori garrantzitsua dela erantzutea. Eta proposamen guztiak egin behar dira Berangoko udalarekin batera. Ura implikatuta dago, jabe pribatuak implikatuta daude ere bai, lursaien jabeak implikatuta daude, baina hasi behar da urratsak ematen baldin eta gobernu taldeak proposamenen bat badu. Aitzitik, jakin badakigu, nora joango garen. Hala, justifikatzen da Martiturriko urbanizazioa horrela. Gobernu taldeak kontratatutako idazketa taldearekin bilera bat egin genuen eta esan zen Iturribarrin ez zegoela balio ekologikorik narriatu da zeudela eta arrazoizkoa zela urbanizatzea. Hori da idazketa taldeak esan zuena azkenengo bilera horretan. Kontua da, zergatik narriatzen diren lurzoru horiek. Lurzoru horiek ez dira bere kabuz narriatzen. Narriatzen dira, utzikeria duelako gobernu taldeak, hori gerta dadin. Hori nahi duelako gertatzea, eta gauza bera esan dezakegu Santa Mariari buruz. Errotatzuko atzeko partea sari gara. Hor ez dira obra ondarrak agertzen, edo plantzak agertzen zerutik erorita. Gobernu taldeak ez badu ezer egiten lurzoruak ez narriatzeko, bai azkenean, espazio natural hori, balio ekologiko txikikoa izango da, eta bide batez, urbanizatuko duzue. Nik uste dut, hori premiaz saiestu behar dugula, gure ustez. Mimenagak aberastasun ekologikoa dauka, eta gainera ondare naturala da, eta ezin da baztertu berdegune proiektu bezala Getxorako. Zifrak aztertu gabe, edo beste erakunde batzuekin hitz egin gabe. Izan ere, etxebizitza librea eraikitzeko, apoak egingo duen bezala, zifrak aztertzen dira. Horretarako zifrak askar ateratzen dira, Mimenaga aukera bat da. Berdegune gutxi geratzen dira Getxon eta Berangon, eta horrela Mimenaga
lehengoratu ahalko da. Batez ere kontuan hartuta, APOak planteatzen duela gure lurzoruaren 6% urbanizatzea. Udal honek ez du ezer egiten ikusteko zein aukera ematen dituen Bimenagak eta horrela biriki berde bat sortzeko udalerrian. Aldaketa klimatikoaren eraginak murriztuko dituena edo behintzat arinduko dituena. Girago Andrea. Girago Andrea ez da entzuten. A ber, alboko mikrofonoa. No. A ver, bestea. ¿Ahora? Ahora sí. Vale. Decía que ya señalé H. Bildu en su moción. Esan bezala, EH Bilduk aurreko proposamenaren aurka bozkatu zuen Bimenaga lehengoratzeko eta berriro ere naturalizatzeko. Oinarri hartuta konpatibilizazio eremu bat dela. Partekatzen direlako eremuak Berangorekin. Hori jasotzen da onartutako APOan, behin onartutakoan. Eta hori egin zen 2024ko uztailean, eta orain eztabaida berriro ere planteatzen da termino berberetan. Horregatik esango dizuegu berriro ere ez dela zentzuduna alde bakarretik araudi aldaketak egitea baldin eta eremua partekatuta badago Berangorekin. Horregatik hain zuzen ere mozioaren aurka bozkatuko dugu. Izan ere, uste dugu mozioa aurkezten dela argudio bezala APOaren aurkako posizioa justifikatzeko. APOan ez dago garatuta konpatibilizazio plan baten menpe dagoelako. Eskerrik asko. Andrade jauna. Sí, gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko alkate anderea, aurrekoan bezalase, bastenituko gara. Kontzeptu gustatzen zaigu. Espazio berdea beharrezkoa da Getxon Alderdi Popularretik. Proposamen asko egin izan ditugu. Berdeguneak hobetzeko Getxon. Askorri babesteko plan berezia ekarri genuen. Bolueko esegune balean jartzeko plana ekarri genuen. Eta behin eta berriro ekarri dugu pleno honetara proiektu desberdin multzoa Ibai pasealekoa egiteko Bimenaga eta are eta konektatzeko Itsasadarretik, Gobelatik, hain zuzen ere, eta berdegune guztia balioan jartzeko eta ibilbide berdea egiteko. Berdea beharrezkoa da gure udalerrian eta horren alde egin behar da. Eta mozioaren planteamenduan hori esan da eta esan genuen bezala, akats batzuk ditu. Enpresa pribatuek zer esana dute proiektu hauetan eta akordiotara heldu beharko gara haiekin eta konponbidea adostu beharko da. Eta horrez gain, APO berria izango dugu laster, bere garaian ez egoen, baina orain berria izango da APOa, eta horretan aurre ikusita dago konpatibilizazio plana Berangorekin. Beraz, zain egon behar gara, eta plan hori garatzen denean, eraman beharko du berdegune horretara edo beste eraikuntza batzuetara. Baina edonola ere, edorkizuna plan berrian hemen dago, baina esan bezala, ados gaude berdeguneak sustatu behar direla, eta horregatik guztiagatik abstenitu egingo gara, mi esker. Eskerrik asko, González jauna. No se te oye. Lejos. ¿Y ahora? A ver. A ver. Bai, hola. Muy bien. Venga, y así lejos. Bueno, nuestro compromiso con... Gure konpromisoa berdegunen edo espazio naturalen mantentzearekin erabatekoa da, absolutua da, eta hori egia ez da daiteke APOaren berrikuspenean. Hor egiten da modu orekatuan eskubide eta afekzio guztiekin. Eta horrek zer esan nahi du, ez dela posible alde batera ustea EH Bilduk esaten duen bezala. Zeintzuk diren administrazioen asmoak eta zeintzuk diren gure bete beharrak erakunde bezala. Horrez gain badaude administrazio sektorialak eta badaude jabeen eskubideak. Baita Bimenagaren baldintzak ere. Horrez gain kontuan hartu behar dira zeintzuk diren mozioaren ondorioak. Ados nago kontzeptu nagusiekin. Kontzeptu nagusiekin ados egon gaitezke, baina konplexuena gauzatzea da. Araudiak errespetatuz eta eskubideak errespetatuz. Beste mozioetan egin dugun bezala, berriro ere, testu inguruan jarriko dut, zertaz ari garen. Bimenaga eremu bat da. Eta 60.000 metro karratu ingurukoa da. 10.000 metro daude Berangon eta gainerakoa Getxon. Naiz eta Berangoren ekarpena txikia den Bimenagan bere bizikoa da. Funtseskoa da. Funtsean, sarbideak
berango egongo liratekelako. 72.000 dira eta 2.000 metro daude uholde arriskua dagoen lekuan. Lurralde mailako planaren arabera, eta horrek tratamendu bereizia eskatzen du. Eta Getxoren kasuan, ia Mimenagako lurzoru guztiak dira pribatuak, jabetza pribatukoak. Beraz, erosteko eta besterentzeko jarduketak egin beharko lirateke, eta zenbateko handia izango litzateke. Ojo de buen kubero gaztelaniaz esaten den bezala, oso garestia izango litzateke. Ez da makala, ordaindu beharko litzatekeena. Espainiako presidente hoiak esaten zuen bezala, no es menor, sino mayor. Eta mantendu beharko litzateke. Erabilera gehienak gaur egun naturalak dira, nekazaritza ustiategiak dira, hortuak, baratzak, eta badago gune bat, aisialdirako, pasea leku gune bat dago, bidegorriak daude, eta bide asko daude inguru horretatik. Hala, apoaren definizioan zehar, eta Elkarrekin Podemosek egindako galderari erantzunez kasu honetan ere bai, konpentsatu da Berangorekin. Tratamendua eztabaidatu da, eta bi udalerrien arteko kontaktua sortu da. Mugatuta dago kontaktua, mugakideak direlako, eta gainera igarolekoa dago Uribe kostatik zerbidumbre asko daudelako. Horrez gain, mendekotasun handia dago horien artean, eta horregatik ez da erraza ebastea eta interesak kontziliatzea. Ez hori Berango eta Getxoren kasuan baizik eta jabeekin, erreka eta ibaien planak esartzen duena bete behar da, eta gainera korredorearen kontua hartu behar da kontuan. Hori da arrazoi bere bizikoa, konpatibilizazio plan baten arabera tratatzeko. Horrela, bi administrazioen arteko akordioa sustatuko da, Getxo eta Berango, eta gainerako agente guztiak hartu beharko dira kontuan. Mimenagari buruz askotan esan dugun bezala, lursail pribatuak dira gehienak, eta titulartasuna lortu ezean ezin dugu planteatzen dena egitea. Gainera alde bakarretik ezingo genuke hori egin. Harrigarria da, bai, mozioan ikusi dudan zeo zer. Ez da proposatzen akordio batera heltzea Berangorekin eta gero hona ekartzea. Guk akordio bat egiten dugu, erabakiko dugu zer egingo dugun, eta goazen Berangora, eta esango dugu, Getxo imperiala gara, eta hau egin behar da, bertan. Ba, ez dut uste. Ez dut uste modua denik lan egiteko. Naiz eta 1000 metro dituen Berangok eta guk 60.000. Gainera, klimaldaketari dagokionez, eta preservazioari dagokionez abanguardian egon gaitezke. Eta Gasteiz izan ezik, ez dago udalerririk Euskadin, horrelako jarduketaren bat egin duena, ustubideak esartzeko eta klimaldaketarako erresilientzia sustatzeko. Gobernu honek helburua izan du lurzoruak sailkatzeko, landa lurzoruak dira askorrin eta metro karratu asko sailkatu dira. Elkarrekin Podemoseko bozeramaileak esan du 6% urbanizatuko dugula eta 2.000 metro karratu askatuko ditugu eta horiek ezingo dira berrurbanizatu. Hori aipatu behar da. Gainera konexio egingo da azpiegitura berdeen eta beste batzuen artean. Apoaren berrikuspenean planteatu den bezala. Beraz, ez bozkatuko dugu. Irizpide asko daude, aipatzen dituztenak, renaturalizazio guneak, baina egia da, hala ere, badaudela beste eragile batzu kontuan hartu behar ditugunak. Eta espazio hori ez dago soilik gure menpe. Ez luke zentzurik izango guk apustua egitea aisialdirako berdegune baten alde eta Berangok nahiago izatea etxe bizitzak egiteak. Horrek ez luke zentzurik izango jesarri behar gara hitz egitera eta egin dugu ja da lehenengo bilera batean eta horrek eraman gaitu proposatzera konpatibilizazio plan bat. Eta hortik aurrera kontuan hartu beharko dira eragile guztiak hor mugitzen direnak, lau dira eta ez dira txikiak. Eskerrik asko. Bai, bueno, amaituko dut, gainera nahiko harira dator, lehen nahiz amaitu gabe, eta gauza batu ja erantzungo ditut. Lehen amaitzean, hasi naiz esaten, ez, genekiela, ez, Berangoko udalak ere, zekoala zer esan, zer esan Mimenagaren etorkizunari dagokionez.
Are gehiago mozioan ere aipatzen dugu, Berangoko udalariekin akordioak lortzea, proposatzen dugu, edo eskatzen diogu Getxoko udalari. Are gehiago, Berangoko udalean ere EH Bilduk mozioa eta aurkeztuko du eta eskaera egingo du. Realitate horren jakitun bagara, eta horregatik, badakigulako, noizbait, hemen esatarako, bildu dala Getxo eta Leioa APOaren inguruan, APOa segun ze momentutan baliatzen du jabetza publiko, pribatu hori horren kudeaketa, antza, Mimenagan ez. Naiz eta aukerak egon, jabetza pribatu hori kudeatu daiteke, hitz egiten, akordioetara ailegatzen, proposatzen, horretarako ere prestotasuna egon behar du. Eta gu planteatzen duguna da, Berangorekin hitz egiten den momentu horretan, ez baztertzea Mimenagaren berreskuratze hori. Ze azken finean badakigu, APOan ere bai ikusten da, badakigu Getxok badaukala porlana eta hirigintza masiboaren aldeko jarrera bat, eta gu ez gaude jarrera horren alde, ez da behar duguna, ez da porlana eta hirigintza masiboa eta suntzentzailea behar duena Getxok, ez Getxok, ez inork, ez beste inolako udalerrik, eta guk esaten duguna da, aurrekoan 2021an aurkeztu genuenean planteamendu hori ere bai, esesko ateratzen ere bai, planteatzen duguna da, benetan, aztertzeko, badagozela beste bide batzuk, naturari momentuan haustu geniona, bueltatzeko aukerak badaudela, hirigintza egiteko beste modu batzuk badagozela ere bai, eta norabide horretan, Getxoko udalak izatea, lanetan lidertza hartzen duen ere bai, norabide horretan ere Berangorekin akordioak erdiesteako momentuan. Funtzean eskatzen duguna da, esaten duguna da, adostasunari bilatzeko bidean, ingurumenari kalte egingo liokeen, edo klima aldaketaren erronkei bizkarra emango liekeen edozein proposena baztertzea, eta eskatzen dugu gainera, lege baten oinarrituta. Orduan, behintzat aztertu. Beste norbaitek, ez? Beraz, bozketara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu kontra, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzaleak. Abstentzioak Partido Popularra. Honez beste, 40. puntura pasatuko ginateke Elkarrekin Podemos udaltaldearen mozioa gizarte bazterketari harrera eta arreta integraleko irtenbidea emateko erakunde arteko batzorde bat sortzeari buruzkoa. Benito jauna. Sí, procedo a leerla. Irakurriko dut mozioa. Berriki, elkartasun erakundeek eta errefusiatuei laguntzen dietenak salatu dute, gure udalerrian etxerik gabe eta gizarte bazterketa larriko arrisku egoeran osta bizi diren pertsona batzuen kanpalekoak suntsitu dituztela. Kalkuluen arabera, larrialdi humanitarioko egoera horretan daude 200 pertsona baino gehiago Getxon eta inguruko udalerri mugakideetan. Egoera hori ez da berria. Izan ere, 2024ko udan egoera hori publiko egin zuen pertsona horiek kanpantzen zuten lursail bateko jabeak egindako salaketakune horretan, udalek jakinarazi zuten bilerak egingo zituztela Eusko Jaurlaritzarekin eta azken horrek esan zuen irtenbidea aurkitzen lagunduko zutela. Hala ere, hilabeteak igaro arren egoera ez da aldatu eta pertsona horien bazterketa arriskua betikotu, kronifikatu eta areagotu egin daiteke. Egia da, orain dela markadetatik aurrera, toki erakunde gizarte zerbitzuen zorroa betetzen dutenean gatazkak sortzen direla. Hori konpontzeko aukera bakarra erakundeen artean batera lan egitea da. Eta lehenetxe egin behar dugu aurretik azaldu dugun larrialdi egoera hori. Horreko guztiagatik, Getxoko udalaren osoko bilkurari erabaki proposamen hau bidali nahi diogu. Bat, Getxoko udala gizarte zerbitzuen erakunde arteko organoari eskatuko dio, gizarte zerbitzuen Euskal Legearen 44.4 artikulua betez, lurralde batzorde bat sortu dadila. Gaur egun gure udalerrian eta eskualdean kanpalekuetan bizi direnen larrialdi humanitarioko egoera aztertzeko eta irtenbidea aurkitzeko.
Batzorde horretan tokiko erakundeak maila handiagokoak Eusko Jaurlaritza eta Foru Aldundia eta beste eremu eta sektore batzuetako udalak egongo dira. 2. Getxoko udalak konpromiso hartzen du EAeko gizarte zerbitzuen bigarren plan estrategikoan gizarte bazterketaren inguruan planteatutako helburuak betetzeko. Proceda a defenderla. Defendatuko dut jarraian mozioa. Denok dakigu duela nahikotxo, Getxoko inguruan bizi direla, pertsona asko, 200 pertsona hain zuzen ere, etxerik gabeko egoeran, eta horrek berekin dakar gizarte larrialdiko egoera. Eta ez dugu baztertu behar, hori gertatzen dela errentarik handienetakoa duen udalerri batean. Eta horrek argi eta garbi erakusten du zein den dualizazio sozialeko egoera garai honetan. Desberdintasuna areagotu delako. Hau da, garai ekonomiko hau, oparotasun garai bat da, eta horrek ez du esan nahi bizitza prekarioenek pairatzen ez dutenik. Eta horregatik desberdintasuna areagotzen da, eta haien egoera okertzen da. Mozioan esan bezala, iazko udan, basoan bizi diren pertsonen egoera prentzan agertu zen. Eta une horretan Eusko Jaurlaritzak esan zuen, bilera bat egingo zuela, esan dakoaren arabera, Getxoko udalarekin, hobeto esan da Berangoko udalarekin, eta Eusko Jaurlaritzaren bozeramaileak egindako adierazpenetan esan zuten lagunduko zutela. Naiz eta beti utzi zuen argi udal eskumena zela. Lagunduko zutela, baina eskumena udal mailakoa zela. Gure taldetik ez gaude ados esandakoarekin. Gure ustez, eskumena ez da soilik udal mailakoa. Izan ere, egungo egoerak gainditzen ditu zerbitzuen zorroaren aurreikuspenak. Asko gainditu ditu bere aurreikuspenak eta horrez gain gizarte zerbitzuen bigarren planaren aurreikuspenak gainditzen ditu aipatu da bezala. Hau da, Eusko Jaurlaritzak ezin du esan udal eskumena besterik ez dela eta laguntza besterik ez duela emango. Guk uste dugu erakunde guztiak inplikatu behar direla erronka honi aurre egiteko. Esan bezala, erronkak ez dio soilik eragiten Getxori baizik eta inguruko udalerriei ere bai. Eta gainera fenomenoa hau zoritxarrez ematen ari da Euskadiko hiri nagusietan edo gehienetan. Zentzu horretan, jakitun gara, gaur egun, bilerak ematen ari direla Getxo eta mankomunitateko udalerrien artean. Eta horietan Eusko Jaurlaritzak parte hartzen duela. Eta guk ez dugu horren inguruko informaziorik jaso. Udal taldeok ez dugu informaziorik jaso horren inguruan, baina egoera hori ezin da banalizatu. Hau da, elkarrizketak ezin dira asko luzatu. Esan nahi dut, unea da edo garrantzitsua da premiaz jardutea. Larria delako egoera eta horregatik jauzi kualitatiboa ematea proposatzen dugu elkarrizketa hauetan. Ofizialak izan daitezen. Horrela, enpakea handiagoa izango litzateke. Eta nola ez, ondo legoke beste udalerri batzuk inplikatzea, inguruko udalerri ez ari naiz. Horregatik tresna bat planteatzen dugu. Gizarte zerbitzuen legean jasotzen da tresna hori, eta horretan aipatzen da erakunde arteko organoa. Eta 2. artikuluan aipatzen du lurralde mailako batzordeak sortu beharko liratekeela. Aukera emanez, eremu geografiko zehatz bateko jarduketak aztertzeko. Dekretuan garatu da, eta nik uste dut hori bat datorrela bizitzen ari garen egoerarekin. Beste puntu bat jaso dugu, eta horretan, aipatzen dugu konpromisoa hartu beharko litzatekeela gizarte zerbitzuen bigarren plan estrategikoa betetze aldera. Izan ere, logikoa den bezala, ezin da gehiago egin daukagunarekin, ezin dugu gehiago eta hobeto egin egungo baliabidekin. Hori ezinezkoa da. Horregatik hain zuzen ere, gizarte bazterkeriako egoeretarako hauze proposatzen da. Kontzentrazio maila murriztea planteatzen da gizarte zerbitzuen sarean, hori gertatzen da batez ere hiriburuetan eta hiri handietan, baina horrez gain planteatzen du 15% handitzea plazak eremuko zerbitzu guztietan, eta bukatzen noa.
gizarte larrialdiko momentu batean gaude, eta gure ustez berebizikoa da erakunde arteko lankidetza sustatzea ahalik eta lasterren. Eta horrekin uste dugu berebizikoa dela harrera udalerria izatea Getxo. Mila esker. Integrazioa sustatzeko aldi berean. Asko. Díaz Anderea. Eskerrik asko. Bueno, ¿orain? Bai. Vale. El Ayuntamiento de Getxoko udalak lan egin du, iraganean ere bai, zehatzak diren proiektuen bitartez. Migratutako gazteekin lan egin izan du, konfinamenduaren garaitik nabarmenago. Errealitate hau gero eta garrantzitsuagoa da, baina batez ere 2017tik aurrera 23an, martxoan zehazki, eratu zen hirugarren sektoreko entitateekin eskuartzeko eredu bat, zeinean aitzindariak gara. Hori gai izan da, gizarteratzeko ibilbideak gehitzeko, eta gainera ostatuak eskaini dizkiegu gaztei. Horrez gain, lortu dugu aldagai komunitarioak gehitzea. Aldagai hori garatzen da eskuartze osoan, sistema oso bat barne hartuz. Hor, bi udalerriko erakunde daude, horiek sare komunitario handia dute, eta horretan implikatuta daude 400 pertsona inguru, eta horrek guztiak aukera ematen du loturak eraikitzeko, giza loturako horrela, gazteen prestakuntza sustatzen da, gizarteratzea sustatzen da eta laneratzea sustatzen da atzerritartasun egoerak aukera ematen duenean. Kontuan hartu behar da, 23ko udan areagotu zirela migratutako pertsonak kostaldera iritsi zirenak, batez ere migratutako pertsona asko heldu ziren Kanarietara, eta horrela migrazioetarako estatuko idazkaritzak esan zuen larrialdi egoera zela, hori gertatu zen 23ko urriaren 14an. Eta horrela luzapen asko egin dira, 24ko abendura arte. Egoera mantentzen da, larrialdi egoera batean gaude, ordutik ona, gero handiagoa da larrialdia. Eta giza larrialdia hau azkenean ona heldu da, eta eragina dauka Getxon, eta aurreikuspenak gainditu dira, noski. Guk programa bat egin genuen 23an eta aurreikuspenak gainditu dira, baina eragin hori ez da gertatu soilik Getxon logikoki. Bizkaian gertatu da, eta udalerri handi guztietan gertatu da. Bilbon, Barakaldon eta apurka heltzen ari da udalerri guztietara, eta egoera berbera dago Araban eta Gipuzkoan, noski. Eta ikuspegi horretatik, hau da, kontuan hartuta fenomenoa globala dela, eta eragina duela estatu osoan eta Euskadi osoan, ez dugu uste ikuspegi hau mugatuta dagoena lurraldera egokia denik. Guk uste dugu lan egin behar dugula herrialde gakoan. Hori esan da, argi geratu behar da, ados gaudela. Esandako askorekin ados gaude, baina gure ustez ez da bideragarria gizarte zerbitzuen artikulu hori aplikatzea. Egia da, hala ere, aukera ematen duela batzordeak sortzeko lurralde mailan, baina garatzeko araudiak beste zerbait aurreikusten du. Dekretuan arautzen da tresna bat, eta horrek funtzioen artean soilik jasotzen du informazioa ematea lurralde mailako plan sektorialei buruz. Beraz, argi dago hauze ez dela bidea. Bai, egia da, ados gaudela, beharrezkoa dela politika erakunde artekoa izatea eta Eusko Jaurlaritzak zuzendu beharko duela hori harreraren esparruan, hori beste kontu bat da. Eta beti aipatu dugu fenomeno hau, edo egoera hau, migrazioak eragiten du, azken finean, eta ikasbide asko lortu ditugu, eskuartze eredua esartzerakoan familia referenterik gabeko gazteekin, eta argi dago, soilik ezin dugula egin. Soilik ezin dugu, egiten dugun guztiak ez duelako eraginik, edo ez delako neutra. Ezin dugu egin hori bakarrik Getxotik edo gizarte zerbitzuen esparrutik bakarrik. Argi dago, ez dela soilik gizarte zerbitzuetara mugatutako kontu bat, migrazio realitate bat da. Eta Euskal Harreraren eredua eraikitzen ari da orain. Ematen du ereduak ez duela erantzun egokirik ematen kolektiboarentzat. Trapezistak programak oso ehuneko txikia kudeatzen du, kontuan hartuta zenbat gazte dauden egoera horretan. Aipatu da gizarte zerbitzuen plan estrategikoa 23, 26, eta norara ematen gaitu planak? Egoitza bazterkeriaren euskal estrategiara, eta honela esaten du Itxasitz. Del mercado de la vivienda de Euskadi se precisa profundizar en una política social de vivienda complementada
con los servicios sociales, facilitando apoyos relacionales, o sea que habla claramente de las relaciones comunitarias, necesarios en cada caso para apoyar los procesos de incorporación, pero no necesariamente ni ordinariamente un alojamiento colectivo y menos de carácter estable, salvo en los supuestos más extremos. Aquí también hablamos debido a una situación de urgencia. Volumena aipatzen dugu larrialdizkoa da eta horrek ikuspegi gehigarriak eskatzen ditu eta zentzu horretan. Eta bukatzera noa, estrategiak esaten du, gizarte zerbitzuetatik erantzuten diogula berezkoa ez den eskari bati. Eta behin eta berriz aipatzen da zorro dekretua, naiz eta errealitate hori ez dagoen jasota, zorro dekretu horretan. Mila esker. Guk bat egiten dugu Elkarrekin Podemosek aurkezten duen mozioaren asmoarekin, argi dago herrian daukagun egoerari ezin zaiola soilik getxotik erantzun eta beharrezkoa dela erakunde ezberdinen arteko elkarlana. Kezkatzen gaitu, asko herrian eskualdean bizitzen ari garen egoerak, kale egoeran dauden pertsonen azken errekontuaren arabera, urripartean egin zena, bizitokirik gabe 150 pertsona inguru daudela ondorioztatu zen, baina baliteke hilabeteak pasatuta gero kopurua handitu izana. Baina hemen aipatu den bezala, hau ez da Getxoren egoera berezitu bat, gaur Getxo eta Berango artean daukagun egoera bihar beste herri edo inguru batzuetan eman daiteke, migrazio fluxuek bere horretan jarraituko dutelako, baita areagotu ere. Beraz, denok inplikatu behar gara gai honetan eta elkarlanean jardun, herrietatik hasi eta Aldundia eta Eusko Jaurlaritzaraino. Getxoren egoerak inpaktu handia izan du, izan ere urte eskaz batean 30 pertsonatik 130 pertsonara pasatu delako bizitokirik gabe dauden pertsonen kopurua. Horregatik, beste herriak ere, naiz eta momentu honetan egoera hau ez euki, martxan jarri behar dira, eta aurreikuspenarekin jokatu, ahalik eta toki gehienetan baliabideak eskaini ahal izateko. Getxotik eta Uribe Kostako mankomunitatetik elkarlanean norabide honetan lanean ari direla badakigu, naiz eta emaitzak nahiko genuken bezain azkarez ikusi, izan ere argi dago gaur egun ez daukagula baliabide nahikorik egoera honi bere osotasunean aurre egiteko. Horregatik ezinbestekoa da aurrekontuak proposatzen ditugunean ere lehentasunak markatzea eta honi pertsonen bizitzei hain zuzen ere lehentasun osoa ematea. Udal finantzazioaren mozioan esan dugun bezala herriok finantzazio gehiago behar dugu, aurrean daukagun erronka hau oso handia delako eta ezinbestean diru gehiago behar dugu honetan inbertitu ahal izateko. Gai konplikatua da, ertz asko dituena eta hainbat arlo barne biltzen dituena, ez da bakarrik pertsona hauek ez daukatela bizitokirik, osasuna, fisiko eta mentala, formakuntza lanerako sarbidea, elikadura higienea, komunitatearen parte izatea, oinarrizko eskubideak dituzte kolokan, bazterketa arriskuan daude eta ezin dugu hori onartu. Euskal Herria kohesionatu bat behar dugu, Getxo inklusibo bat behar dugu, eta hona datozen pertsona guztiak gutar bezala hartu behar ditugu, edozein izan da ere hona etorri izanaren arrazoiak. Euskal Herritarra da, hemen lan eta bizi nahi duen, eta beraz denok eskubide berdinak izan behar ditugu, hemen jaio izan edo ez. Orain kale egoeran dauden pertsonekin bizitzen ari garen egoera, ez da gatazka bat, edo ez dugu horrela irakurri behar, kudeatu beharreko egoera bat bezala baizik. Pertsona hauek gurean daude jada, eta perspektiba horrekin jokatu behar dugu. Ez da gu eta haiek. Eta zentzu honetan, komunitatearen kohesioaren lanketan, hain zuzen ere, benetan, aipatuen bezala, txalotzekoa da gure herriko hainbat elkarte, eragile eta norbanakok egiten duten lana, askotan ikusi egiten ez dena. Eta mozioaren puntuetara bueltatuz, ez dugu esango planteatzen duzuen batzorde hori zehazki izan behar denik osatu behar dena, baina esan dugun bezala maila ezberdinetako erakundeen arteko elkarlana eman behar dela uste dugunez, mozioa babestuko dugu. Eskerrik asko. No sé si... Tal vez del Valle...
Alcaldesa, perdón, estaban probando a ver si... Elkarrekin Podemosek... A ver, ahora. Es que he apagado esto. Ahora, ¿por qué he apagado esto? A ver, no se puede mover. Sí. A ver, ¿ahora se me oye? Sí, gracias. ¿Este? Sí, bien, gracias. El Elkarrekin Podemos nos trae una moción en la que se habla del Elkarrekin Podemosek ekarritako mozioan esaten da hainbat kanpamentu desmantelatu behar direla gure udalerrian. Eta albistak iritsi zaizkigu, baina hori albiste bakar bat da, egia da orain dela gutxi Gobela ibaitik kanpo kendutako kanpamentu bat izan genuela izpide, baina dimentsioengatik ezin zen kanpamentu kontsideratu. 200 pertsona inguru alojatzen dira bertan. Eta horretan bakarrik 200 pertsona bizi dira gutxi gora bera. Zenbat pertsona daude beste kanpamentuetan, ez dakigu, hori ezin jakin. Esaten da hainbat udalerriri eragiten diela, nik dakidala 2 eragiten die. Beste kolindantea Berango da, beraz, premisa hauek okerrak dira. Okerra ez dagoena da arazoa ez dela udalarena bakarrik, honek eragiten die udalerri guztiei, baina azken finean biztanleria kopurua gora bera, hau esate baterako Sopuertaren kasua da, bertako biztanleria kontutan hartu behar dugu eta proportzioan etxerik gabeko hainbat eta hainbat pertsona ditu asko. Eta ez gara fijatu behar udalerririk handienetan bakarrik. Aipatu izan da, 2. plan estrategiko bat, gizarte zerbitzuena, Euskal Autonomia Erkidegokoa, bere osotasunean, baina ez da aipatu arazoaren jatorria, edo planarena, plan estrategikoarena. Plan hau, gizarte zerbitzuen plan estrategiko hau, EAE osorako dena, ez da oso handinaia, oso polita geratzen da bertan esandako dana, baina eduki altetik utzala da, memoria justifikatiborik gabe jaioa za, eta bertan necesidade desberdinak ez dira jasota agertzen. Ez da berrizan ekonomikoak ere. Prebizio falta ikusten da, eta horrek hain zuzen ere eragin du egoera hau, ez da faktore bakarra, baina horren ondorioz improvisazio hau dela eta udal desberdinek soluzio desberdinak bilatu dituzte, baina partxe hutsak izan dira. Ketxon esate baterako eginda ez da, harrera residentzalerako plazen sorrerarekin. Eta hori ez da nahikoa izan, eta are gutxiago arazoa adriagotu denetik. Ez dakigu gainera zenbat azten jarraituko duen. Arazo honek azten jarraituko du beste angulo batetik lantzen ez bada. Heziketa da azken finean zaurgarriena kanpo ez usteko bidea. Bestela arazo honek hor jarraituko du. Ez dago gaizki gobernu taldea presionatzea. Eusko Jaurlaritzara joan dadin irten bide bila eta are gutxiago, 2 partiduak gobernuan direna direla jakinda. Eta Espainiako gobernuari egin nahi diot azken finean erreferentzia. Eta izan ere, komunitate desberdinen artean izandako menen banaketa indiskutiblea da, eta batzu gainera babestu ere egiten duzue. Labur bilduz, zuek esan behar duzue zen kanpamentuz ari zareten, udalerri afektatuak. Arazoa konpontzeko baliabideak ez dituzue jarri eta gainera, hau udal kontua estenez, baztenitu egingo gara, eskerrik asko. Eskerrik asko. Ocio Andrea. ¿Orain? Bai, ederto, venga. Ondo, a ver, desde el grupo municipal EAJ udal taldetik berriro diogu konprometituta gaudela, etxerik gabeko pertsonekiko konpromisa dugula esan nahi dugu. Oso realitate konplexua da, erantzun egituratua behar du, eskubideak aintzat hartuta eta erakunden arteko lankidetzara oinarri hartuta. Gaurkoan aurkeztu den mozioan proposatzen da batzorde interinstituzional berri bat sortzea kontu hau lantzeko. Hala eta guztiz ere uste dugu jada badaudela mekanismo aktibo eta egokiak lan hau mekanizatzeko esate baterako, gizarte zerbitzuen plan estrategikoa, lurralde
mapak, baliabide sozialenak, edo dialogo zibilerako mahaia. Horrek albidetzen baidu hirugarren sektoreko erakunden arteko lankidetza. Gainera, Euskadik etxerik gabeko pertsonen egoera larriaren aurkako plan horretan ibilbide horri bat ezartzen du argi eta garbi oinarrizko 6 eskubide kontutan hartuta. Eta hala apustua egiten du etxe bizitzarako eskubidea ezinbesteko eskubide gisa planteatzen duen politikarekiko. Horregatik guztiagatik mozionen kontra bozkatuko dugu. Uste dugulako lehentasuna izan behar dela gaur egungo tresnak indartzea eta eraginkortasunez aplikatzea. Egiturak duplikatu gabe eta esfortzua desbideratu gabe. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Benito jauna. Orain entzuten da? Bai. Harritu nahu entzuteak proposamen hau lana duplikatzea dela. Mozioaren justifikazioan bertan edo interbentzioaren kasuan bertan esaten dela jada badakigula kontaktuak eta konbertsazioak egon direla, baina erantzuna ez da izaten ari behar bezalakoa jila. Horregatik proposatzen dugu enpaki instituzionalagoa ematea, forma eta espazio argiagoa. Esan da baita, araudi hau erregulatzen duen testuak, batzordunen sorrerako kasu honetan, uste dut ez dela egia esan dakoa, araudian argi eta garbi esaten delako batzorde teknikoak egongo direla azterlanak egin behar direnean edo proposamenak egin behar direnak jarduketan bito berezietan. Hau kasua da. Eta esaten du baita ere erakunde interinstituzionalari aurkeztu beharko zaizkiola lortutako emaitzak. Beraz, bai, erantzun bat behar dugu, baina horrek ze suposatzen du? Harrera lege bat, bai, beste gauza askoren artean, bai horrek ez du esan nahi guk gure mailatik ezin dugunik erantzun integralago bat eman. Eta berriro dio, dei bat edo deia egin nahi dut kontutan hartzeko gizarte zerbitzuen plan honetan helburu batzuk markatzen direla eta gero Getxoko udalak ere kontutan hartu behar ditu, ezta? Getxoko udalareko ere badaude helburu batzuk. Eta horrek azken finean lagunduko luke egoera honi, erantzuten. Ikusteak kontu honetan ez daukagula diskrepantziarik pozgarria da, mozioa udalgobernuak babestuko ez badu ere, baina bai uste dugu martxan jarri behar direla mekanismo azkarragoak eta eraginkorragoak. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Díaz Andrea. Orain bai. Gauza asko eta asko esan dira. Batzuk ez ditut erantzungo izan ere, Alderdi Popularrak emandako kontuen errigore falta ez da oso erabilgarria, baina kontu batzuk EH Bilduk planteatu dituenak interesatzen zaizkit funtsean guk ere uste dugulako behar dugula lankidetza interinstituzionalerako toki bat. Baina dekretuak argi eta garbi islatzen du puntu horretan erreflejatutako funtzioak beste gauza baterako direla. Uste dugu ezinbestekoa dela koordinazioa. Esaten da baita ere plaza gehiago behar ditugula, baina zein zerbitzutan? Zein zerbitzutan behar dugu? Zuek azken finean bat sortziko ari diozue, gaueko harrera. Baina plaza kopuru hori areagotu izanagatik ere, ez da pertsona hauentzarako. Nik uste oso ondo esan duela EH Bilduko bozera maileak. Zorroko dekretua 2008koa da bat, eta beste 2015koa, eta realitate migratoria hau gerokoa da. Beraz, zifra garrantzitsua dira eta gaur egun ditugun mekanismo legalak zein arazo konpontzekoak ez dute azken finean realitate hau kontuan hartzen beranduagokoa delako.
guk ez daukagu pautatutako ibilbide horri bat egoera hau konpontzeko, orain arte profila etxerik gabeko pertsonena beste bat zelako. Bai, sentsibilizazio eta implikazio komunitarioa egin dezakegu, hori hala da. Eta, atentzioaren errealitatea ere hortxe dago. Horregatik guk gardentasunez egiten dugulan eta duela urte batzuk hasitako lanari ekiten diogu. Eta hori beste eskualde eta udalerri batzuetan ez dira egiten ari. Eta zuk hemen aipatuzu lankidetza interinstituzionala. Hemen gu lanean ari gara emaitza argirik ez daukagun arren. Ez delako erraza, ez dagoelako marko legalik. Eta azken finean, inobatu beharra daukaguleko. Eta esaten ari gara plaza gehitzea, baina zeren plaza gehitu behar ditugu. Etxe bizitza tutelatuenak, hemen pasatu gara beste profil batzuk ere kontutan izatera. Azken finean, gizartetik arriskua izateko egoeran dauden pertsonak ez dira gure gaztea bakarrik, gehiago ere dira, eta hori esaten digu hasierako dekretuak gainera, eta ez beste zerberaz, guk irtenbide berritzaileak behar ditugu, erakunde arteko elkarrizketa behar dugu, administrazioan eta foronetan oso ondo dago honen inguruan hitz egitea, baina nik uste dut, rigorra ere izan behar dela. Beraz berriro diot, ez dugu mozioa babestuko. Ez ados ez gaudelako, honekin, ez dugu babestuko, hemen planteatu den hau ez dugulako uste, arazoa konpontzeko modua dela, ez duelako legezkotasuna, bermatzen. Orduan bozketara pasatuko gineateke, mozioaren aldeko bozkak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos, kontrakoak PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioak Partido Popularra. Eta honez beste, galdera eskaeren atalera pasatuko gineateke. Ez dakit badaukazuen galdera eskaerarik, ez? Orduan, hiritarren atalera pasatu aurretik, beti bezala 10 minutuko etenaldia egingo dugu. Zenbat pertsonak parte hartu behar duzue gero galdeketan. Zuek bi, eta zuk bat, 3 pertsonak, bale. 10 minutuko etenaldia eta bueltan gauz, bale?
Araña ez dira. ¿Al streaming? Bueno, emango diogu hiritarren tarteari. Vale. Behar badazuek hasiko zarate, mesedez. Bai, me empiezan nahi. Mikrofonoa deko zute hor.
Bueno, soy Nerea Aizpurua. Nerea Aizpurua naiz, Sokomoturrakoa naiz. De las vaquillas del Puerto Viejo. Portusarreko bakillen kontuaren arira nator eta urtarrilaren 29an zurekin eta zure kultura aholkulariarekin egon ginen eta bilera bat egingo genuela hitzeman zeniguten jai batzordearekin. Eta hemen gaude zain. Galdera hauze da. Zer gertatzen da gai horrekin? Eta zer egin behar dugu? Norbaitek guri kasu egiteko, zer egin behar dugu? Bai, egon ginen bilera horretan eta gauza asko komentatu genituen. Beraz, ez dut errepikatuko esandako guztia. Baina bai, erantzun bat dago, prest dago erantzuna. Eta otsailaren 28an erantzun zuten kultur etxetik, jai batzordetik erantzun zuten otsailaren 28an eta nik neuk erantzungo nuen. Ez duzue jaso? Guk ez dugu eserren berririk. Hemen dago erantzuna, otsailaren 28koa, nori bidali diozue erantzuna. Zuen eskaerari erantzun diogu. Soka muturrari buruzko eskaerari erantzun diogu. Eta zer jartzen du? Komentatu genuenaren arira dator, baina nik erantzungo nuen. Ezin izan dut lehenago erantzun. Eta aprobetxatuko dut hemen esateko publikoki mikrofonotik, baina kudeatzen ari gara. Esan genuen bere garaian denbora gehiago beharko genukeela. Gustatuko litzaigukena baino gehiago beharko dugu, denbora gehiago, pertsona asko daudelako implikatuta, eta izango litzatekeela gauzak egun batetik bestera lortzea. Baina lantzen ari gara, eta data zehatza daukagunean, zuekin jarriko gara harremanetan. Dakizue, azkenean, jaiak Getxon, jai batzordeatik kudeatzen direla, herri jaiak dira, jai herrikoiak dira, eta jai batzordeak antolatzen dituzte jaiak herri honetan, eta horiekin, hau da, jai batzordearekin hitz egin behar dugu gai horren inguruan, eta bestalde, eskaera bat egin zenuten, eta zuek badakizue, batzordeak, sokamuturra antolatzen duenean, egiten duela legez, hau da, legala da jarduera, eta baimena Eusko Jaurlaritzak ematen du, guk espazio erabiltzeko baimena ematen dugu, eta guk ematen dugun diru laguntzan, bai esaten dugu, ez direla onartuko jarduerak baldin eta gaizki tratatzen badituzte animaliak, beraz horri jarraiki, eta kontuan hartuta bilatzen duguna parte hartzea dela eta konponbide adostua dela, dakizuen bezala, batzuk egongo dira ados eta beste batzuk aurka. Baina beti, helburua da guk eskaintzen dugun aukera edo guk ematen dizuegun aukera da adostutako konponbidea bilatzea, baina esan nizuen bezala, hori ez dago soilik gure esku. Badakitzuek beste denbora batzuk zenituztela eta epe batzuk zenituztela nahi zenuten jai hauetarako egitea, baina esan nizuen zaila izango zela. Garrantzitsuena bidea hastea zela, esan nizuen. Eta hasi behar zela elkarrizketa hori eukitzen eta horretan gaude. Lo mismo que nos decís siempre. Beti esaten duzuek gauza bera. Sinadurak ekarri izan ditugu eta ez dakit zertarako balio duten. Sinadura asko ditugu. Herriak ez du nahi. Portu zaharrekoek agian nahi dute. Baina herriak oroar ez du nahi. Zer gehiago egin behar dugu. Beti esaten duzuek gauza bera. Nik eskatuko nizueke data bat daukagunean, berriro hitz egiteko, hori eskatuko nizueke, bilera hori egiteko eskatuko nizueke eta elkarrekin lan egitea. Hori da nire eskaera. Eta horretan ari gara, hori egiten saiatzen ari gara. Eskerrik asko, bai. Eskerrik asko. Baina noski, nik hemen uste dut epeak luzatzen ari direla asko itxaron behar da, nire ustez, eta ez dakit. Bakilekin egingo direla jaiak uste dut, eta uste dugu ezin dela jasan eta onartu animalien sufrimendu hori, eta ezin dela ikuskizun honekin jarraitu. Eta beste gauza batzuk gehitu nahiko nituzke, ni Nerea naiz, sokamuturra ez, elkartetik nator. Eta tentsioa sortzen ari da udalerrian, hori esan nahi dizut alkate Anderea. Mehatxuak jaso izan ditugu eta ahozko erasoak jaso izan ditugu. Eta ikusiko dugunla esatea ez da egokia. Horrela polarizatuko da are gehiago udalerriko egoera. Eta erantzunkizuna
exekutibora pasako da, eta hori da esan beharreko lehenengo gauza. Mugimendua baketsua da, baina ez dugu mundu guztia kontrolatzen. Bigarrenik, esan behar dizugu, argi eta garbi, alkate anderea, erakundeen isiltasunak ez duela esertarako balio. Sufrimendua sortzen du isiltasun horrek, eta gainera, desgastatzen ari gara, desmoralizatuta gaude, eta gainera, konfiantza galtzen ari gara erakunde demokratikoetan, gauzak nola eramaten diren, arintasuna, parte hartzea, gure konfiantza galtzen ari gara. Eta esan bezala, ziurgabetasuna daukagu, eta ez dago erantzunik, esan duzu, zehose bidali duzula, baina ez dugula jaso. Eta horrek izilarazten du animalien sufrimendua. Zuek espero duzue gatazka nolabait galtzea bidetik eta gure ikuspegitik isiltasunaren erabilera estrategikoa egiten ari zarete. Gobernu taldeak hori egiten du nahita. Eta erakunde indarkeria modu bat dela esan nahi dut. Iritzi bat da, besterik gabe. Gure iritzia da. Orain galdera bat planteatu nahi dizut alkate anderea eta oso simplea da. Baietz edo ezetz, esan dezakezu. Zuk uste duzu sokamuturreko behiek sufriten dutela, bai edo ez? Bueno, yo en primer lugar... Lehenik eta behin, errespetatzen dut zure iritzia, noski. Ez dakit zergatik ari garen, hau, esaten. Isiltasun hori ez da, hala. Hau da, lan egiten ari da, udalean gai asko daude, udal honetan, eta ez dugu isiltasuna erabili erantzun gisa. Beti esan dugu garrantzitsuena udalarentzat hau dela. Konponbide adostura heltzea. Pertsona asko daude inplikatuta udalerri honetan, gai honetan asko egongo lirateke aurka eta beste batzuk egongo lirateke alde. Eta gatazka bat sortzea honekin ez da egokia. Talka aurrez aurre egitea ez da komeni eta ez gaitu horrek inora eramango. Beraz, guk zer defendatzen dugu eta hasieratik esan dugu gauze. Konponbide adostu bat bilatu behar da. Denon artean adostutakoa. Eta esan beharra dago, kasu honetan, Portusarreko jarduerara etortzen diren behiek ez dutela sufritzen. Albaitarien txostenen arabera. Albaitariek egiten dituzte txostenak, noski bestela ez luketelako parte hartuko eta ertzaintzaren txostenak ere badaude zeinetan esaten den ez direla gaizki tratatzen animaliak. Eta horrez gain, Portusarrean neurri guztiak aplikatzen dira, beharrezkoak diren guztiak eta gehiago aplikatzen dira, hori gertaz da hau da animaliek sufri ez desaten, beraz, sufritu ez desaten, beraz niri gustatuko litzaidake eta nire iritzia hauze da, nire iritzia izango litzateke konponbide adostu bat bilatzearena, denon artean adostutakoa, hori nahi dut nik. Nik hori defendatuko dut eta horren alde lan egingo dut, eta horren alde lan egiten ari naiz jada, eta berriro ere esango dut. Gauza hauek ez dira lortzen egun batetik bestera. Prozesu luzeak dira eta bai, batzuetan egon behar da eta landu behar dira prozesuak apurka eta espresaka. Eta espresaka edo jarrera zehatz batekin. Horrela edo horrekin geratzen bagara, talka aurrez aurrekoa izango da. Eta posizio horiek aldatzen baditugu eta premietara jaisten bagara eta beste elkarrizketa batzuk sustatzen baditugu, nik uste dut adostutako konponbide batera helduko garela. Nik espero dut zuk ahalik eta lasterren bilatzea hori. Hori egiten ari naiz. Bai, mila esker. Mila esker. Beste pertsona bat? Porque dice que nos gustaría estar más informadas. Gustatuko litzaiguke informazio gehiago jasotzea. Denbora asko daramagu. Bilera baino lehen denbora asko genera man ere bai. Ez dakigu ezer horren inguruan. Hori da gustatuko litzaigukena. Informazio gehiago jasotzea eta jakitea gaia nola dagoen. Mila esker. ¿Alguien más quiere participar? ¿No? Pues entonces... Inork hitz egin nahi ez badu, bukatutzat emango genuke gaurko osoko bilkura. Eta egun ona izan dezazuela guztiak.